Arraste honen hoi, laurak eta lau minutuak direnean, apirilari dagokion osoko bilkurari aurre egingo diogu. Beti egiten dua moduan, gurekin dauden osokide gonbidatu guztiei iragarpen txiki bat. Tienen a su disposición un servicio de interpretación simultánea, para la cual tienen los aparatos correspondientes según se entra a la derecha. Eta beraz, hasiko ginateke gai zerrendarekin, inork ez baldin badu eskatzen, bai, Paula Mieba. Bai, eskerrik asko, alcate. Era para pedir, por favor, que retirásemos la moción que presentamos desde nuestro grupo. Erretiratu dezagula gure taldetik aurkezten duguna autokarabanei buruzko mozioa. 122. Eskerrik asko. Jauna, 122 zenbaki horrekin dagoen gai zerrendako puntu hori bertan bera geratzen da, eta horrela puntu barik geratuko litzateke osoko bilkuraren gai zerrenda hau. Beraz, hasiko gara, 70. puntuarekin Getxoko Udalbatzak 2016ko martxoaren 22an egindako aurreko ohiko osoko bilkuraren akta onesteko proposamenarekin. Inork ez baldin badu eskatzen, honetzitzat eman dezakegu akta, eta urrengo puntura pasatuko ginateke. Hain zuzen ere, lehendakaritza eta gizarte zerbitzuen esparruan 71. puntuan 2015ko ekainaren 30ko osoko bilkurako 76. erabakia ondorio gabetzeko proposamena, erabakitakoa ona, batetik Puerto Deportibo Labra Getxo S.A. enpresako administrazio kontseilurako udala esku ordetuko duten zinegotziak izendatzea, eta bestetik ordezkari berria izendatzea erabaki baledi. Eskari jauna. Batzordearen proposamen hau da. Bat, ondorio gabe ustea 2015ko ekainaren 30ko osoko bilkuran hartutako 76. erabakia, Labra Getxo Kirol Portua S.A.ren administrazio kontseiluan udalaren ordezkari izango diren zinegotziak izendatzen dituena, erabaki hori ezin baita exekutatu. Bi, korporazioko kide den Paula Mieba Clemente Andrea, guk Getxo udalaren ordezkari izendatzea Labra Kirol Portua S.A. enpresaren administrazio kontseiluan, baldin eta enpresa horretarako batzar nagusiak administrazio kontseiluko kideen kopurua handitzea eta beste kide bat gehitzea erabakitzen badu, enpresaren estatutuetan ezarritako gehieneko 8 kideetara helduz. Esker, Álvaro González. Arratsaldeon, bueno, el objeto de esta... Arratsaldeon, helburua da egokitzea pleno honek portuan ordezkaritza egokitzea, estatutuen arabera, dagokio zuen, 176 ordezkaritza dauka udalak, ekainerantzekoa jaurlaritzari dagokio. Labrako portuak esaten du kontseilariak 5 urterako aukeratzen direla gehienez, eta hori igaro ondoren bertan bera utziak izan daitezkela. Beraz, kontseiluko kideak gehienez 8 diren izkero, eta ikusi eta utxune bat bakarrik dagoela orain bertan, horregatik proposatzen da, plenoan ordezkaritza zabalena daukan, eta kontseiluan ordezkaritzarik ez duen taldekoa izendatzea. Eskerrik asko. Bai, Santiago Sainz. Nosotros desde Ciudad... Guk Ciudadanosetik ez gaude ados. Ez garelako kontseilu horren barruan egongo, eta deioat egiten dugu estatutuak aldatu daitezen, malguagoak izan daitezen, eta horrela udaltalde guztiek ordezkaritza izateko, eta baita ere esan, kontseilari talde osatzeko proposatzaileak izendatzeko eta desizendatzeko malgutasun handiago edukitzea ez orain bezala. Hori da jakinarazi nahi nuena. Bestela bosketara pasatuko ginateke. Bai, proposamenaren alde, udaltalde politiko guztiak Ciudadanos izan ezik, beraz, parkatu, berriz boskatuko dugu alde, Jeltzalea Sozialistak, guk Getxo, Alderdi Popularra, abstentzioak, EH Bildu, kontra, Ciudadanos, parkatu. Honetzita geratzen da proposamena,
Urrengora pasatzen gara beraz, ogasuna kontuak, ekonomia sustapenak giza, baliabideak hezkuntza gazteria eta euskararen esparruan, 72. puntuan 2016ko lehenengo 3 hilekoko aurrekontuaren burutzapenaren berri ematea. Batzordearen proposamen hau da, 2016ko lehen 3 hilekoari dagokion aurrekontuaren exekuzio egoerak jakintzat ematea, zeinari buruzko dokumentazioa aipaturiko espedientean jasota dagoen. Inork ez baldin badu eskatzen, urrengora pasatuko ginateke, 73. puntuan, diru zaintzaren 3 hilekoko txostenaren berri ematea, 15/2010 legearen 4. artikuluan xedutakoa bete beharrez, 2016ko lehenengo 3 hilekoa. Batzordearen proposamen hau da, diruzaintzako txostenaren edukiaren jakitun izatea, txosten hori bete beharrak ordaintzeko legezko epea betetzeari buruzkoa da. Urrengo puntura pasatzen gara, inork ez baldin badu hitza eskatzen, 74. puntuan 1432/2016 zenbakidun dekretuaren berri ematea, aurrekontua gehigarrizko kredituz baliatuta aldarazi. Batzordearen proposamena da, kreditu gehigarrien bidezko aurrekontu aldaketaren dekretu jakintzat ematea, 1432 zenbakiduna, 25.000 eta 54,26 euroko zenbatekoarekin, Montaño Kaldeko saneamendu auditeriaren konponketa. Urrengora pasatzen gara, 75. puntuan, finantzi erankortasunaren txostenaren berri ematea, aurrekontuare egindako aldaketa finantziatzeko asmoz 2015ko udal, aurrekontuaren likidazioarekin lortutako diruzaintzako gerakina 2016ko denboraldian. Batzordearen proposamena da, udaleko kontu hartzailetzak finantza iraunkortasunari buruz egindako apilaren 15ko 7/2016 txostenaren edukiaren jakitun geratzea. Diruzaintzako geldikina erabiltzeari dagokienez 2016an lehenen hilekoean aurrekontuko aldaketa finantzatzeko. 7/2016 txosten hori Bizkaiko Foru Aldundiko lehendakaritza sailari igortzea, osoko bilkuraren akta eta euskarri izan daitekeen gainerako dokumentazioarekin batera. Urrengo puntura pasatzen gara, 76. puntuan kreditua erantziarazteko 1471/2016 dekretuaren kontu ematea. Batzordearen proposamen hau da, erantzketaren bidezko aurrekontu aldaketaren dekretu hau jakintzat ematea. 1471 zenbakidun dekretua 5.570,13 euroko zenbatekoarekin. Eta urrengora partzatzen gara beraz, 77. puntuan, 2016 urterako Getxoko Udalaren aurrekontu orokorraren proiektua behin-behingorako honesteko proposamena. Aldez aurretik esan behar dut, puntu honi dagokionez, bozeramain batzordean antolatu eta adostu indugula puntu honen eztabaide prozesua, eta horren arabera egingo dugula, bai puntu honi dagokionez, bai urrengoari dagokionez, eta bai kreditu gehigarriei dagokionez 87. puntutik aurrera. Beraz, horren arabera arituko gara. Esan behar dut ere, proposamen honen arira bi osoko zuzenketak aurkeztu indirela, Alderdi Popularraren aldetik eta guk Getxo Udal talde politikoaren aldetik, eta gero aurkeztu indirela udal talde politiko guztion aldetik, gobernuen gauden alde batera utziz, aurkeztu indira hainbat zuzenketa partzialak, hain zuzen ere 38 zuzenketa partzialak, eta zuzenketa horiek aztertuak izan direla kontu hartzailetzatik, eta azterketa horren arabera txostena egin dela, eta azterketa horren arabera eduki dugula gaur goizean batzarre, eta azaldu egin da azterketa horren arabera ateratako emaitzak, eta emaitza horien arabera, lehen esan doa moduan, 38 zuzenketa partzial horietatik 11 ez dira onartu, ez dutelako legea betetzen. Alde horretatik, argi eta garbi esan behar dut, alkateak ez daukala inungo margerik erabakia hartzeko momentuan, hain zuzen ere legalitatea hitz egiten ari garelako, eta beraz, legalitate horren aplikazioaren arabera ez dira onartu eta ez dira eztabaidatuko osoko bilkura honetan. Baina berriz esaten du, alkateak ez dauka margenik, ez dauka
hortan erabaki bat edo beste hartzeko ahalmenik edo gaitasunik legalitatearekin topo egiten gara, eta legalitate horren arabera ez dira zuzenketa partzial horiek onartu, argi eta garbi esan nahi dut. Beraz, bozeramalen batzordean erabakitakoaren arabera ziko gara, eta ziko ginateke osoko zuzenketak aztertzen lehenengo idazkarari emango diotitza proposamen edo puntua aurkezteko. Bai? Espreski, baina lehenengo tratatuko ditugu osoko zuzenketak eta gero joango gara. Bai? Aurkezpena, bai, baina lehenengo aurkezpena, gero osoko zuzenketak eta gero zuzenketa partziala. Bai, aurkezpenari egingo diogu aurre, Inazio Uriarte. Arratsalde guztioi, alkate jauna, eskerrik asko. Gaur hona ekartzen ditugun aurrekontuak, niri tokatzen zait, ogasun zinegotzi moduan, aurkezpen orokorra egitea. Eta lasi ingo dut. Eta proposamena osoa berosotasunean ere aurkeztea. Dakizunez, puntua tratatuta gero kreditu egingarrien puntuak ere etorriko dira. Gure ustez, dana lotuta egon bar delako. Eta, puntu honetan aurrekontu buruz hitz egingo dugu eta horretarako erabiliko dut txanda. Beraz, Udaleko 2016 garreneko urterako aurrekontu bateratuak udalaren zein udalaren erakunde autonomen kontuak biltzen ditu. Dakizunez, Getxo Kirolak, Kulturetxea, Udalegoitza eta Musika Eskola, gehitu din barzaio horri, Kirol Portua. Bederatzi 84,3 milioi eurokoa da. Hau da, aurreko ekitalean baino 3 milioi gutxiagoakoa. Azken urteetan, lortutako datuei jarraiki zer gaitunduen ondorioz jasoko diren diru sarreren aurrikuspen prudentea egin delako. Hala ere, 2016 garreneko urteko ekitaldirako aurrekontuen jasotako gastuak 9,5 milioi eurotan areagotuko dira, diru zaintzako gerakinetik eratorritako finantzaketarekin. Horren bestez, behin betiko kopurua 103,8 milioi eurokoa izango da. Aurrekontu prudenteak dira beraz, defizit gabekoak, sorperik gabekoak, murrizketarik ez daukaten aurrekontuak eta gizarte politikak kalitatezko oinarrizko zerbitzuen mantenua, sustapen ekonomia eta kultura, kirola eta jarduera fisikoa azpimarratzen dituzten aurrekontuak dira. Bestaldetik, aurrekontuak partaidetza, gardentasuna eta herritarrekiko komunikazioaren garrantzia alde batera horiek ere azpimarratu egin behar dira. Por otro lado, voy a desgranar, si queréis, un poco una agregación. Orain, ikusiko ditugu xehetasunak esaten genuen bezala. 94 milioi da aurrekontu sendotua, udalerako gehi 4 erakundeetarako, lehenago aipatu diren bezala. 9,5 milioi euro dira, tesoreriako remanentetik ateratzen ditugunak, egin den kudeak eta onari esker daukaguna, eta horrela ez daukagu orain inolako mozketarik gaur hona dakartzagun aurrekontuetan. Gainera, inbertsio proiektu handi bat egiten da, zorpetzerik ez da egongo, gutxitu egitzen da 3 milioi eurotan udal honek dauzkan maileguak, gogoratu behar da 2010an 36 milioi euro gen euskala mailegutan, eta 18,45 pasatuko garela urte honen bukaeran, eta
erritmo honetan legegintzaldi bukaeran 10 milioitan egongo gara. Beraz, zorpetzea apurka gutxitzen goaz, zor horren koste finantzieroa ia desagertzeko zorian dago, ondo negoziatuta daudelako eta Euriborrari esker, tesoreriako remanenteari esker, eta deposituetan dauzkagun interesei esker, oraindik etekinak lortzen ditugu, eta zehaztu kalitatezko zerbitzuetan proposamen globala 36 milioi eurotara igotzen da kultura, aizia, ingurumen, euskararako 20 milioi baino zerbait gehiago, politika sozialetan, kohesio sozialean 18 milioi eta erdi, modernizazioan proiektu estrategiko eta ondarean 5 milioi 600 mila euro, parte hartze eta gardentasunean indarrarekin sartzen dira aurrekontu honetan eta komunikazioan 2 milioitik gora eta zorroztasun ekonomikoari dagokionez eta bertan biltzen dira zorpetzeari atenditzea gehi beste zerbitzu zentral guztiak 18 milioi euro, 18 milioi eta erdi. Sendotutako aurrekontuak 94 milioi euro horiek, udal egoitza 5 milioi 500 mila euro, musika eskola 5 milioi 5 mila eta 500 milioi eta bar. 223 milioi kirol portua. Jatorrian, esan behar da, udalkutza daukagula, otsaileko likidazio ezagutzen dugu eta datu zehatzak dira 43 milioi euro dira hitzartutako sentitzen dugu, baina ez dauzkagu datu guzti horiek eskura irakurtzen ari den ezkero ezin ditugu zehaztasunez eman. Esan bezala, aurrekontuak, abia puntukoak dira, gobernu taldeak erabaki bezala, Eusko Jaurlaritza barkatu nazionalistak eta sozialistek adostutakoak, mozketarik gabe, zerbitzuak gehituz, inbertsioak gehituz, eta noski, tesoreriako remanentea erabiliz, inbertsioak bizkortuz, hau administrazio publikoetan ez da ohikoa, baina gu bai ari gara hori lortzen. Horiek dira oinarriak politika sozialak, kohesio soziala, sustapen ekonomikoa, hiritarren partaitetza, gardentasuna, eta udalaren modernizazioa, bere eraikin zerbitzu guztiei utziz, eta kasu batzuetan baita gehituz ere. Naiz eta, bai, bukatu. Ja, ez alde honekin. Pero, tesorerian dauden soberakinak erabiliko ditugu inbertsiorako. Noski, baita etxe bizitzan ere. Eskerrika. Osoko zuzenketak aztertuko ditugu, lehen azaldu duan moduan bi osoko zuzenketak aurkeztuak izan dira, alde batetik alderdi popularraren udal talde politikoan aldetik, eta beste aldetik guk getxoren aldetik. Beaz, jungo gara eta alderdi popularri emango diot hitza bere osoko zuzenketa azaltzeko eta aurkezteko. Edor Andrade, zurea da hitza. Gracias, señor alcalde. Eskerrik asko, alkate, arratsalde guztioi. Aurkeztu dugun osoko emendakina irakurriko dugu. Getxoko alderdi popularrak osotasuneko emendakin hau aurkezten du gure iritziz ez diolako erantzuten gure udalaren beharrei. 2016ak bide oker bat hasi du. Lehenik aurrekontuaren 96% personal eta gastu korrientean gastatzen delako inbertsioak albe batera utziz. Eta gastu korrientea eta personalarena
murriztu partez, derrotxera jodu eta inbertsioak gehitu partez. Desidia eta abandonorako bidea hartu du. Bide okerra aukeratu zuen baita ere, ez zituelako kontuan jaso gizarte eremuan, laguntza batzuk iragartzen diren arren, oraindik ez direlako ezagutzen. Aurrekontu honek baita ere bide okar bat aukeratzen du honetan. Alkateak eskuak libre dauzka gure biztanleen diruak nahi dituen bezala manejatzeko, edo bankero bezala jokatuz gure hiritarrei patriketatik ateratako diruaren bidez. Bide okerra baita ere, lehentasunak okerrak direlako hiritarren partaidetzari dagokionez. Parte hartzaileak direla esaten duen arren, aurrekontu honen negoziak eta PNV-EH Bilduren artean, ez baitu inundik ere hiritarren parte hartzea bermatu, Romoko adinen etxekoen kasuan adibidez. Eta ondoren azalduko dugun beste arrazoi batzuengatik ere. Talde Popularrak aurrekontuak erretiratzea eskatzen du PNV-EH Bildu eta Alderdi Sozialistaren artean 2016-erako egindako negoziaketaren fruitu. Gaur, zenbakiak balore ekonomikoa jartzen zaio udalerri bati da urte honetan emango zaion kudeaketa. Zenbakiak jartzen dira eta bozkatu egiten da. Beraz, bozkatzen duenak eta bere abstentzioarekin aurrekontuak ateratzea albidetzen duenak, herriaren etorkizunaren erantzungule izango dira. Erabaki behar dugu adibidez, alkatearen zinegotzien liberazioak aholkularien soldatei eutsi nahi diegun. Aldatuko ditugu edo eutsiko diegu. Baita ere, erabaki behar da, zer egin nahi dugun, nagusien etxekoekin, erromokoekin, derrigorrez, trasladatuak izatea nahi dugu, galdetuak izan daitezen, bai edo ez, aurrekontu honek, Getxoko kulturretxerako trasladua aurre ikusten du eta konsultarik ez. Uste dut hemen dagoenen batek ez daukala garbi aurrekontuaren alde egin edo ez. Izan ere, aurrekontu bat onartzen den egun berean eduki ekonomikoko emendakinak aurkezten baitira Bilduren kasuan edo emendakina guken kasuan orain erretiratu duen bezala 2016ko aurrekontua. Ez kreditu gehigarriak gero dijoaztenak bezik aurrekontuak, bide okerra aukeratu du. Aurrekontuaren 86% gastu korrientean eta pertsonalaren gastuetan dijoala. Alegia, udalde honetan gastatzen diren 100 eurotatik 4 bakarrik dedikatzen dira inbertsioetara. 86 goizero pertsiana jasotzera dedikatzen dira. 100 eurotatik 86 inbertsioetarako 4 milioi horietatik 2,4 bakarrik dira lurraren udal ondarerako, baino interventoreak esan duen bezala, diru kantitate importantea dioen arran 14-16rako da. Ez dira urte honetarako, baizi 2014-2017rako, eta hori ez dute kontatzen prentzaurrekoak ematen dituztenean. Diru hori gainera ez da bermatzen etxe bizitzarako erabiliko denik. PNV Bilduren arteko akordioak esaten du lehentasunez etxe bizitzara, baina hemen ikusi dugu nola Getxoko antzokirako butakak erosteko erabili den. Gai honek garbi geratu behar zuen aurrekontu hauetan gastu korrentea kontrolatu partez, derrotxea eta despilfarrora jodu inbertsioak egitu partez, horrek aberazta sortzen duelako, abandonoaren aldeko apustua egin dugu, inbertsioak nahi ditugu auzo guztietan, antzoki, kultur eta mega eraikinen partez, nahi dugu auzo guztiek eduki ditzatela beraien proposamena, gero emendakinetan azalduko dugun bezala. Eta bide okerra aukeratzen du baita ere alkateak nahi eran erabili halko bade dituelako biztanleen diruak. Aurrekontuak bere erara, beren nahi eran eratuz, eta
aukera ematen dio alkateari bankero jolasetan jarraitzera, tesorerian aurreratutako diru horrekin, alkateak baso fijora inbertitu ditu, eta iaz 282.000 euro kobratu ditugu eurotan, interesetan, eta 300.000 eta gehiago ordaindu ditugu. Baina orain ja, interes gehiago ordaintzen ditu, kobratzen dituenak baino. Eta akordio honekin hori egiten jarraituko du. Aurrekontu honek pertsonalaren gastu ere gehitu du. Gu pertsonen aurrekontua nahi dugu, ez pertsonalarena. Oso murriztailea da maila sozialean. Laguntzak oso txikiak dira eta gainera ez dakigu laguntza horiek zertan gastatuko diren. Eta alkateak onartuko ditu edo Bildurekin akordioan bulego itxietan. Eta badakigu nola bukatu duten hemen laguntza deialdiek PNV Bilduk adostuek. Porrot erabatekoa izan da. Igiezinen ondasunetan, adibidez, zer gertatu zena, Andrade jauna. Pero bueno, lo más importante de lo... Garrantzitsuena da aurrekontu honetan esaten ez dena. Ez da esaten tasak legegintzaldi guztirako izango dela. Konpromesu bada horretarako ez da esaten musika eskolakoak 2 aldiz gehiago igo nahi dituztela. Getxo Kiroleko tasak ere igo egingo dituztela. Eta Punta Begoñarako 3 milioiak ere hemen daude. Adostuta dago errekaganekoa, ez da esaten, baita ere aurrekontuan sartuta dagoela antzokiko obrak, ja finantziazioa daukana eta bar, eta horregatik, esaten dutenagatik, esaten ez dutenagatik, eskatzen dugu, erretiratu daitezela aurrekontu hauek. Bera, txanda bat dekogu, talde bakoitzari dagokion txanda bat, 3 minutukoa, beraz, hasi gaitezken, nahi baldin badu norbaitek hitzartu, hoxe da momentua. Paula Mieba. Bai, eskerrik asko alkate jauna. Bueno, decir que nosotros... Alkate jauna, gu ados gaude, Alderdi Popularrarekin, aurrekontuak erretiratzea proposatzen dutelako eta guketik ere, emendakin bat aurkeztuko dugu osotasunera, zuzenketa bat, baina Andrade jauna, ez digute uzten inolako aldaketarik egiten personal kontuetan zergatik, gaur bertan esan digutelako, emendakin bat erretiratu digutelako, diru bat kentzean nahi genuen, alkatetzako aholkularietarako nagusien etxean erabiltzeko. Ez digute uzten erabiltzen, eta frogatu dugu jazko akordio baten arabera baiez, baina bueno, interbentziotik esan digute ezetz, eta uste dugu udal batzarraren akordio horretan oinarritu zahalko genuela, baina esan zaigu ezetz. Diru hori, zuek erado zaudeten zerbaitetara erabili nahi genuen, nagusien etxeko eraikinerako ez da posible izan, eskerrik asko. Arratsaldeon guztioi, lehenengo eta behin baloren jarri nuke EH Bildurekin lortutako akordioa. Eskerrak emon batez ere 3 alderdi politikoek, 3 talde politikoek izan duten jarrera negoziatzeko eta elkarrizketarako bidea zabalduz. En noviembre entregamos Azaroan entregatu genituen aurrekontuak beraz, 5 hilabete eduki dituzue alderdi politikok proposamenak egiteko. Askotan egon gara zuekin. Andrade jaunarekin, Ramero jaunarekin, Alderdi Popularreko ordezkariekin, eta beti esan digute ezin zutela gurekin aurrekonturik negoziatu. Beraz, eskatzen diet argitzeko zergatik ez duzuen negoziatu nahi izan, zergatik ez duzu hitz egin nahi izan. Guk azken hauteskundeen mezua ulertu genuen 6 talde pleno honetan, hitz egin beharra zegoen, akordioetara iritsi beharra zegoen, eta horrela egin dugu. Eta hau da adibide garbi bat. Zuek ez duzuen negoziatu nahi izan, eta orain, zuzenketak dakartzazue osoko bilkura honetara, zertara ari zarete jolasean, ez dugu lertzen, guk negoziatzeko prest jarraitzen dugu, baita zuekin ere, legegintzaldi honetan erakutsiko dugun bezala, baina zure osotasuneko emendakinaren testura noa. Alderdi Popularrak esaten du pertsonalaren eta tantu eta gastu korriente kontrolatzea. Honek zer esan nahi du? Mozketa gehiago, hori
esan nahi diezue getxostarrei, ezaiezue. Inbertsio gehiagok, zer esan nahi du, baitere, gastu korriente gehiago, zuek alderdi popularra zarete. Rajoiren alderdi popularra, mosketarik ez eta zergak etzituela igoko esan ez hartu zena, eta denok dakigu zer egin duen, zer berme daukagu, zer zinezgarritasun daukazue. Esaten duzu hemen ez dela, zergarik igo nahi, eta gobernu zentralean sartu kopagoa, unibertsitateko estatuak, beza, ondarea, sozietatena, ingurumen zergak denak, eta bar, igo zen dituzten. Gero, laguntzak mugatzen ditugula esaten duzue ibiari buruzkoak, eta emanzipaziorakoak esaten ari zarete, eta alkateak bere nahieran erabakiko dituela, 60% negoziatuta, hitzartuta daudenean, 60% hitzartuta daudenean, akordeo sinatu dugunon artean adostuta daudenean, eta Pepeko jaun Andreok, bukatzeko, partaidetza, hiritarren partaidetza hitz egiten duzue Romoko nagusien etxerako. Guk Podemosek urtarrilean ekarri zuten, emendakinean zuek abstenitu egin zinetenean, konsulta bat proposatzen zutenean Romoko nagusien etxerako. Konsulten aldeko eta hiritarren partaidetzaren aldeko alderdi popular bat. Oraintxe bertan jasotzen dut eta nire alderdiari pasatuko diat. Beraz, erantzukizun batekin, erretiratu zazu emendakin hau, antzerkia bakarrik delako, eta elkar ulertzearen ukazioa besterik ez da. Ez duzue negoziatu nahi izan, hori da hemen garbi geratzen dena. Eskerrik asko. Bai, Oier Iturralde. Bai, eskerrik asko arratsaldean. Bueno, Koldo Iturberen hitzai jarraituz eta Romoko nagusien etxea izpide hartuta, Andrade jaunari esan nahi nioke gezurrutxa dela, Romoko nagusien etxearen lekualdaketa baimentzen dutela aipatutako aurrekontu hauek, gezurrutxa dela hori. Egia den arren ez dugula lortu lekualdaketa hori geraraztea, ez da egia akordionen bidez lekualdaketa hori baimentzen denik, ez da egia eta berak ere badaki. Ez dezala inorpen txarto pentsatu, kaletik gatoz, herri mugimenduekin hasi gara politikan eta herri mugimenduekin segituko dugu. Nagusien etxearen borroka ez da oraindik amaitu, eta borroka horretan orain arte bezala segituko dugu Euskal Herria Bildukook. Aurrekontuen akordioa lortu dugu, eta hori da lortu duguna, ez ezer gehiago. Beraz, nagusien etxearen borrokan segituko dugu Andrade jauna. Horren kritika demagogikoa egiten duzionei galdetu nahi nizueke. Eta zuek? Zuek Andrade jauna, zuen ezetzak lortu du Erromoko nagusien etxearen lekualdaketa geldiaraztea? Formula majok horik topatu duzue? Horrela bada, nagusien etxearen lekualdaketa geldiarazteko formula topatu baldin baduzue? Herri galdeketa egiteko formula topatzen baldin baduzue? Egon lasai. Bide lagun izango gaituzue, zuekin arituko gara borrokan. Zuen proiektu arrakastatsu horiek babesten. Aurrekontuen akordioak ez gaitu horretan geldituko. Baina ez dezagun kritika simplerik egin, Andrade jauna. Guk kritikatu egin duguna izan da alkateak eta gobernu taldea plenotik pasagabe gobernatu egiten zutela. Eta hori aurrerantzean ez da gertatuko. Aurrekontuak izango dira, asko hobetzeko dutenak zalantzarik gabe. Baina ezkerrera eraman ditugun aurrekontu horiek kontrol aukera gehiago emango dizkigute oposizioko taldeoi. Jakin badakigu hemendik aurrera lan gogorra egiten dela esateaz aparte, egin beharko dela. Eta asko zerrezagoa dela kritika orokorra lan zehatzagoa egitea baino. Baina tira, bakoitzak ikusiko du. Proiektu berriak plenoan adostu beharko dira, eta alkataren ahalmenak murriztu ditugu, asko. 120 zehazkiago. Gehiago murriztu nahi genuen, egia da. 105-etik, 103 jeitxiz, baina azkenean 104an geratu gara. Baina beste muga batzuk ere jarri dizkiogu. Diru iturriak zeintzuk izan daitezken ere mugatu dugu. Diruan nondik nora mugitu daiteken ere mugatu dugu. Baina zin ukatu, alkateak edozein alkate kudeaketarako margina behar duela, eraginkortasunare kontuan hartu behar dela. Eskerrik asko. Beste norbaitek, Santiago Sainz. Eskerrik asko, alkate. Gracias, señor alcalde. Osotasuneko emendakin hau ikusten dudanean, ez dakit zer pentsatu.
Alderdi Popularrak etxori buruzko bere ikuspegia aurkeztu baino gehiago iritzi artikulu bat dakarkigu eta irakurriz iruditzen zait izan daitekeela prentsa hor bat komunikabidek argitaratu ez diotena eta plenora dakarkigute. Ezin du sinistu ez da ere, oposizioko talde nagusiak gobernatu nahi duenak pertsonal eta ondasun materialetan moztu nahi izatea. Hori da, general batek, batalla batean, refuertzoak retaguardiara itzul daitezen eskatzea bezala da. Sindikatu entzuten diezue, badakizue gure etxeko langileak lanez gainezkatuta daudela. Eta baita ere esan behar dut, hemen aholkulari, zinegotzien, liberazioetarako ordainketak zuek bat osoa eta partzial bat daukazuenean, eta zuen kompatibilitatea onartu zenean hemen Iñaki Gamero eta Andrada jaunarena abokatu bezala zuen lanarekin jarraitu dezazuen, Getxoko herria liberazio horien kontra zegoenean. Eta badakigu jendeak zer iritzi zuen. Hau da gure iritzia. Eta esan guk osotasuneko zuzenketa honen kontrako boto emango dugula arrazoi guzti horiengatik. Eskerrik asko. Inaziok aurrekontuak aurkeztu ditu eta Koldok bere defentsa egin du, baina gauza bat azpimarratu nahi dut. Bat osotasuneko emendakinaren tonua. Hemen esatea bankero jolasetan dabilela alkatea gure hiritarrei poltsikotik ateratako diruarekin, penagarria iruditzen zait. Ta Santiagok esan duenaren bidetik baita, Ciudadanoskoak esan duenaren bidetik, ezaki zorionez edo zoritzarrez, baina arrazoi teknikoengatik, teknika aurrekontuen teknikarekin bidean 9 emendakin erretiratu behar izan zaizkio eta pena bat da horietako bat ezin eztabaidatu izana, zeren batek €1.000.000 pertsona laboral temporalean aurreztea proposatzen zuelako nola aurrekontua derrotxe despilfarro bat iruditzen zaion, bide horretatik pentsatuko zuten bere konpontzea moztu, baina Koldok esan duenarekin bat azaroan eman zitzaien talde guztiei aurrekontuei. Ez ziren 2011ko prorrogatuak, baizik gobernu bazkideon artean hitzartutakoak eta Inaziok aipatu dituen bezalako hobekuntzak bazeuden, parte hartzea, gardentasuna, zela eta baita laguntza sozial batzuen bidetik eta hezkuntza adibidez, eskola materialetarako, beketarako eta abarretarako. Beraz guri, bazkideoi, defendagarriak iruditzen zitzaizkigun. Lerro nagusiak ekaineko legegintzaldi akordioa jasotzen zelako aurrekontuetan. Kohesio soziala, gobernantza ona partaidetza eta gardentasuna nagusiki. Eta proposamen horretan, talde guzti pasatutako aurrekontu proposamen horretan jasota zeuden, baina gainera gure gobernu akordioan bigarren puntuan sinatzaileok bagenekigun ze errealitate aritmetiko geneukan eta esaten genuen eskualuzatuta geneukala. Eskualuzatu proposamena egin dugu eta talde gehienak musean bezala pasatu dira, bat bakarra geratu da, Bildu. Eta zenbait lan bilera egin ditugu, sakonak, eztabaidak eta eztabaida horren ondoren adostasun batera iritsi gara eta akordioko aurrekontuak dira hauek. Talde guztion 100% ez dituztela betetzen, baina bakoitzak bere erara defendagarriak. Poza handiagoarekin edo txikiarekin, baina adostuak eta 5 urte. Eta gero hori kontuan eduki behar date Inaziok zioen bezala berrero, ez direla bakarrik Eduardo aurrekontuak, baizik
kreditu gehigarriak ere badira, pakete osoa eduki behar da kontuan. Eta kreditu gehigarri horietan partida oso esanguratsu asko daude. Interpretatu daitekela ezkerrerako, erdirako, progresurako makurtze bat bezala, baina badago garapen interesgarri bat etxe bizitzaren legearen adibidez, Madrilgo parlamentuan edo auzitegi konstituzionalean salatzen duzuena. Nada más. Udal talde politiko dago txandarik bat bakarrik egotea aukeratu genuen, erabaki genuen, beraz, pasatuko gara zuzenean bosketara, kasu honetan boskatuko dugu oroitzeko Alderdi Popularrak aurkeztutako osoko zuzenketa. Beraz, osoko zuzenketaren alde, Alderdi Popular eta guk getxo, abstentzioak, kontra, jeltzaleak, sozialistak, EH Bildu eta Ciudadanos, beraz bertan bera geratzen da, osoko zuzenketa, eta hasieran aipatu da moduan, guk getxoren aldetik ere beste osoko zuzenketa bat aurkeztua izan da, eta beraz beraiei dagokie zuzenketa hori asaltzea. Paula Mieba, zurea da hitza. Bai, eskerrik asko alkate jauna. Bueno, estamos en este... Eskerrik asko, gaur, apirilak 27 ikusiko dugu nola onartuko diren 2016ko aurrekontuak. Hemen gaude, onartzen diren ikusteko horrela delako. Zoritzarrez, udal honetan funtzionatzen den moduan ezin dira beste taldeen proposamenak onartu. EH Bilduk baimena eman du aurrekontuak eukitzeko eta sinatu dute dokumentu bat non esaten den ez direla beste taldeen proposamenak onartuko. Hau da demokrazia? Hau da Bilduk nahi duen partaidetza, gero atea izten badigute, proposamenak egiteko, aitzaki bat da, herritarrek parte hartzeko eskubidea aukatzen denean, hau zen nahi dugu herritarrentzat, herritarrek eskubidea izateko erabakitzeko, horretarako aukeratu gintuzten, denok daukagu eskubidea proposamenak egiteko, eztabaidatzeko eta horiek onartzeko ere. Hala ere, akordio honekin guzti hori kanpoan utzi da. Horrek zer esan nahi du? Ez badugu hitzarmenik sinatu, horrek ez du esertarako balio. Erabaki dute dena ukatuko dutela. Dana delakoa. Horrela nahi dugu udala funtzionatzea, guk uste dugu ezetz. Eta ez gaude prest gure konfiantza emateko gobernuari eta Bilduri. Guk ez luke hori onartuko. Urratzen delako beste taldeen eskubidea. Hau, zirku bat da. Ez du esertarako balio, hemen 7 edo 8 ordu egotea, zuzenean ematen dela eta jendea hurbildu ahal izatea. Zertarako ikusteko gure proposamenak ez direla aurrera ateratzen, ez gara leloak eta azaldu behar dugu hau izapide soia dela. Are gehiago, taldeok gaur jakin izan dugu emaitza. Horrela izan da gobernuak aprentza aurreko bat eman zuelako taldeekin hitz egin baino lehen eta aurrekontuak onartuko zirela esan baino lehen. Ez gaituzte aintzat hartzen. Nola nahi dute gero haiekin hitz egitea? Nola nahi dute gai gehiago haiekin eztabaidatzeko? Nola eztabaidatuko ditugu beste gai batzuk, hirigintza, etxe bizitzari buruzko gaiako esala Itun hau, hitzarmen hau, Bildurekin aurrekontuak baino gehiago dira, baina akordio hau legegintzaldi osorako akordio bat izango da. Hau da, ikusiko duguna hemen urrengo legegintzaldian, eta horrela gure proposamenak ez dira kontuan hartuko. Bildu lehen oposizioan zegoen ere, baina hori aldatu da. Orain, ez dituzte herritarrak kontuan hartu nahi? Ziurazki, erantzuna askoz desberdinagoa izango litzateke. Pena handia da eta decepzioa ere. Gure jendea errepresentatu behar dugu hemen. Egun batzuk izan ditugu proposamenean lan egiteko. Ona ekarriko genuen proposamena lantzeko kredituari buruz, aurrekontuak eta baina ez du esertarako balio. Ordu asko eman ditugu jendearekin hitz egiten, galderak egiten, asanbladak egiten eta holan. Baina horrek ez du esertarako balio izan. Guretzat oso gauza txarra izan da hori. Ordu asko eman ditugu gai batean lan egiten, eskema bat egiten, paper asko egiten. Baina ez du esertarako balio eta hori da hemen gertatzen denan gaur. Ez du esertarako balio izan gure lana. Hau ez da normala, Getxo Euskal Herriko herririk handienetariko bat delako. PNVk murrizketak egiten ditu gure ordez. Gure proposamenean
edo gure osoko zuzenketan, eskatzen dugu, hain zuzen ere, 5 urte daramalgula ja zuzenketekin eta luzapenekin, eta neurri batean posten gaitu akordio bat egotea eta aurrekontuak aurrera egitea. Dekretu asko eta zuzenketa asko egon direlako eta asko luzatu delako prozesua, baina partaidetza asko handiagoa izan beharko litzateko. Hala ere, gustatuko litzaiguke guri gardenagoak izateko, herritarrek parte hartzea, herritarrak kontuan hartzeko eta haien beharrak entzuteko. Horretan lan egiten ari garaia, eta esan beharra dago, bakoitzean zenbait proposamen egin ditugula. Aurrekontuak epean egin beharko ziren. Esan dugun bezala askotan, arauak, bai foru arauak aurrekontuari buruz, esaten dute urriaren 15 baino lehen izan beharko genukeela aurrekontuari buruzko proposamena. Aurten, azaroan jaso ditugu. Jadanik eskatu dugu hori aurten betetzeko. 2017an hori erreala izeteko. Foru araua dena ez da kapritxo bat. Denbora beharrezkoa da hori aztertzeko eta osoko zuzenketa bat egiteko edo zuzenketa partzial bat egiteko, baina oraingoan ezin izan dugu hori egin. Arau hauek nahi dute gutxiengoa indartu eta jarduketa honekin hori ekiditen da. Esan beharra dago, gure baldintzetako bat zela, osoko zuzenketa hau ez egiteko, gure helburua alkatearen ordezkaritza deusestatzea zela aurrekontuari buruz, baina EH Bilduk akordio bat hartu du eta alkateari baimen osoa ematen dio aurrekontuaren aldaketak egiteko osoko bilkuran horiek aurkeztu gabe. Gainera, gardentasunari dagokionez, esan beharra dago guk getxok entzunaldiak egitea nahi duela eta zerbitzu publikoen inguruko entzunaldiak egitearen alde gaudela herritarren partaidetzari buruz. Esan dugun bezala, zenbait mozio aurkeztu ditugu. 2015ko abenduan, mozio bat aurkeztu genuen bertako elkarteak eta herritarrek araudi organiko berriaren prozesuan parte hartzeko. Vale, bueno, simplemente cerrar y... Bukatzeko, esan behar dut, zuzenketa hau egiten dugula aurrekontuak bertan bera usteko. Beste norbaitek, Eduardo Andrade, 3 minutu, txanda bat. Gracias, señor alcalde. Eskerrik asko, alkate jauna. Guken osoko zuzenketa babestuko dugu. Ulertzen dugu oso ondo zuk esaten duzuna eta erabili duzun hitza. Zirku bat da. Ona etortzen gara, 4 ordu ematen ditugu hemen, edo arratsalde osoa, ezertarako bez. Zuk esan duzun bezala, dena dago itunduta, onartuta dago ez direla emendakinak onartuko, beraz, zirku bat da. Norbaitek ez daki aurrekontu guztiak legez, arauz, etorri behar dilela osoko bilkurara? Ezin da esan, norbaiti esker etorriko direla osoko bilkurara aurrekontuak, hori horrela delako legez. Derrigorrezkoa da. Osoko bilkurara etortzen badira aurrekontuak EH Bilduk eta EAJak edo alkateak itunduta, zertarako ekartzen ditugona. Hori aurrez dezakegu. Ez du zertarako balio, hemen arratzaldea galduko dugulako. Esaten duzue ez dugula negoziatu nahi. Alderdi popularra alderdi serioa da, eta serioak garenez, ez dugu onartzen txikikeriarik. Gure alderdiak ez du gauza bat esaten kalean eta beste bat egiten bulegoetan. Guk esaten dugu alkatetzaren ordezkaritzak ez ditugula nahi, baina ez dugu onartuko aurrekontu bat bertan ordezkaritza horiek agertzen badira. Ona ekartzen bada aurrekontu hori dirua mugitzeko ez dugu onartuko noski. Nagusien etxea Romoko kulturetxera eramatearen alde gaude. Beraz, ezin dugu onartu aurrekontu bat, non 30.000 euro erreserbatzen diren, babeseko pisuak erreserbatzen badira kultur etxe hori botatzeko. Jartzen du, 30.000 euro pisu horiek erosteko. Horrek esan nahi duz, nagusien etxeko pertsonak mugituko direla eta etxe hori botako dela.
Beraz ezin da hemen esan defendatuko ditugula nagusien etxeko pertsonak. Bilera horietan hori landu duzue. Bulegoa itxi duzue eta ez duzue kalean dagoena ikusi nahi, eta kalean arazo asko daude, eta arazo asko ahaztu dituzue, besteak beste nagusien etxea. Hori guztia ahaztu duzue, partaidetza prozesuak aipatzen dituzue, eta horri buruzko emendaki bat jartzen duzue jatetxe bati buruz. Dirua horretarako, partaidetza prozesua ahazten duzue, baina dirua ematen duzue nagusien etxeko pertsonak erabakitzeko euren etorkizuna? Badaukago dirua, lokal hori kudeatzeko, jatetxeari buruz erabakitzeko, serioak gara esan dudan bezala. Eta ez dugu gauza bat esaten leku batean eta guztiz kontrakoa egiten dugu. Berriz errepikatuko dut. Aurrekontuei buruzko osoko bilkura garrantzitsuena da, eta aurrekontuei buruzko erabaki bat hartzen denean legegintzaldiko gauzarik garrantzitsuena erabakitzen da. Gaur, hemendik joango garela esaten badugu, eta gobernu taldeak esaten duena onartzen badugu, arratsaldearen amaieran ezin izango dugu esan aldatzeko. Ezin gara aurrengo hilean etorri eta esan hauze egitea nahi dugu. Baina nola, aurrekontua onartu duzuela eta hori da garrantzitsuena udal batean. Beraz, guk ez dugu hori onartuko. Tasak igotzea, ez dugu onartuko hori, ez dugu alkatearen ordezkaritza onartuko, beraz ez garen ez horretan sartuko, eta gobernu taldeak ez duen ez horri ez esaten, hori onartzen duen talde bat bilatu behar du. Guk hori ez dugu onartuko eta gobernu mentalitatea daukagu. Esaten duguna mantentzen dugu, ez dugu ideia aldatzen. Beraz, aurrekontuak ez ditugu babestuko. Beste norbaitek, Ibon Rodríguez. Bai, arratsaldon alkate jauna. Bueno, Andraderi ezakit erantzun gidean, ez du merezi, askotan esatei du gauzak, baina bera, hain serio izan da, gogoratuko nioke duela gutxi defendatu du, ointxe bertan, esan duena, ez duela defendatzen hau da. Iturribarri tuterren bitartez defendatu duela, orain ez hori da bere izotasuna, baina gehiago eskatzen duen hau, edo gehiago eskatzen gaitu gukek planteatzen duen elmendakina, batez be gezurretan ibiltzena dela. Ze egia eskutatzea gezurretan ibiltzea da, eta norberaren gabeziak eta uleziak beste batzuei leporatzea, ez da jokabide ona eta ez da jokabide zintxoa. Batetik, aurrekontuak lantzeko ez ditugu izan 13 egun, hori egia da eta hori onartu da. Aurrekontuak lantzeko izan bar dira, izan ditugu azarotik ona. Guk denbora horretan, gukek denbora izan ez duen horretan, egin ditugu 9 asanblada, bidali ditugu inkestak leku guztietara, bildu gara elkarteekin, guzti horretara emateko denbora eman digu, beraiei ez, beraiei jakingo dute zergaitik. Ez da egia, aurrekontu hauek legealdi osorako direla. Zeuek nahi duzuena egin dezakezue, baina hori ez da egia. Eta bestela, bilazazuen nun dagoen akordian hori idatzita. Baina gukek aipatzen ez duena, eta hori da, etzaiolako interesatzen, aurrekontuen inguruko EH Bilduk izan zuen lehenengo bilera irailean izan zala, eta etzan zuzenean PNV-rekin izan edo PS-rekin izan, baizik eta gukerekin izan zela bilera hori. EH Bildu deitua, gukeko ordezkariek zer esan zuten EH Bilduk eginiko proposamen guztiei aztertu bar zituztela. Besterik ez zuten esan. Bilabete beranduago etorri ziren proposamen bakar batekin, bilabete horretan proposamen bakarra. Alkatearen ahalmenak guztiz ezabatzea. Eta gure ustez, alkatearen ahalmenak murriztu behar dira, baina ezin dira guztiz ezabatu. Gukek edo Podemosek gobernatzen dituen, edo Alderdi Popularrak gobernatzen dituen, beste hainbat udaletxetan, Madrid, Barcelona, Burgos, León, Santander, horrela dago, baina hemen hori kendu nahi dutela. Gukek esaten du, baita ere, jendeak erabaki behar duela, eta lan asko egin dutela, 12 emendakina aurkeztu dituzte, 12 emendakin horretatik, 6 emendakin, hau da, erdia, horren helburu bakarra da alkatearen ahalmenak murriztea. Ez da horren beste lan egin do, 12 emendakin horretatik, baina gukek, orain arte egin duen politikaren hildua badakigu zein da, benchmarketaren politika, benchmarketing politikoa egiten du, hau da, besteon, proposamenak bereak balira bezala plazaratu. Guken osoko elmendakinak aipatzen diren etxe bizitza inguruko politika eta neurri guztiak oso ezagunak ditugu, oso. Hoietan lantzen ari garelako, hoietariko batzuk lortu ditugulako akordionetan, hoietariko batzuk beste akordio batean agian lor dezakegu, agian ez, baina lantzen ari gara, baina batez ere
gure hauteskunde programan banan idatzita dagoela. Eta gukek beste hainbat gauza esaten ditu, berari esker lortu dana. Hau da, berai hemen PMS-aren inguruan lortutakoa da gukek egindako lanari esker. Mundua sortu zen guk udaletxe honetan agertu zenean. Eta gauzak ez dira horrela, humiltasun pizkan beharko genuke, hemen publiko artean etorri zaigu gure kide bat eta berak unar dezake edo esango du PMS-aren inguruko auzia etzen dutela zeuek udale batza honetara ekarri. Aspaldiko auzia dela. Eta PMS-aren inguruko aldarria ez da berria. Gauza da, noraino aldatu dezakegun lehenengoan. Eta horretan saiatu gara. Beraz, alkatearen eta almenak eta landutako akordio guzti horien inguruan... Rodríguez jauna, jun zaitez mesedez amaitzen. Bai, jungo naz amaitzen. Bakarrik, esan nahi dut, lan egiteko prest baldin badago guk taldea gu aurkitzuko gaituela bidean, Getxoko politikak ezkerra eramaten, baina lan egiteko baldin bada ez hitz egiteko bakarrik, eta batez be, interesgarria iruditzen zaigu gezurretan ez ibiltzea. Eta kontatzea prozesu osoa, ez beraiek nahi duten momentutik hasita, baizik eta prozesua bere horretan hasi zenean. Irailean hasi zen gukerekin izan genituen lehenengo bilera. Horren ondorioak ezetza izan da. Eskerrik asko. Esker, beste norbaitek. ¿Alguien más? Santiago Sainz, tienes la palabra. Bueno, nosotros desde Ciudadanos tenemos que decir que estamos de acuerdo con varias cosas que ha señalado el grupo municipal GUC. Y estamos de acuerdo porque es cierto, como todos sabemos, que los presupuestos llevan prorrogados por 5 años, pues debido a la falta de talante y por el empecinamiento de algunos grupos políticos de aquí presentes. Luego también falta de transparencia, algo muy importante. Hace unos meses teníamos que oír que en este ilustre pleno que H. Bildu no apoyaba el TTIP por falta de transparencia en sus negociaciones para con la ciudadanía. Pero cuando ellos son los que negocian, nos ocultan al resto y al pueblo de Getxo sus objetivos y negociaciones. Falta de coherencia la suya, H. Bildu. Luego también apenas hemos tenido pues 13 días para trabajar también lo que sería estos presupuestos definitivos, ya con las modificaciones hechas y acordadas por el equipo de gobierno y la negociación con EH Bildu. Unos presupuestos que debieran haber sido aprobados antes del 31 de diciembre, según dice la norma foral 10/2003. Como es lógico, la vida del ayuntamiento desde esa fecha pues sigue adelante, se firman contratos, hay muchas partidas ya lo que sería comprometidas y claro, luego el margen de maniobra que tenemos la oposición del resto de grupos municipales pues es escasa. De hecho, al Partido Popular y algún otro partido también le han echado atrás varias enmiendas parciales por ese mismo hecho. Por tanto, es algo por lo cual la siguiente vez esperemos que los presupuestos, a la hora que parece que van a ser aprobados estos, los siguientes del 2017 se empiecen a trabajar ya de cara a poder sacarlos para antes del 31 de diciembre de este año. Y bueno, también hay que decir que no compartimos, por ejemplo, lo que dicen en cuanto al problema de vivienda. Sí, hay un problema de vivienda, pero no es lo que ellos dicen, lo que vosotros decís, vamos, de dedicar más suelo a vivienda de alquiler social o VPO. Pues creemos que lo principal es aprovechar el patrimonio inmobiliario que ya tenemos, que debemos de recordar que, según el último informe, tenemos como alrededor de 3.000 viviendas vacías en el municipio de Getxo. Y creo que una de las formas es a través del programa Bizigune que ya hemos presentado a este pleno, que es una forma, yo creo que más inteligente, ecológica y económica de abordar el problema de la vivienda en nuestro municipio. Eskerrik asko. Surim, bai, Txefolanda. Txefolanda. Con la enmienda a la totalidad de Guk Getxo. Guk Getxoren osoko emendakinarekin gaude. Ibonek? Ez da bakarrik gezurretan ibili, baizik eta azpikerietan. Onartezina da testu horretan agertzen dena. Bueno, tono victimista, ez un tono victimista. Biktima tonua da. Gezurra da esaten duzuena. Ez dakit naita egiten duzuen, baina ezaretela gai erakusten da. Azaroan talde guztiei eman zitzaien eta Guk taldearen lehenengo erantzuna izan zen martxoaren 15ean. Eskaera formal bat egin
ziguten lau zinegotxiekin egoteko. Bilera horretan ez zuten agiririk ekarri. Ahoz egin zituzten proposamen batzuk eta nire aburuz nahiko onak ziren helburu orokorrekin eta urrengo bilera deitu genuen apirilaren 5erako. Apirilaren 5ean, guken proposamena aurrekontuei dagokionez, hau izan zen, hau, hemen ikusten duzuena. Eta, beitu, honela esaten da. Herritarren partaidetza sustatzea, aurrekontuak partaidetza kontuan hartzea, herritarrak entzutea, haien proposamena kontuan hartu. Getxon hiri parke handi bat egitea. Gaur jakin izan dugu etxe bizitzari buruz esaten dutena, baina hemen esaten da gizarte etxe bizitza plan bat sortzea, kanporatzeko arriskuan dauden familiei etxe bizitza bat emateko. Partida bat sartu, enplegu maila egiteko. Hau da, 3 hilabeteko lana. Baina ez da partidarik, ez da gairik zehazten. Beraz, trena galdu duzue. Batzuek erantzun dute eta Andrade ezetz uste duen arren lan handia egin dugu, egun asko egon gara hemen lanean eta harritzen nau osoko emendakinan esaten duzuena etxe bizitzari buruz. Bazen garaia proposamen bat egiteko. Beraz, trena galdu duzue. Eta irratian entzun dudanez gaur goizean, ezin duzue. Guk aldugu, baina nahi dugulako. Ados jarri gara, gustatuko zaizue, edo ez, baina aurrera goaz. Eskerrik asko. Esker, Koldo Iturbe, zurea txanda. Bai. Hoy espero que los getxotarras, que los... Espero dugu, gaur, getxostarrek, oharrak hartzea. Osoko zuzenketak, gaurko 2 osoko zuzenketak, edo emendakinak, guk Podemos eta gukek eta Alderdi Popularrak bozkatu dute horien alde. Gobernuaren kontra aritzeko. Guk Podemos, zuen ibilbidea desberdina izan da Alderdi Popularrarekin alderatuz. Desberdina izan da, baina penagarria ere. Beste batzuek esan duten bezala, aurrekontuen proiektua eman zitzaizuen besteei bezala 2015ko azaroan. Proiektu hori azkenengo 15 egunotan jaso duzuena bezalakoa zen. 5 hilabete izan dituzue proposamenak egiteko, eta ez 13 egun. 5 hilabete. Gogoratzen duzue negoziazioa, Aste santua aipatu duzue 2016ko Aste santua, baina bazenekitelako EH Bildurekin egiten genituen negoziazioak ondo zebiltzatela. Lehen erakutsi dugun dokumentua, Txefok erakutsi duena, orrialde batekoa, orrialde bat eta pizka bat gutxiago bestean, espedientea betetzeko. Akordiorako jarrerarik gabe. Zirriborroa daukazue 2015ko azarotik. Eta esaten duzue, ezin izan duzuela parte hartu eta proposamenak ezagutu, baina 5 hilabete izan dituzue. Eta lasai esaten duzue, ez duzuela denborarik esan. Moduak eta funtsa aztertzeko eskatzen duzue, baina foru araua irakurri behar duzue, aurrekontuaren luzapenari buruz. Gaur goizean dokumentazioa aztertzen egon naiz, eta esan beharra dago lehenengo eskola kontuhartzaileak ematen duela. Kontuhartzaileak dokumentazio hau ematen dio berak egindakoa, eta galderetako bat da. Aurrekontua onartzen bada, legegintzaldia astean, zer gertatzen da? Luzapena indargabetzen da? Zer esan nahi du horrek? Aurrekontuaren burutzapena egindakotzat jotzen da ez luzatutako aurrekontuen gainean. Beraz, luza daitezke aurrekontuak. 14. artikulua ez da bakarra eta baztergarria. Eta galderarik baduzue, Bartzelonarekin hitz egin. Ze Ada Kolauk aurrekontuak bertan bera utzi ditu ostiraleko osoko bilkurarako, ez duelako babes nahikorik. Ostiralerako aurkeztuko zituen, jakin dezazuen.
ez dela demokratika nahiaren emaitza. Oso arriskutsua da hori esatea. Uste baduzue nahi demokratikoa zuen nahia dela. Partaidetza gehiago eskatzen duzue. Hori demagogia da. 5 hilabete izan dituzue proposamenak egiteko. Beraz, partaidetza zuen partaidetza da. Gainera, 24 ordu lehenago aurkezten dituzue emendakinak eta 13 egun bakarrik izan dituzuela esaten duzue eta emendakina 24 ordu lehenago egiten duzue. Bai, oso koherentea. Gure sistema hoberena da eta eredutzat hartzen dute. Hartzen dute eredutzat zuen lider eta agintari guztiak. Zu Euskadiko Kontseiluan zaude eta lider guztiek onartzen dute gure jarduteko modua. Beraz, hausnartu horri buruz. Bukatzeko, etxebizitza politika. Zuekin bildu ginen etxebizitzari buruz hitz egiteko eta ikusi nuen orduan konponbide bakarra zela gora eraikitzea, pisuak egitea. Jadanik eraikita dagoenaren gainean. Etxebizitza planari buruz hitz egiten duzuenean, zer esan nahi duzue? Berrikuspena onartzen ez bada ez dela ezer gertatzen? Ez duzue VPOrik nahi? Zein da zuentzat konponbidea, gazteentzat? Asko posten gaitu ikusteak akordiorako jarrera duzuela. Pertsonen aldeko erabakiak hartzeko. Iragarke txiki bat, nik eskatuko nuke mesedez udal talde politiko guztien izendapena respetatzea, eta beraz guk getxo da udal talde politikoa, eta beraz guk getxo hitz egin beharko genuke guztiok. Beraz, uste ez dagoela ez dela geratzen inungo udal talde politikorik itxeiteko, eta ja jongo beharko dugula bosketara. Ari gera, gogoratzeko, ari gera hitz egiten guk getxok aurkeztutako osoko zuzenketari buruz eta hori boskatuko dugu. Beraz, guk getxo aurkeztutako osoko zuzenketaren alde, guk getxo eta Alderdi Popularra, abstentzioak, Ciudadanos eta kontra, jeltzaleak, sozialistak eta EH Bildu, beraz bertan, behera geratzen da osoko bilkura. Beraz aurrera goaz, aurrekontu proposamen honekin, eta zuzenketa partzialen esparruan sartuko gera. Hasieran aipatu duan moduan, hemen eztabaidan behin eta berriro aipatuak izan dira arau foralak, aurrekontuei aplikatzen diren arau foralak. Arau foral horien arabera eta prozedurak esartzen duen arabera, aurkeztutako zuzenketa partzialak aztertuak izan dira, hasieran aipatu duan moduan, eta azterketa tekniko juridiko horren arabera, kontrastatuta aurrekontuen foru araudiarekin, gure zerbitzu teknikoak, gure kontu hartzailetza zerbitzuak egin dute azterketa, eta aurkeztutako 38 zuzenketa partzialen artean 11 ez dutela legea betetzen esaten dute, esaten du azterketa hori, eta beraz bertan bera geratu egin dira, eta beraz ez dira eztabaidatuko gaur. Berriz esaten dut, legalitatearekin topo egiten duten zuzenketa partzialak dira, beraz ez daukagu inungo margenik, inungo diskrezionalik erabakitzeko, ez baldin badute legea betetzen, ezin dira tratatu, eta horrela dago jarrita. Beraz, aipatuko ditut, nolabait azterketa horren arabera, bertan bera geratu diren zuzenketa partzialak, eta aipatuko ditut erregistroan aurkeztu izan diren zenbakiaren arabera. Beraz, Alderdi Popularrak aurkeztu dituen artean, 10.800 eta 26 zuzenketa ez da onartu, 10.800 eta 28 ez da ere, 10.800 eta 31 ez da ere, 10.800 eta 34, 10.800 eta 37, 10.800 eta 38, 10.800 eta 40, 10.800 eta 42, eta 10.800 eta 44. Ez dira onartuak izan. Guk getxok aurkeztutako zuzenketei dagokionez, 10.900 eta 40 zenbakiarekin aurkeztutakoa ez da onartu, 10.900 eta 48 zenbakiarekin ez da, eta beste guztiak, bai EH Bilduren aldetik eta bai Ciudadanos aldetik, 18 horien artean onartuak izan dira.
Beraz, bozeramaileen batzorde eduki genuen batzorde horretan adostu genuen bezala, orain udal talde politiko bakoitzak edukiko du aukera, bere zuzenketa partzialak aurkezteko eta saltzeko, eta eztabaida zabaldu eta amaitu ondoren, bakarrik aipatuko ditugu zeintzuk izan diren zuzenketa partzial horiek bozkatzeko eta azken batean aurrekontuaren proiektuare azkenean bozkatzeko. Beraz, hasiko ginateke Alderdi Popularrarekin eurak aurkeztutako eta onartutako zuzenketa partzialak aurkezteko. Bai, Eduardo Andrade, 10 minutu dituzu zure zuzenketa partzialak aurkezteko eta saltzeko. Mila esker. Gracias, señor alcalde. Pues efectivamente hace una hora... Eskerrik asko, alkate. Orain dela ordubete jakin izan dugu 10 aurkeztu genituela 4 milioikoak eta 9 ezin genituela ona ekarri. Nahiko nagusia naiz eta nahiko borrokatu dut hemen osoko bilkura areto honetan gure alkateak egiten dituen gauzak ikusteko. Lehengoak ere honelakoak egiten zizkigun zuzenketak egitea, baina ez aurkestea, norbaitek gauza bat esaten zuela eta besteak beste gauza batzuk. Nagusia naiz eta ez nau harritzen. Berdin zait, banekielako alkateak horrelakoak egingo zituelako. Ez dugu aipatzen duzun txostena ikusi. Esaten delako kontu hartzailearen txosten bat omen dagoela, baina oraindik ez dugu ikusi. Beraz ezin dugu ezetz esan. Ez dago inon jasota, noraino eraman aldeen aurrekontu aldaketa bat. Esaten da, gastu korrientea kendu dugula, baina noski, hori murriztu nahi dugu herritarren dirua gastatzen duzuelako. Ez dizuegu esango nondik kendu behar duzue, edo nondik murriztu behar duzuen. Ez da hori inolako artikuluetan esaten. Eta horrela bada ez dugu ezagutzen, baina txostena ez daukagunez, ezin dugu esan. Ez gara epaitegietara joango, hori errekurritzeko, baina Paulak esaten duen bezala, zirku bat da. Horrek esan nahi du, aurrekontua itxita dagoela, itunduta dagoela, eta ez duzuela entzungo guk esateko daukaguna. Argi dago, araudi bat zegoela, eta bertan esaten zela nola aurkeztu behar ziren osoko bilkuran emendakinak. Bildu da orain gobernu taldearen bazkidea eta ez da formatu ofiziala haiek aurkeztu dutena. Formatu hori haiek sortu dute. Baina esaten zen emendakinak alkatetzak bidalitako formatuan egin behar zirela. Bilduk nahi bezala egin du, baina hori bai, hori onartzen da. Baina nonbait esaten da formatua errespetatu behar dela. Eta gurea ez da horregatik errespetatu, baina esan dudan bezala nagusiegia naiz eta ez daukat gogorik horregatik azerratzeko. Gainditu daukat arazo hori. Badakit gobernu taldeak eta Bilduk ez nahi duela zuzenketei buruz edo zuzenketen edukiari buruz eztabaidatu. Gaur bozkatuko dira, baina berriz eskatuko ditugu eta herritarren iritzia entzungo dugu, jakiteko zer pentsatzen duten haiek honi buruz. Ez eskatu, etorriko da. Proposatu ditugun eta aurkeztu ditugun emendakinak aurkeztuko ditut. Zuen aurrekontua ez dituelako asetzen beharrak. Aparkaleku bat egingo zen Areetan eta Algortan. Uste dugu oso garrantzitsua dela hori Algortan eta Areetan egitea. Horregatik nahi genuen hori hemen eztabaidatzeko, aparkalekuen proiektuak egiteko, baina apirilean gaude eta aurrekontu hau indarrean sartzen denean ekaina izango da eta ezin izango da hori eraikitzeko, baina nahi genuena zen diru hori gordetzea aparkalekua egiteko, baina zergatik ez duzue bozkatu nahi Areetako eta Algortako aparkalekuak egiteko eztabaida? Argi dago, Getxolanen ekintzei buruz, garrantzitsua dela orain krisitik ateratzen ari garela, Alderdi Popularrari esker, eta sustapen ekonomikoko sailak baliabide gehiago behar dituela. Eta horregatik 300
1.000 euro gehiago sartzeko emendakin bat egiteko ostalaritzako establezimenduak babesteko berriz hasi ahal izateko eta gure udalerrian enplegua sortzeko. Beste emendakin bat zen gauza bera baina saltokientzat. Beti ahazten ditugu jadanik funtzionamenduan dauden saltokiak. Beti ahazten ditugu beti denbora asko daramatenak. Askotan kezkatzen gara haien egoeraz. Eta zaborren tasa jaisteaz adibidez haientzat. Baina 300.000 euroko partida bat sortu nahi genuen bertako saltokiek babesa izateko, krisia gainditzeko eta are gehiago garatzeko euren jarduera. Horrez gain beste emendakin bat geneukan, baina EAJak eta EH Bilduk ez dute hori eztabaidatu nahi. Turismoa sustatzeko partida igotzeko emendakin bat egin dugu eta ziur gaude Getxok turismoari begira indar handia daukala eta ona datozen krutzeroak oso errentagarriak izan daitezkeela. Oso galduta gaude. Ez dakigu zer egin nora joan. Uste dugu turismoaren sustapena Getxon oso garrantzitsua izan behar dela, nahitaezkoa izan behar dela, diru gehiago gastatu behar dugula, inbertitu behar da. Eta gehiago garatu. Beraz, 225.000 euro gehiago sartu nahi genituen Getxoko turismoa garatze aldera. Horrez gain, osoko bilkura areto honetan eztabaidatu eta bozkatu nahi genuen pasealeku bat sortzeko proiektua Gobela ibaiaren inguruan. Ez da beharrezkoa oso urrun joatea, baina Nafarroan ere ikus daiteke horrelako ibaietan, Gobela bezalako ibaietan, Nafarroan, Iruñan ikus daitekeela, Ebro ibaian, Zaragozan, Logroñon. Leku horiek publikoak direla, herritarrak haietaz gozatzeko, jendea bertatik paseadaz dezake, eguzkia hartu, gozatu. Oso polita izango litzateke Gobela ibaitik joan alizatea Algortatik Zubietaraino. Baina hemen ez dute hori entzun nahi. Horretarako 350.000 euro proposatu genituen. Uste dugu udal honetan gizarte zerbitzuak ilaran daudela eta gure herritarrek beharazko dituztela, naiz eta ez ditugun kontuan hartzen. Topagune bat sortu nahi dugu. Umeen zaintza banatzeko arazoak dituzten bikoteentzat. Urguleko BBKaren lokala erosi nahi genuen Algortako nagusien beharrak asetzeko askotan etorri direlako ona eta aurrekontu honetan ahaztu dituzue guztiz gure nagusiak. Eta gero defendatzen dituzue. Gero nagusi Romoko apartamentuak nahi ditugu iruzurraren kontra borroka egin nahi dugu errampa bat, Iboa, Neguriko, Igoako tren geltokitik gora igotzen diren eskailerak nahi genituen hobetu. Proiektu parte hartzaile bat erabakitzeko zer egin San Martineko eraikinarekin behargintzan abandonatua dagoelako. Gehitu nahi dugu Gurutze Gorriari laguntza aisialdia gehitzeko. Ikasketa bekak sortu nahi genituen eta laguntza bat, seme alaba zeliakoak dauzkaten familientzat 200.000 euro habilitatzea eskatzen genuen eta gobernu taldeak EH Bilduk ez dute bozkatu nahi. Beste emendakine batean Erromoko nagusien etxearen birgaiketa nahi genuen eta aurrekontu honetan abandonatu eginda, eraikin berriak mailegatuko dira, guk nahi dugu adineko pertsonek jarrai dezatela nagusien etxean Romon. Horregatik, aldaketa hauek proposatzen genituen. Azpiegiturak baita ere, auzo guztietan hobekuntzak egon daitezen ez bakarrik Algortak edo bizikletentzat, aparkalekuak, autobus linea bat, aseoak, parketan, lurrazpiko pasabidetan, zaintza, frontoien eraikina hobetu eta bar.
Eta baita ere, gehitu nahi genituen prozesu parte hartzaileak gehitu. Zergatik ez, erabakitzeko portu zaharrarekin zer egin, nagusien etxearekin, edo zergatik ez, prozesu parte hartzaile bat, Nereagan eta hainbatokitan ota zabaldu nahi den, eta zergatik ez galdetu, Andramarin igerileku bat nahi dugun, zergatik ez da galdetzen nagusien etxearekin zer egin, zergatik ez galdetu, inork ez ditu gai hauek osoko bilkurara ekarri. Antzinako joku zikinekin, eztabaida saiestu nahi dute, azaldu beharko du, zeren ez gai hauek osoko bilkurara etorriko direlako. Eta azkenik, emendakin bat, bozkatuko dena, alkateari dauzkan eskuduntza guztiak kentzeko, Zarraoaren garaitik, gehiengo absolutua zeuzkan garaian, erabateko almenak zeuzkan, ez dagozkionak, eta guk erabateko ordezkapen hoien ezabatzea nahi dugu. Eta orain bilduk delegazio gaitasuna 100% kentzea akordatu duzu, hori txantza bat da. Urte honetan zer, ikusiko dugu dirua batetik bestera nola pasatuko den. Andrade jauna, bukatu dituzu zen euskan 10 minutuak. Eskerrik asko alkate jauna. Aipamen txiki bat bakarrik, ez naiz eztabaidetan sartuko, baina bai gauzak argi usteko gaur goizean eduki dugu batzar bat, bozeramale udal talde politiko guztien boseramaleen, alkate honen eta zerbitzu juridiko eta kontu hartzaile zerbitzuen artean, eta bertan argi eta garbi eta luze azaldu egin da zergatik ez diren onartuak izan hanbat zuzenketa partzialak. Beraz aukera eduki dugu guztiok jakiteko, galdetzeko, azalpenak eskatzeko eta horrela egin da. Beraz, argi eta garbi geratu da zer dela eta edo zeintzuk diren argudio juridikoak eta argudio legalak onartuak ez izateko. Nik egia esan da sentitzen dut alderdi popularraren akatze gaitik edo ez dakit zer gaitik euren zuzenketak eztabaidatuak ez izatea, eta izatez, sentibera edo sentimentu horren adierazpen garbia da, zure interbentzioa ikusita ez dudala parte hartu interbentzio horretan, ze justo hitz egin duzu guztiaz, onartua izen den zuzenketa partziala alde batera utziz. Malgutasunez jokatu indut, hain zuzen ere aukera emateko aurkeztuak izan diren zuzenkete partzialei buruz zuen gogoetak azaltzeko. Ze, printzipio zuek bakarrik onartua izen den zuzenketa partzialari buruz hitz egin zezaketen 10 minutu hauetan, baina egin duzu nik malgotasunez jokatuz, nahi dudalako azken batean alderdi popularrak herriaren aurrean aurkezten duen azaltzeko aukera ematea, baina legalitatea da. Eta aurrekontuak aurkezteko eta tratatzeko badaude arau batzuk, eta guk arau horiek bete egin behar dugu. Udaltalde gobernu bezala eta zuek oposizioan zauden aldetik ere. Horren arabera gaur goizen eginda batzarra eta horren arabera erabakiak eta horren arabera ere gaurko eztabaida. Beraz, argi usteko gaur goizean azaldu indela, luze eta sakon zeintzuk diren arrazoiak zuzenketa partzial batzuek ez onartuak izateko. Beraz, jarraitzen dugu eztabaidarekin. 2 minutu ditugu beste talde guztiak alderdi popularrak aurkeztutako bai. Orain guk getxori datorkio azaltzea euren zuzenketa partzialak parkatu. Eskerrik asko, alkate jauna. Bueno, voy a empezar comentando. Hasiko naiz komentatzen, asko harritu gaituela. Madrilekin egin zaigun konparaketa EH Bilduren aldetik. Harritzekoa da ikustea nola EH Bilduk referentzia bezala Madril daukaten zerbaitetan beti defenditu dutelako euskal politika, euskal herriko herriak. Madrilek eta Getxok antzeko ezaugarriak dituzte biztanlego guztia, behar berdina,
Harrigarria EH Bilduren interbentzioa. Gogoratu behar diot baita ere, Koldo Iturberi harritu nau. Guk Podemos deitzea lehenengo aldiz, ia urtebete geroztik gugana horrela zuzendu gabe zegoen. Gogoratu ez garela guk Podemos, guk Getxo garela, eta bai, Podemos, Ezker Anitza, Getxoko independienteak eta ekuo gaude. Hori gogoratzeko, emendakin partzialak defenditzera pasatuko naiz. Lehenengo emendakin partziala aurkeztu dugunak da aurrekontuak epean aurkezteari dagokionez eta talde politikoen esku 2015ko urriaren 15aren aurretik egon behar zuten, baina 2015ko apirilera arte ez dira etorri, ez zaizkigu ezagutzera eman. Foru araua ez da, zorizkoa bere helburua da talde politikoei aukera ematea aztertzeko eta osotasunerako emendakina edo zati baterako emendakinak aurkeztea. Hau ez da horrela izan, hemen 2017ko apirilean gaude, oraindik aurrekontuak onartu gabe eta ideiak idatziz jarri ezin da, adituen aholkularitza aukerarik gabe, epeak bete gabe eta hiritarrek eskatzen duten bilakaera bete ezin da. Alkateak gogoeta egin behar du aurrekontui buruzko foru arauak baditu arau batzuk eta proiektuak ez ditu betetzen formari dagokionez eta ez da edukian ere ez delako epean aurkeztu etzegoelako onartzeko hitzarmenik eta horrek garbi erakusten du zer nolako rodillo politika jarraitzen duen gobernu taldeak. Zentzu honetan gure lehenengo emendakin partzielaren arrazoia hori da. Udalaren funtzionamentuaren kalitate demokratikoa hobetzea, aurrekontuak urtero aurkeztea, zuzen aurrekontu luzapenik egon ez dadin, neri esan zait ez dugula negoziatu nahi izan, baina badaukan nire eskuetan e-mail bat Ignacio Uriarte jaunari abenduaren 7an bidalea. Egun honi Ignacio, aurrekoan esan izun bezala, aurrekontu buruzko eskatzen dizkizut ondorengo dokumentuak eta hainbat dokumentu eskatzen ditut eta dokumentu horiek oraindik ez geneuzkan. Abenduaren 10ean gainera eskatu genuen konparatibat abia.ko. 2017ko aurrekontuen zirriborrua eta hasierako aurrekontua, luzatutako aurrekontua eman zitzaigulako eta horrek jendean hasteko bakarrik balio du eta gainera 14 galdera egin genizkion. Baina egia da zuzenketa partzialak aurkezteko txanda dela hau. Eta nik eskatuko nuke, aldugu moduan, tinkatzean, azken batean txanda bakoitzean dagokion gaiari. Txanda hau, erabaki genuen, bozeramaren batzordean, zuzenketa partzialak aurkezteko dela eta saltzeko. Nik eskatuko nizueke finkatzean adostutako gaian. Continuo. Jarraitzen dut. Zentzu berean, otsailaren 4an berriro idatzi genion Ignacio Uriarteri zenbait agiri eskatuz, txosten ekonomiko finantzieroa, gehigarria erakunde autonomoena eta abar, otsailaren 4a. Eta baita ere 58 galdera, oraindik erantzunik gabe dauzkagunak. Aurrekontuak aztertuta, aurkitu ditugu zenbait gauza, partida batzuk adibidez, Plan Integral de Señalización izenburupean. Gero informazio batzordera joan eta esaten digute plan hau ez dela existitzen. Nola nahi duzue datu hauekin lan egitea gero ez badira existitzen. Hori da, gure lehenengo emendakin partziala, mesedez aurrekontuak epe barruan aurkeztu daitezela negoziatuak eta benetan parte hartzaileak izateko. Bigarren emendakin partziala, alkatetzako ordezkaritzena da eta alkateari dauzkan ordezkaritzak kentzea eta guken Getxok EH Bildurekin eta PPrekin izan zuen bilera bat
hain zuzen, alkatearen eskuduntzak horretarako oinarrizko kontua izan zedin oposizioak bloke bezala buruan eduki zezan. Alegia Bildu Partidu Popularrari eskatu genien gobernu taldearekin negoziaketetan, aurrekontu ordezkapenak kentzeko eta ukatu egin ziren, eta behin gehiagotan ordezkapen hori emango zaio alkateari. Eta martxoko osoko bilkuran, Bildutik kritika zorrotzak egin zitzaizkion gobernu taldeari diru publikoa 2 makroproiektutan gastatzea erabaki zuelako aur plenoan eztabaidatu gabe. Zentzu honetan, 4 emendakin partzial aurkeztu ditugu, 2, 3, 4 eta 5, eta bereiztuta aurkeztu ditugu, garbi gera dadin, talde politiko guztiek aukera eduki dezaten erabakitzeko zein gustatzen zaien gehiago. Aurkeztu dugun 2. emendakin partzialean, 3. artikulua ezabatzea proposatzen dugu, zeinetan alkateari ematen zaion kreditu transferentziak egiteko ahalmena eta baita ere kreditu habilitazioak 4,2 milioi euro bitartekoak. Hau da, 2. emendakin partziala, 3. aurkeztu duguna, eta egia den Bilduk dioena ez dela bere hitzarmena legegintzaldi guztirako, hemen urrezko aukera badaukate frogatzeko, emendakin honekin aukera ematen diegu erakusteko. Emendakin honek esaten du, ez baldin badaude, konforme 9.3 puntua kentzearekin, esatea puntu honek ez duela aurrekontu honen luzapenetan baliorik edukiko. Eta Bilduk honen alde bozkatzen ez badu erakutsiko du hitzarmena legegintzaldi osorako delako. 4. emendakina bide berean dijoa eta alkateari baita ere ahalmenak kentzea da. 5. emendakin partziala, berriro aukera emango diogu Bilduri. Froga dezan hemen osoko bilkuran bere aurreko azalpenak egiazk direla. Hemen esaten dugu aurrekontuen esekuziorako udal arauko 12. artikuluak ekitaldi honetan bakarrik izango duela balioa eta ez aurrekontu honen luzapenetan. Hiritarren parte hartzeari dagokionez, aurkeztu dugu baita ere emendakin partzial bat. Positiboa iruditzen zaigu zenbait partida jartzea hiritarren borondatea errespetatzeko, baina guk ambizio handiagoko planteamentuak dauzkagu batez ere gai garrantzitsuetan, konsulta zuzeneko sistema baten bidez, txartel bat eduki dezaten bide telematiko bidez botua emateko. Eta honetarako, hiritarra kontutan eduki beharko lirateke, gai garrantzitsuetan iritzia eman dezaten hiritarrek eta ez bakarrik hauteskundeetan. Zentzu berean eta hiritarren parte hartzeari begira, mozio desberdinak aurkeztu ditugu, lehenago Paula Miebak komentatu dituenak, eta 250.000 eurotako partida edukiko luke. Aurkeztu dugu beste emendakin bat lurraren udal ondareari dagokiona. Alkateak aurrekontuak aldatzeko ahalmena dela eta nahi dugu kasu horietan lurraren ondarea ez dadila ikutu. Lurraren udal ondareari dagokionez, hitzez hitz irakurtzen ari da zein den horren helburua.
Integrazio sozialerako beste emendakin bat geneukan, erretiratu zaiguna, badaukagu proiektu bat Faduran parke publiko bat egiteko, eta esan guketik aukera honen aldeko apustua egiten dugula, 15.000 metro kadratutako parke publiko bat eraikitzeko, padel pistak edukiz, tenis pisten aldamenean. Eta gure aurre estudioak esan du badagoela aukera horretarako. Eta honek aukera emango lukela eremu berde bezala berreskuratzeko zona hori. Eta zona urbano garrantzitsu batetik gertu egongo litzateke eta liberatuko lirateke zenbait estruktura gaur egun flujo preferente bezalatzat joak dauden zonak arintzeko. Emendakin partzial honetan planteatzen dugu Urkizu plaza hobetzeko eta beste toki batzuen egoera hobetzeko. Zona horietarako guken proiektu parte bada, zona urbanoak hobetzeko helburua dute hiritarren bizikalitatea hobetzeko. Eta horretarako Romoko Urkizu plaza hobetzea planteatzen dugu eta algortan beste puntu batean ere espazioa hobetzea oinezkoekin atseginagoak izateko. Uste dugu hobetzeko aukerak badaudela eta batez ere hain zona garrantzitsu batean. Ahora corresponde a EH Bildu hablar sobre las enmiendas parciales. Akordioa egin dugu gobernu taldearekin, bai, hala da. Iruditu zaitzaigun arduraz jokatu behar genuela eta hala egin dugu. Herritarrek zertarako aukeratzen gaituzte. Arazoa konpontzeko, hala uste dugu. Gobernuan zein oposizioan egon arazoa konpondu behar ditugu. Hori da gure egin beharra. Hemen plenoan eztabaidatzea ondo dago, baina herritarrentzako onurak bilatzea da gure helburua. Horren abide garbiak eman ditu Euskal Herria Bilduk orain arte, ondo ikusten ditugun ekimenak babestu ditugu, norenak ziren kontuan hartu gabe eta horrela segitzeko asmoa daukagu. Akordio honen lehen onura begi bistakoa da. Hemen ari gara, denon artean eztabaidatzen, udalak izango dituen aurrekontuen inguruan eztabaidatzen. Azken urte hauetan ez dugu hori egin, ezin izan dugu. Gobernu taldeak eztabaida hori ekidin egin duelako. Baina aurten, gobernu taldeak eta gure taldeak lortutako akordioari esker, talde guztiok kontra bozkatuko duzuenok ere, eta gure akordioa kritikatzen duzuenok ere bai, aurrekontuen inguruan zuen iritziak plazaratu ditzakezue osoko bilkura honetan, herritarren aurrean. Toca hacer críticas, pero lo que es evidente es que el primer beneficio. Kritikak egitea tokatzen da, baina lehen onura da demokratikoa dela. 4 urte eta gero, osoko bilkuran eztabaidatzen ditugu aurrekontuak hiritarren aurrean eta denok daukagu aukera gure jarrera azaltzeko. Eta hori Euskal Herria Bilduren akordioari esker da. Aurrekontuek ez daukate murrizketarik eta hori garrantzitsua da oso. Are gehiago, Euskal Alderdi Jeltzalearen politika fiskal kaskarrari esker, udal honek Foru Aldundiari ia 4 milioi euro eta erdi itzuli behar izan dionean. Hala ere, ez da murrizketarik egongo. Are gehiago, aurreko urteetan murrizketak pairatu zituzten taldeek, herriko eragileek, galdutako finantziazioa berreskuratzeko lehen pausuak emango dituzte. Akordioaren emaitza da hemen aurkezten dugun emendakina. Udal honek banatzen dituen 3 laguntzen 110% igoera. Akordioa ezagutu gabe, akordioa kritikatzeko berehala prest egon zirenak, herritarrentzako txarra izango zela esan ziguten. Ez dugu horrela uste. Gure herrian ari diren kirol taldek, euskalgintzan ari diren taldek, kultur taldek, emakume taldek, familiek, jai batzordeek, herriko eragile guztiek diru gehiago jasoko dute. Guztientzako diru laguntzak 110% igo direlako. Eta horretarako dirua banketxei ordaintzen zaizkien interesetatik aterako delako. Un 10% de incremento en las subvenciones que benefician de euskalgintza, deportivas, culturales, etc. Alguno y alguna seguiré diciendo que eso es malo. Barkatu,
Orain, erderaz errepikatzen ari da euskeraz aurretik esan duena. Euskal Herria Bildu. Se trata de un incremento con vocación de perdurar y de crecer en años venideros. Parte hartzea eta gardentasuna dira akordio honen oinarrizko ezaugarriak. Euskal Herria Bilduren jarduera politikoaren ardatza akordioan txertatua izan da. Agian, ez gu nahiko genukeen mailan, baina bai oso maila adierazgarrian. Parte hartzea, benetako parte hartzea, udalaren jardueran txertatu behar dugu denon artean eta lehen urratsak eman dira. Akordioaren negoziazioan aritzeko, herriari zegozkionak erabakitzeko bi bide erabili genituen. Batetik, gure programan jasotzen genuena. Bestetik, herritarren eskari zuzenak, herri batzarretan jasoak. Prozesu oso aberazgarria egin dugu. Etxe guztietara inkestak bidaliz, herriko merkatarien eskariak jasoz. Gainera, Getxoko auzo guztietan asanbladak egin ditugu. Eta azken erabakia asanbladea ireki batek hartu zuen. Horretan datza parte hartzea, entzutea, proposamenak jasotzea, baina batez ere erabakia herritarren esku utzi eta hauek esaten dutena, erabakitzen dutena errespetatzea eta loteslea izatea. Esa es otra característica fundamental del acuerdo. La participación ciudadana se incorpora al presupuesto municipal y lo hace con fuerza. Se reconoce la importancia de la misma y se trabajará en adaptar el lenguaje, pero sobre todo se trabajará en procesos participativos con decisión vinculante. Una participación que Euskal Herria Bildu ha hecho realidad durante todo el proceso de negociación, mediante reuniones, asambleas, en todos los barrios de Getxo. Emakumeen etxaren proiektua era parte hartzailean egingo da, eta horretara bideratu dira 50.000 euro. Mugikortasun plana era parte hartzailean egingo da, parte hartze foro eta taldeen funtzionamendua berraztertuko da. Udal komunikabideen funtzio eta funtzionamendua aldatuko da. Datorren urteko aurrekontuak era parte hartzailean egiteko hizkuntza aldatuko da, eta prozesua bera aurrera ateratzeko 1.000 euro gorde dira. Baina lotesleak diren lehen urratsak aurten hasiko dara ematen. Badago diru kopurua, 5.000 euro bi programen artean, herritarrek aukeratzen dituzten proiektuak garatzeko. Horren adibide garbia dira Getxoko Andramari auzoan ikusiko duguna. Bentako eraikina aspaldi dago itxita. Ostalaritza ustiakuntza bilatu izan du udal gobernu taldeak bertan, auzoko ekipamendu kultural bezala eskatu du Euskal Herria Bilduk. Eta azkenik, auzotarrak izango dira eraikin horren erabilera erabakiko dutenak. Andramariko auzotarrek esango dute zer egin nahi duten bentan, zertarako erabile nahi duten, eta azken erabakia loteslea izango da, bozkatuz hartuko da erabakia. Udal honetan egiten den lehen kontsulta herrikoia izango da bentakoa. Gure ustez, azpimarratzeko lorpena da hori. Akordio honi eskertu behar diogun lorpena. Son muchos los logros introducidos en el ámbito de la participación ciudadana, como ya venía comentando. Un proceso participativo para elaborar el proyecto de la Casa de las Mujeres, el plan de movilidad, los presupuestos del 2017. Pero sin duda, el aspecto más importante es que por primera vez en este municipio el destino de un equipamiento municipal se decidirá por consulta popular. En el barrio de Andramari, el destino de la venta lo decidirán los vecinos y las vecinas y eso nos parece un hito que merece ser subrayado. Akordioak Getxok duen beste arazo bati heltzen dio, tinko eta etorkizuneko ikuspegiarekin. Etxebizitzaren arazoari konponbidea bilatzeko lehen urratsak ematen dira. Ez da konponbidea hemen eta aurten lortuko, ez diogu inori iruzurrik egingo. Urtetan sistemak eraiki dituen egiturazko erasoak ezin izango ditugu egun batetik bestera konpondu. Ezin izango diogu espekulazioari egun batetik bestera bidea itxi, baina bai urratsak eman. Ez da etxebizitza politikan sakoneko aldaketarik egingo, baina esan bezala, adostutako neurri batzuk herritarrek, gazteek bereziki, bizi duten etxebizitza arazo lasgarria arintzen dute. Hainbestetan eskatu dugun etxe hutzen errolda egingo da azkenean. Ez da makala lorpena, errolda gure egoeraren benetako argazkia emango baitigu. Batzuek, Getxon 1000 etxebizitza dut daudela diote, beste batzuek 3000. Jakin behar dugu zehazki zeintzuk diren utzi dauden pisuak, zenbat eta zeintzuk, ondoren neurriak hartzeko. Gobernu taldeak askotan ukatu egin du etxebizitza dutzen errolda egitea, baina azkenean lortu dugu. Baina ezagutzaz aparte, neurriak hartu behar dira berehala. Ezin dugu onartu gure gazteek herritik alde egin behar izatea etxebizitza duin bat ezin dutelako ordaindu. Horregaitik, gazteen independentziarako edo emantzipaziorako alokairuko diru laguntzak martxan jarriko dira, aurten bertan 200 eta 50.000 euro. Eta laguntza hauek geratzeko etorri direla esan dezakegu. Aurreko legealdian, Euskal Herria Bilduri esker lortu ziren ibia ordaintzeko diru laguntzak. Mantendu egingo dira hauek.
Egoera latzak pairatzen dituzten familiek ere izango dute laguntza berezi hori. Kopurua egokitu da eta orain baldintzak egokituko dira. Eta etxe bizitza politiketan aurrera pausoak emateko beharrezkoak diren langileak kontratatuko direla ere adostu dugu. Son importantes los pasos que hemos acordado para dar un giro a la política de vivienda y hacer frente a un problema grave que afecta a nuestro pueblo. No nos engañemos, no podremos acabar con las estructuras y el sistema basado en la especulación de la noche a la mañana, pero sí dar los primeros pasos para cambiarlo. El censo de viviendas vacías, tantas veces solicitado por Euskal Herria Bildu y tantas veces negado, es una realidad. Nos dará la posibilidad de conocer en realidad la realidad exacta y tomar las medidas necesarias. Entre tanto, hay que actuar. Y por eso las ayudas al alquiler para la emancipación de los y las jóvenes. 250.000 euros anuales que vienen para quedarse. O la consolidación de las ayudas para el pago del IBI, beneficio logrado en la legislatura anterior gracias a Euskal Herria Bildu. Beste hainbat arlotan ere eragiten du akordioak. Sustapen ekonomikoan adibidez, Getxoko udalaren subkontratazioen mapa egingo da. Beharrezkoa neurri eraginkorrak hartzeko. Herriko enpresa txikiekin lan egiteko prozedura ezarriko da. Hutsik dauden lonjak merkaturatzeko programa antolatuko da. Lehen aldiz, herri honetan lehen sektorea sektore ekonomiko esanguratsua izango da. Enplegu eta aberastasun sortzailea. Horretarako inguruko ekoizleekin proiektua landuko delarik. Eta udalaren beraren antolaketan ere eragingo du aurrekontuen akordio honek. Langileek askotan eskatu duten balorazioa egiteko bideak ezarriko dira. Aurten bukatzeko helburuarekin. Horrela, udal langileen eskubideak babesteaz gain, udal antolaketa eraginkorragoa egin ahal izango da herritarrentzako zerbitzua hobetzeko helburuz. Inmigrazio teknikariaren lanpostua ere aipagarria da. Plaza egonkortuko baitzaio. Orain arte aldi baterako programa baten ondoriozkoa eta arriskuan zegoenean. Akordioaren eraginez, euskarak behingoz, kirol arloan dagokion errespetua eta babesa ezartzeko pausuak ematen dira. Helduentzako euskaraz izango diren ikastaroak irailean bertan hasiko dira. Eta are gehiago, Getxo kirolakeko euskara arduradun integrala ezartzen hasiko da. Bestetik, Portu Zaharreko auzotarrek mugikortasun eta irisgarritasun arazo larriak dituztela gauza jakina da. Horri erantzunez, igogailua eskatu izan dute askotan, eta aurten igogailu hori jartzeko azterketak teknikoa egingo da. Hemos destacado los asuntos más importantes, pero el acuerdo incide en múltiples aspectos de la vida municipal. En promoción económica se establece un programa para que las lonjas vacías salgan al mercado, otro programa para contratar con empresas locales y por primera vez se contempla el primer sector, la agricultura y la ganadería, como un sector generador de empleo y de riqueza, un proceso que se abordará con las productoras locales. En el ámbito de personal se da cabida a peticiones ya históricas de los sindicatos. Se hará el mapa de la subcontratación en Getxo y se consolida el puesto de técnico de inmigración que hasta ahora dependía de un programa temporal. El euskara entra por fin en Getxo Kirolak. Se consolida el programa Geitu Kirolak. Tendremos cursos deportivos para adultos en euskara y, sobre todo, se implantará el plan de euskara que hasta ahora dormía en el cajón. Laburbilduz, akordio ona da, duina. Akordioak eskerrera eraman baititu aurrekontuak. Eta onartzen dugu, aurrekontuak ez dira gureak. Ez genituzke horrela egingo, inolaz ere. Baina gobernu taldeak eginoko aurrekontuak hobetzera dator sinatutako akordioa. Hobekuntzen helburua finean getxostar guztiak direlako. Horregatik, guztiarengatik, abstenitu egingo gara. Ez direlako gure aurrekontuak. Argi utzi nahi dugu, ez direla gure aurrekontuak. Gureak balira, bestelako sakoneko politika aurrerakoiagoak txertatuko lituzkete. Eta agerian dago hemen ez dela horrelakorik. Eta hala ere, erdietxitako onurak agerikoak dira. Horregatik, aurrekontuei bide emango diegu. Eta bide batez, akordioa salatu duzuen. Iturralde, jauna bezez, junzaitez amaitzen, 12 minutu dena matzea zu eta marratzen euskan. Akordioa salatu duzuen alderdiok, haren onurak ere ikusiko dituzue, eta hemen ikusi eta eztabaidatzen ari garen bezala, udal gobernua kontrolatzea errazagoa izango da. Amaitzeko, Euskal Herria Bildu herriari zor saiola badakigu, eta herriaren erabakiak bere egiten dituela. Eta herriaren erabakia argia izan da. Aurrekontuei bide ematea, eta horretaragoaz. Eskerrik asko. Zuri, bai, eta orain Ciudadanos udal talde politikari dagokio bere zuzenketa partzialei buruz hitzeitea azalpenak emanez edo nahi duena. Santiago Sain. Desde luego, llegados a este momento, hay que...
puntu honetara iritsita esan behar da partida asko ja konprometituta daudela eta honek maniobra aukera txikia uzten digu oposizioko taldeoi. Horregatik Ciudadanosekok kontuz jokatu nahi izan dugu diru gutxirekin jende askori laguntzea. Gure helburua da 3 helbururekin partidak gehitzea, ekonomia sustapena, heziketan ingurumen aula daukagu, bizi ohitura osasungarriak hobetzeko, ekologia, bioanistasunaren garrantzitsua, birziklaketa eta abar hobetzeko. Gero enprendizajeko eskola proiektua, enpresa txiki bat sortzeak zer suposatzen duen ezagutzeko etorkizunean, negozioak gehitu daitezen gaurko gazteen bidez. Eta azkenik, irabazi asmo gabeko erakundei zuzendua, heziketa alorrean jarrera positiboak sustatzeko. Bigarren puntu bat, laguntza sozialena litzateke eta zehazki, Down sindromekoentzat partida gehitzea proposatzen dugu, gure aldetik laguntzak gehiago merezi dutelako pertsona horiek. Etxez etxeko laguntza zerbitzua litzateke, autonomia mugatua daukaten pertsonentza zaharrak izan edoiz, zeren hori apostu estrategiko epeluzerakoan delako familientzako laguntza gizartearen oinarri bezala. Eta azkenik, neurri soziali dagokionez, emanzipazioa, gazten emanzipazioaren aldeko apustua gure gizartearen etorkizuna direlako. Eta horregatik getxok baita ere, honetako iniziatiba guztiak apoiatu behar ditu. Eta 3. eta azken puntua litzateke sustapen ekonomikoa. Zehazki, ekintza soziokulturali dagokionez, turismoa, aberastasuna eta lanpostu zeharkakoak sustatzeko eta sustapen ekonomiko eta neurri enprendizajerako neurriak udaleko enprendidorentzat neurriak arditzan udalak eskerrik asko. Beraz, dakizuenez moduan, orain 2 txanda ditugu, 2 minutukoak, eztabaida zabaltzeko, nahi baldin baduzu, eztabaida zabaldu, behaz, norbaitek hitza hartu nahi baldin badu, bai, Inazio Uriarte. Bai, alkatenaz, eskerrik asko. Bueno, yo comprendo, creo que Nik uste dut, ogazeneko zinegotzian naizenetik badaki ze zaila den emendakinak egite aurrekontuetan, esan behar baita zertarako dirua berde, baina nondik atera. Eta hor sortzen dira arazoak, generiko batera joan dira, hain generiko batera non ez daukan tokirik. Eta zerbait zehaztu dutenean, esaten dute 500.000 euro kentzea, aldi baterako lanean dauden langilentza zer 8-10 pertsona kalera, hori da proposatzen zena. Baina, badago beste alderdi bat, guk baitere, 3 pertsona kalera bota nahi dituena, eta moztu nahi dute bilera politiko bat eduki genuen, Susan Andoio eta Paula Amiebarekin. Ja badira 6 hilabete, eta politikoki eskatu zen mozketarik ez egotea eta aurrekontu parte hartzaileak izatea. Esan genuen, ondo iruditzen zitzaigula, ahalegin bat egintzen, eremu guztietan hori horrela izan zedin, eta horrekin animatu ginen aurrekontuak aurkeztera, eta gero Iñaki Amorrorturen eskuetan utzi zen, eta berak esan duen bezala, galdera guztiei erantzun zaio, informazio batzordera ez dira iritsi egin ziren azken galderak, urrengo bilera handik hilabete batzutara izan zen. Baina horrenik urrutirago noa, guken emendakinak. Enplegua, hitz egiten da behin eta berriz, baina horietaragoaz, eta sustapen ekonomikorako moztea proposatzen da. Alderdi Popularrak hemen ez dute hori egiten. Beraiek sustapen ekonomikorako partida gehitza proposatzen dutelako, eta hori ari dira jokatzen legegintzaldi osoan.
Baina zuek, aizu, zerbait zehazten duzuen erako sustapen ekonomikotik moztu. Jarduera ekonomikoa gehitzeko, balio gehitua sortzeko, enplegua sortzeko partida moztea proposatzen duzu lehentasunak markatzerakoan, lehenengo jentea bota eta gero sustapen ekonomikotik moztu. Bueno, uste dut, ja ez dela besterik esan behar, hori da proposatu denaren laburpena. Ni horraino iristen naiz, ez dut gehiago erantzungo. Beste norbaitek? Eduardo Andrade. Eskerrik asko alkate jauna. Arratzaldeko zirtuarekin jarraitu, Inazio berdin dio, zer aurkezten dugun zerrez, zer eztabaidatu dezakegun zerrez, zeren bestek egindako akordio guztiak hankasboratuko dituzuen ezkero, berdin dio, zer aurkezten dugun. Guk bai, hartzen ditugu seriotan gure proposamenak, eta alderdiei erantzuteko gukeko izateko, aurkeztu dituzten emendakin gehienak apoiatuko ditugu, alkateari almenak entzea, horri buruz asko hitz egin dut ja, bat gatoz, hiritarren parte hartzeko prozesuak alik eta gehien egin behar dira, zergatik egingo da hiritarren parte hartze prozesu bat bentan eta ez da egiten errekaganen, eta txai galdetzen errekaganeko auzotarrei pabilioi lotxagarriaiek nahi dituzten. Gukekin baitere bat gatoz, PMS-eren amaiera pleno honek erabakitzen duena izatea. Orain 300.000, baina gero milioi bateko mailegu gehigarri batekonko bada, bat gatoz baitere gukekin, diru gehiago behar dela ekintza sozialerako eta alde bozkatuko dugu bilduren emendakinak ez ditugu apoiatuko, dirua oparitzea delako, zergaken gehituz ordaintuko dela. Lehenengo, hiritarrei kendu behartzaile, tasak igoz, diru hori. Hiritarren emendakinetan abstenitu egingo gara errukiagatik. Zeren 50.000 eurotako emendakin bat, horrelako 1.000 eurotako partidak adibidez arratoien kontra, 5.000 eurorekin, 15.000 eurorekin, partido horiekin ezer gutxi egin daiteke. Idea ona da, baina planteatzen diren kantitateak, honekin, diru kantitate honekin ez da ezer mugitzen. Hori da, gure jarrera emendakinen aurrean. Asko. Ignacio Uriartek baztertutako emendakin batzuei egin die referentzia, hori ez daki baliagarria den, lehenago alkatek esan baitu, horiek kanpoan geratzen zirela, esaten du guk 3 langile kalean utzi nahi ditugula, horrela da, nahi dugu, aholkatetzako aholkulariak kanpoan ustea, horretarako dauzka 500 langile, bere zerbitzura zertarako behar ditu ire aholkulari. Guri asko kritikatu zaigu iraganeko pleno batean, lanaldi erdirako bat hartu dugulako. Partido Popularrak bat dauka aholkularia lanaldi osorako, Bilduk ere bai, eta guk bat daukagu lanaldi erdiarekin, eta alde horretatik gu izan gara kritikatuenak hemen gure programa politikoak, gure web horrian eskegita dagoena, iazko apiriletik, aholkulariak onartzen ditugunean oposizioko talde guztientzat, eta bat bera ere ez gobernu talderako, eta emendakin hau dago guztiz koherentea gure programarekin. Bestalde, esaten duzu, sustapen ekonomikotik entzen dugula. Esango nuke nahiko eskizituak izan garela, nondik atera nahi dugun gure emendakin partzialetarako dirua. Kontu handiz, begiratu ditugu partida presupuestario guztiak, eta iraganeko
ejerzizioetan gehiegi zeduki dutenak atera ditugu. Beraz, ez diogu Uriarte jaunari ulertzen benetan. Aurkeztu ditugu emendakin partzial batzuk, nahiko humilak esango nuke, partzial bat aurkeztu dugu aipatu ez duguna, adibidez webcam bat jartzea, Getxo Kirolak enfaduran, Gobela ibaiaren egoera errealean kontrolatzeko 10.000 euro, ez dutuzte gehiagi eskatzen dugunik. Zentzu berean, aurkeztu dugu emendakin partzial bat eskatzeko, bidegarritasun azterketa bat egin dadin Alkortako portu zaharrerako 20.000 euro. Eta azterketa teknikoetatik atera dugu aurreko urteetan, lan tekniko horiek ez baitute aurrekontuan dagoen diru hori kontsumitu. Ez dugu ezer berezirik eskatu. Eskerrik asko. Beste norbaitek? Ignacio Uriarte. Azkenengo txanda. Sí, bueno, yo por... Aurrekontu berriak dira orain aurkezten direnak, proiektu berriekin, eta dagoen 84 milioitako aurrekontutik, hemen haua betetzen zaigu esan ez dugula moztu nahi, eta mozten dugu gehien haua betetzen zaigun tokitik, enplegutik. Aurrekontu berriak daude, proiektu berriak daude, eta esekutatuko dira, baina proposamenetan nik badaki zaila dela emendakinak egitea. Esan behar delako nondik kentzen den. Baina, demontre. Deigarria da, honi buruz gehien hitz egiten duena, zuzenean, dejoa alegin gehien egin behar den eremura, alorrera, balio gehitua sortzen duenera, jarduera ekonomikoa sustatzen duena, eta horri kentzen diozue, ez hitz egiten duzuenean, baizik, benetako politika egin behar duzuenean. Ona etorri eta busti behar den momentuan etor bustitzen zarete, testen duzue sustapen ekonomikotik kentu. Harrigarria da. Nik ez dut ulertzen. Zefolanda. Dia dena esan da dago, baina nik aipamen bat. PPko bozera maile suplenteari errukiz abstenitzen dela Ciudadanosekoen emendakinen aurrean, zue zarete errukia edukitzekoak, zueta zeduk behar dugu, ezin zarete, etzarete gai, emendakin bat forman aurkezteko. Eskuinaren eraginkortasuna nabarmen geratzen da. Eta Ogasuneko zinegotziak esan duen bezala gainera, kilo erdi bat, moztea denboraldi baterako lana dutenentzat, irizpide ekonomikorekin oski ez nator bat, eta gainera etzarete gauza ez da emendakinak behar bezala prestatzeko ere. Eta gero gainera alkatearen perreria zitza erabili duzue gazteleraz, guk, gustora eztabaidatuko genuen zuen emendakin horietaz, eta zergei buruz esaten dituzuen gauzak, uste dut inkompetentzia ariketa erabateko bat egin duzuela, eta gukeko lagunoi, erren bazterrei beti korrontearen zentzuan neurtzen direla, eta padel zelaiak, laugarren frontoi oia espaldin bada, ezagiz takimetriko jaso duzuen 15.000 metro garratu ateratzeko, detaileak dira. Baina Inaziok esan duen funtsezkoaren arekin geratu naiz. Baina, esan, Alderdi Popularraren eta guken emendakinak ari garela eztabaidatzen. Oierrek aurkeztu duena batez ere mailegu gehigarriak ziren, noski ados gaude, adotuztuta daudelako. Baina, emendakinak berez, gukek eta pepek aurkezten dituztenak benetan lekuzkanpokoak iruditzen zaizkit, oso gutxi landuak, benetan errukia ematen dutenak. Sí, Santiago. Yo no tenía pensado.
ez neukan pentsatu hitz egitea, baina Andrade jaunak esan duenaren bidetik hitz egiten dute. Alderdi Popularren emendakinak ikusi ondoren esan Antzas Castilla. Gezurra dirudi Alderdi Popularreko 3 zinegotzik 10 urtetik gora daramatzatenak hemen ahaztu egintzaile aurrekontu batzuk nola egitea. Hau da, nire lehen legegintzaldia, lehen urtea, eta gutxenik gure emendakin guztiak aurkeztu ditugu, eta ez dizkigute atzera bota, ongi aurkeztuak zeudelako, eta eskailerakin gora bera, ibili gara egunero, galdetzen, ea aldaketak egin dituen partida konprometituak zeuden, eta 300.000 eurotakoak izan arren, gehienak konprometituta zeuden, beraz gure ekintza tartea horria da. Eta hori egin behar zenuten, nik ere egin nezakeen, hartu egun batean nire etxean ordenagailu aurrean aurrekontuak, eta esan, begira, bigarren kapituluan, diru asko dago, hemendik hartu eta hemendik abiatuta egingo ditut emendakin guztiak, eta lasai geratuko nintzen. Lanean pasatu ditudan 2 aste hauek, ikertzen, partida goiti bera begiratzen, jakiteko zer egin ezaken zerrez, zuk etzarete molestatu ni bai. Eta esaten zenuten, egoera hau islatu nahi nuen. Eta egin behar izan dugun lana, zinegotzi bat bakarrik izan da, lanaldi erdiko administrari batekin. Eskerrik asko. Bai, Eduardo Andrade, zurea daitza azkenengo txanda 2 minutu. Bai, eskerrik asko alkate jauna. Emendakin partzialak hitz egiten ari gara, txefo, burua atera beharra daukazu, baina ja, Ciudadanosen kontrako defentsa defenditzen, zu ateratzea, Ciudadanos defenditzen zer, ez dakite beraien burua defenditzen, egin behar duzuna da, eztabaidatu, ez hor, kikilduta egon, entzuten, bestek esaten dutena, eta niri ez lidake horren beste grazia egingo, gobernu taldeak egin duena, emendakinak kentzea, zeren zuri, alderdi sozialistan zeudela egin zizuten baita ere hori, orain tronuen ganbara horretan zaudelako, zeren egin dutena perreriak dira, ez da baidu egiten dira, eta bozkatu. Eta gaur, esan dugun bezala, hau zirko badagoelako, alderdien arteko akordio bat, ez da dinezer ez da baidatu, ez da dinezer onartu. Ciudadanos edagokionez laguna. Mailegu gehigarriak daude, emendakin bat ere ez, ordenantza fiskalak, emendakin bat ere ez, 50.000 eurotako emendakinak, naiz eta zu bakarra izan, alegin handiago egin zen ezaken. Emendakinak asmoan onak dira, baina kantitate ekonomikoari dagokionez, ez duzu udalak nola funtzionatzen duen ezakizu, baina 5.000 edo 1.000 eurotako emendakin bat aurkeztea, barregarria da, nire respetu guztiarekin. Urrengo aurrekontuan ikusiko duzu nola ekarriko dituzun emendakin handiagoak, ez zara sartu alkateari almenak kentzeaz, hiritarren parte hartzeaz. Gaur hemen hitz egin diren hainbat gairen aurrean, Ciudadanosek ez du jarrerarik hartu, eta denbora izan du besteok bezala. Bigarren txanda azkena, 2 minutu. Eskerrik asko. Azken txanda hau aprobetsatu nahi dut, gogorarazteko behin gehiagotan, aurkeztu ditugun emendakinetako 2. Bereziki gogorarazi nahi dizkiote Bilduri, beraiek oso koherenteak izan daitezkelako beraien diskurtsoarekin, eta emendakin partzial hauen alde bozkatu, beraien helburu bakarra izanik, ez dadila behar gabeko luzapenik egon aurrekontuetan.
gure bi emendakin partzialetan, bueno, EH Bilduri eskatzen diot alde bozkatzeko, beraien programaren kontra ez dijoalako, PNV-rekin daugaten ituna ez duelako apurtzen, bi emendakin jaue bakarrik esaten dute luzapenak baldin badaude, alkateari almenak kentzeko. EH Bilduri baita ere eskatzen diot, mesedez, bozkatzeko, 10.900 eta 46 emendakinaren alde bozkatzeko lurraren udal ondarea ez ikutzeko. Ez dadila hori, alkatearen almenpean geratu ez dezala egin, desegin nahi duena. Eta honek ez du hausten gobernu taldearekin egindako akordioa. Azken osoko bilkuran, etxebizitza sozialetarako 600.000 euro getxo antzokira joan ziren. Azken urte hauetan, alkateak zeinatu ditu 21 milioi eurotik gorako maileguak getxo antzokira eta kulturretxerako. Oposizio guztiaren artean, gera darazit ezagun hau behingoz, eskerrik asko. Zuri, Oier Iturralde, zure da hitza. Ara, guk taldeari argi eta garbi izan behar diogu oraingo honetan berandu iritsi dela. Proposamen hau berandu datorrela. Bere garaian aurkeztu izan bazenute agian akordio horretara iritsiko zen, baina berandu etorri da. Zoritxarrez berandu etorri da. Guk ere bat egin dezakegun arren, emendakin hauen kontra foru araua dago, eta emendakin horren kontra foru araua baldin badago, gainetik dagoen araua izan da, ez dauka lekurik. Aparte, berandu dator. Behar ez den prorroga da, gainera. Bai? Ez da beharrezkoa prorroga hori. Eta batez ere, erantzuten tematu baino gehiago, aurrekontu akordio honet dituen lorpenak, lehen aipatu ditudanez, lorpen orokor bat nahi nuke orain hemen mai gainean jarri. Eta hori dain zuzen ere, lehen aipatu duan bezala parte hartzarena. Eta parte hartzearen bidez lortu dugulako akordio hau. Egia da, parte hartze txikia, parte hartze mugatua, baina parte hartzea azken finean. Parte hartzearen munduan hasi berriak gara. Herritarren parte hartzean hasi berriak gara. Eta guk Euskal Herria Bildukok, Getxoko udalerrian, auzo ibili garenok, bederatzi asamblea egin ditugu gure auzokideekin. Asamblea horietan, hasieran gure programan, herri programan, azaldu genituen aurrekontuetarako ze eskakizun genituen, ze proiektu zeden gure proiektu politikoan, asambleetan eztabaidatu ziren. Asamblea horietan, herritarrek, auzokideek, behar izan berriak plazaratu zituzten, behar izan batzuk baztertu ziren. Akordio batzuetara heldu ginen auzokideekin. Behar izan horiek, akordio horiek, negoziaketa prozesura eraman zituzten gure ordezkariek. Asko eztabaidatu ostean lortu zen akordio batera iristea, asko eztabaidatu ostean. Berriz ere errepikatuko dut. Hauek ez dira gure aurrekontuak, ez dira EH Bilduren aurrekontuak, baina hobekuntza asko dituzte. Eta batez ere, herritarren oniritzia daukate. Herri asambleetan oniritzia eman delako, eta batez ere, azkena asamblean, herritarrek baiezko eman zigutelako. Ez da lau zinegotzion baiezkoa, herritarren baiezkoa delako. Eskerrik asko. Beraz, amaitu ditugu txandak, amaitu dugu eztabaida eta bosketara pasatuko gera. Aldez aurretik berriz errepikatu behar dut. Vamos a someter a la consideración y a la votación del pleno aquellas Bozkatuko dira, lege galbaea gainditu duten emendakinak. Eta legea hitz egiten dugunean, ez gara ez arbitrariotasunaz, diskrezionalitateaz ari. Legea guztioi aplikatzen zaigu. Eta indarrean dagoen legediaren arabera onartutako emendakinetaz ari gara. Eta ondoren bozkatuko direnak dira legalak. Alderdi Popularrak aurkeztutakoak bat, aipatu egingo ditut, denok jakin dezagun. Alderdi Popularrak aurkeztutako 10.830 garren emendakina. Aldeko botuak. Grupo Popular, Partido Popular, Gugetxo. Abstenciones. Ciudadanos, en contra. Nacionalistas, Socialistas y EH Bildu. Ez dakit entzun diot Alderdi Popularreko bozeramaleari esanez Gugetxoko hainbat zuzenketa partzaren alde egingo zutela, beraz, uste dut joan behar dugula
zuzenketaz. Ezin dugula blokean boskatu. Ados? Vale. Orduan jungo gara, en este caso, enmiendas parciales presentadas. Guk getxoren emendakin partzialak, registroan, 10.926, votos a favor, en kontra, EH Bildu eta Ciudadanos, beraz, bertan bera geratzen da. 10.929 es el número de la segunda enmienda. 10.929 garrena, votos a favor. Abstentzioak, Ciudadanos, kontra, jeltzaleak, sozialistak eta EH Bildu, bertan bera geratzen da. 10.931, no añadir un punto al artículo 9 de la... No. Votos a favor. Partido Popular, Gugetxo, abstenciones. Ciudadanos, contra. Nacionalistas, Socialistas y EH Bildu. 10.934. Abstentzioak, Ciudadanos, kontra, jeltzaleak, sozialistak eta EH Bildu. 10.936, añadir un punto al artículo. Alde, Popular, Gugetxo, abstentzioak, Ciudadanos, kontra, jeltzaleak, sozialistak eta EH Bildu. 10.943, sobre dotación para de un plan de consultas ciudadanas. Alde, Gugetxo eta Ciudadanos, abstentzioak, EH Bildu eta PP, kontra, jeltzaleak eta sozialistak, bertan bera geratzen da. 10.946, sobre añadir nuevos puntos al artículo 31 de la norma municipal de ejecución presupuestaria señaladas en la enmienda. Alde, Gugetxo eta Popularrak, abstentzioak, EH Bildu eta Ciudadanos, kontra, jeltzaleak eta sozialistak, bertan bera geratzen da. 10.905. 10.951. Getxo Kirolak Faduran. Eta Ciudadanos, abstentzioak, EH Bildu eta Popularra, kontra, jeltzaleak eta sozialistak, bertan bera geratzen da. 10.953, sobre contratación de un estudio de vialidad. 10.953. Abstentzioak, EH Bildu, PP eta Ciudadanos, kontra, jeltzaleak eta sozialistak, bertan bera geratzen da. 10.950. 10.954. Gugetxo, abstentzioak, EH Bildu, Partido Popular eta Ciudadanos, kontra, jeltzaleak eta sozialista, bertan bera geratzen da. EH Bildu, aurkeztu ditu 1, 2, 3, 4, 5, 6. EH Bildu ha presentado 7 enmiendas parciales. No sé si las podemos votar en bloque o si alguien va a votar diferente en alguna de las enmiendas. ¿Podemos votar en bloque? Sí. Por lo tanto, estas son las enmiendas. 10.804 para cambiar la versión actual del tercer artículo. 10.807 para cambiar la versión de otro artículo. 10.808 para cambiar la versión actual del artículo 10, 10.809 para cambiar la versión actual del artículo 12, 10.811 para cambiar la versión actual de otro artículo, 10.812 para cambiar la versión actual de otro artículo. Zuzenketa zenbakia bezala, 2016ko sarrera eta gastuen zerrenda proposamenaren aldaketa bertan azaltzen den edukinaren arabera. Beraz, bloke guzti honetaz bozkatuko dugu, zuzenketa honen alde, jeltzaleak, sozialistak eta EH Bildu, kontra, Popularrak, abstentzioak, Gugetxo eta Ciudadanos. Beraz, honetzita geratzen dira guztiak, eta Ciudadanoseko udaltalde politiko aurkeztutako zuzenketa egingo diogo aurre. Ez dakit udaltalde politikoren bat zuzenketa honetaz beste
beste iritziren bat badaukan blokean ez boskatzeko, denok, bai, orduan jungo gara, zuzenketaz. Con el número 10.887 por el Grupo Municipal de Ciudadanos sobre la importancia de emprender negocios, a favor, alde, Ciudadanos, abstentzioak, Popularrak eta guk getxo kontra, sozialistak eta jeltzaleak bertan bera geratzen da. 10.890, número de registro, acción sobre acción e integración. Ser más lento. A ver, berriz bozkatuko dugu. 10.887, sobre la importancia de emprender negocios, propuesta de... 87. Zuzenketaren alde, Ciudadanos, abstentzioak, guk getxo, EH Bildu eta Alderdi Popularra, kontra, jeltzaleak eta sozialistak. Beraz, bertan bera geratzen da. Urrengoa, 10.880 10.890 sobre acción e integración social. Alde, Ciudadanos, abstentzioak, guk getxo, EH Bildu eta Popularra, kontra, jeltzaleak eta sozialistak. 10.894 es el número del registro de la propuesta de Ciudadanos sobre actividades socioculturales conforme a lo dispuesto en su tenor literal. Alde, Ciudadanos, abstentzioak, guk getxo EH Bildu eta Popularra, kontra, sozialistak eta jeltzaleak. 10.900, mejor dotación de servicios sociales. Alde, Ciudadanos, abstentzioak, guk getxo eta Popularrak, kontra, jeltzaleak, sozialistak eta EH Bildu. 10.906 sobre ayudas a personas con síndrome de Down. Alde, Ciudadanos, abstentzioak, guk getxo eta Popularrak, kontra, eta EH Bildu, ondo da, iaskari, bai, eta kontra, jeltzaleak eta sozialistak. 10.909 sobre aumentar la partida de desratización. Alde, Ciudadanos, abstentzioak, guk getxo eta Popularrak, kontra, jeltzaleak, sozialistak eta EH Bildu. 10.913 sobre financiación de instituciones sin fines de lucro conforme al tenor literal de la enmienda. Alde, Ciudadanos, abstentzioak, guk getxo eta Alderdi Popularra, kontra, jeltzaleak, sozialistak eta EH Bildu. 10.916 sobre potenciar centros de bachillerato y ciclos formativos. Alde, Ciudadanos, abstentzioak, Popularrak, kontra, jeltzaleak, sozialistak, guk getxo eta EH Bildu. 10.918 sobre promoción de hábitos de vida saludable. Azkenengoa, alde, Ciudadanos, abstentzioak, guk getxo eta Popularrak, kontra, jeltzaleak, sozialistak eta EH Bildu. Beraz, osoko zuzenketak eztabaidatu eta bozkatu ondoren, zuzenketa partzialak eztabaidatu eta bozkatu ondoren, bozkatuko dugu, onartuak izan diren zuzenketen arabera geratu dena hasierako proposamena. Aurrekontuaren proiektua onartu diren zuzenketa partzialen aldaketen arabera. Beraz, aurrekontuaren proiektuaren alde, jeltzaleak eta sozialistak, abstentzioak, EH Bildu eta Ciudadanos, kontra, guk getxo eta Alderdi Popularra. Beraz, honetxita geratzen da aurkeztutako urterako Getxoko Udalaren aurrekontu orokorraren proiektua. Mila esker. Eta hurrengo puntura pasatzen gara. 78. puntuan, trakzio mekaniko duen ibilgailuen gaineko zerga arautzen duen zerga ordenantzaren aldarazpena behin-behinean honesteko proposamena 2017 urterako. Behin eta berriro aipatutako bozeramalaren batzorde horretan adostu genuen zergen eta tasen ordenantzen esparruan sartzen ginenean lehenengo puntuan hain zuzen ere zabalduko genula zergen eta ordenantzei buruzko eztabaida orokorra. Hau da, osoko bilkura honetan sartzen diren ordenantza tasen eta zergen ordenantzen guztien inguruko
eztabaida hain zuzen ere lehenengo puntu honetan. Beraz, lehenengo emango diot hitza Udaltalde Gobernuaren ordezkariari, Inazio Uriarteri hain zuzen ere proposamen orokor horretaz hitz egiteko eta aurkezpena egiteko, eta gero Udaltalde politiko bakoitzak ukiko ditu 10 minutu bere iritzia azaltzeko, eta gero eukiko dugu 2 minutuko erantzuna edo replika talde bakoitzarentzako. Beraz, hasten gara, Inazio Uriarte, zurea da hitza, azken batean proposamen orokor hori aurkezteko eta saltzeko. Alkate jauna, etiko moduan eskerrik asko. Eskerrik, gracias. Tasa eta zergi buruz hitz egingo dugu, udal gobernu. Orain, tasei buruz hitz egin. Udalezpen proposatzen dugu. Trakzio mekaniko duen ibilgailuen gaineko zerga, Jesusen bihotza udal egoitzan laguntza jaso eta goteagatik dagoen tasa, Getxoko Andres Isasi udal musika eskolako zerbitzu gintzagatik dagoen tasa, Zaborra bildu, garraiatu eta tratatzagatik dagoen tasa, estoldereagatik dagoen tasa, ibilgailuak bide publikotik kentzagatik dagoen tasa, udalerri jabaria atzemategatik dagoen tasa, animalian biltzea eta txakur zerbitzuagatik dagoen tasa, eta azkena akuarium getxo bizitatzagatik daukagun tasa. Proposamen honen helburua udal diru sarreren eboluzioa normaltasunaren bidean sartzea da. Con carácter general, las tasas e impuestos municipales han permanecido congelados desde el año 2007. Ha habido excepciones como la rebaja de la tasa de basuras del año 2009 en un 30% para las viviendas y en un 35%. Euneko 25ean igo dira saltokientzat, trakzio mekanikoko ibilgailuen gaineko zergan eta gama altuko kotxeentzat. Oro har, proposatzen da euneko 0,75 eguneratzea eta beste aldaketa zehatz batzuk, adibidez, udalegoitzaren tasak, akuariumaren tasak, edo euneko 80 beheratzea zenbait ekintza. Orain, horren laburpen txiki bat azalduko dut. Bakoitzaren laburpen txiki bat egingo dut. Hasiko naiz lehenengoarekin. Trakzio mekanikoko ibilgailuen gaineko zerga. Euneko 60 igotzea proposatzen da. euro zentimo igoko da urtean. Motor elektrikoko autoentzat ere igoko da. Eta bar, bigarrena, Jesusen bihotza udal egoitzan egoteagatiko eta laguntza jasotzeagatiko tasa aldatzea proposatzen da. Hori proposatzen da Bizkaiko Foru Aldunditik ez datozen egoiliarrentzat. 3.000 eta piko eurokoa da tasa hilean. Hori da gastua egoiliar bakoitza mantentzeko hilean zehar. Gainerakoa guztion zergekin ordaintzen da, eta hitzarmen horretan ez dagoenarentzat 2.100 eurokoa da gutxi gorabehera hilean. Eta noski ezin dutenek ez dute ordaintzen udal egoitzan. Orain dela asko izan da horrela eta horrela izaten jarraituko du. Hori kontuan hartzen da, haien behar guztiak asetzeko egon daitezen bertan. Musika eskolaren tasa proposatzen da horiek beheratzea, murriztea eta diru laguntzak ahaztea ekonomia gaitasun txikiagoa duten ikasleentzat. Proposatzen da matrikula euneko 86 eurotik euneko 30 jeistea eta ikasgai bat 9 hilabetez ordaintzen dena 5 eurora murriztea. Horrez gain, beste igoera bat, instrumentu eskolak igotzea eta talde eskolak ere beheratzea. Beti ere, zerbitzuaren iraunkortasunari begira. Diru laguntzen helburua hori da. Tasen jarraitutasuna mantentzeko. Beti pentsatzen dugu gogoratu behar dela ikasleen finantziazioa musika eskolan euneko 16aren ingurukoa dela. Hau da, kostu osotik
bakarrik 16% gutxi gora bera ordaintzen dute bertako erabiltzaileek, bertako ikasleek. 23% izan dadin gomendatzen dugu. Bestea, finantziazio publikoa da. Funtsean, Getxoko udala 70%. Laugarrena, zaborra biltzeko, garraiatzeko eta tratatzeko tasa. Familia bakoitzak, 18 zentimo gehiago ordainduko ditu 3 hilean behin. Eta 0,72 euro urtean. Hori beheratuko da gutxieneko soldata baino gutxiago ordaintzen dutenentzat, eta baldintza batzuk betetzen duenek ere berapen bat izango dute. Getxolanen dauden pertsonak adibidez. Estolderia tasa 0,76 igotzea proposatzen da. Eta 2 edo 3 zentimo izango dira hilean. Salbuespenak ere badaude, Getxoko zenbait taldeentzat, familia ugarientzat, eta zaborra tasarekin gertatzen den bezala, 50%an aldatuko da. Horrela, aurre ikusten da, edo proposatzen da 0,75 eguneratzea. Hori garabi zerbitzuan. Eta bide publikoan proposatzen da 0,75 murrizketa eta beherapen bat. Beherapen bat, ekintza horiek sustatzeko, sinema besteak beste. Animaliak batzeko eta txakurren zerbitzua eguneratzeko proposatzen da. Azkenengo 8 edo 9 urteotan 4% igo da IPSA. Beraz, igoera hori 30% ingurukoa izango da. Bertan sartzeagatik. Hau da, sarrera igoko da. Hau izan da egin nahi nuen laburpena. Badakit ordenantzek horri alde asko betetzen dituelako, baina laburpena egin nahi nuen. Eskerrik asko. Lehen ez dut aipatu, baina zerga eta tasen ordenantzi dagokionez bakarrik Alderdi Popularraren udaltalde politikoak aurkeztu ditu zuzenketak. Beraz, Alderdi Popularrak badauka aukera 10 minutu luze horietan asaltzeko eta aurkezteko euren zuzenketak. Hain zuzen ere, adostu dugun moduan, gero puntuz puntu joango garelako izendatzen eta bozkatzen bakarrik. Beraz, Errondare zurea da hitza. Eskerrik asko alkate jauna. Lehen esan dudan bezala, astean, aurrekontuak oso garrantzitsuak dira, baina garrantzitsuena ez da haiei buruz esaten dena, baizik eta esaten ez dena. Eta hori esen esaten aurrekontuei buruzko akordioak aurkestean. Prentza aurrekoan, Bilduri, ahaztu zitzaion aurrekontuekin batera tasak igoko zirela, baina alkateak esan zuen. Ez batak ez besteak ez zuten esan akordio hau legegintzaldi osorako dela. Konpromiso bat hartu dute tasak eta zergak urtero igotzeko. Igoko da IPSA igotzen den bezain beste. Beraz, jakin dezaten EAJ eta EH Bilduk tasen igoera itundu dutela legegintzaldi osorako. Hori ez da gertatzen ekonomiaren araberakoa izaten delako. Egoeraren arabera aldatzen delako. Baina IPSAren arabera izango da, baina noski 2016ko IPSA minus 0,4 izan da, eta hemen igo da 0,75, baina ikusiko dugu arratsaldean zehar gehiago izan dela. Beraz oso larria da egoera. Guk uste dugu ez direla tasak ezta zergak ere igo behar. Getxok Bizkaiko zergarik eta tasik altuenak ditu eta ia Euskal Herri osokoak. Beraz, Getxok zergak eta tasak jaitsi behar ditu herritarrentzat. 50 milioi euroko soberakina daukagulako diru zaintzan, baina ikusiko dugu arratsaldean zehar EH Bildu eta EAJ taldeek nahi bezala erabiliko dutela diru hori. Baina soberakin horrekin urtebete egon halko ginateke zergak eta tasak ordaindu gabe. Baina EAJ horretan dabil jolasten. Eta diru hori erabil daiteke tasak ez igotzeko.
oraindik dirua dago aurreko legegintzalditik kobratu gabe, ez delako iruzurra, ez da presio fiskala kontrolatzen. Beraz, uste dugunez, Getxok ezin duela eta tasak mantendu behar dituela horrela, 26 zuzenketa egin ditugu. Lehenengo zirkulazioaren gaineko zerga, hasieran esan genuen tipoak mantendu behar zirela. Ez dugu esango jaitsi behar direla, baina esango dugu mantendu behar direla. Izan ere, Getxo Bizkaiko batezbestekoan dago, eta zirkulazioaren gaineko zergan, udalneten ikusten den bezala, Aldundiaren orrialdean, Getxoko maila, batezbesteko maila da, 124. Guk nahi dugu, hemen, batezbesteko tipoa mantentzea. Eta hori da gure zuzenketa guztien funtsa. Baina bereziki, gama altuko eta potentzia handiko autoentzat, Euskal Herriko zergarik altuena ordaintzen dugu, garestienak gara hemen. Bildurekin 2013an sinatutako beste akordio bati esker. Hori beheratzeko eskatzen dugu, eta biziki beheratzea nahi dugu. Horrela, 258 euro ordaintzetik, 162 eurora pasako litzateke, eta aurrezketa nahiko handia izango litzateke. Eskatzen dugu, kontuan hartzeko, gutxi kutsatzen duten kotxeetan inbertitzen duten herritarrak. Beraz, obariak eskatzen ditugu, 160ko, 140ko, edo 175ko obariak. Hibridoak badira, eta ez bakarrik elektrikoak badira. Eta nola ez? Zuzenketa bat egiten dugu familia ugariak laguntzeko. Izan ere, horiek izaten dituzte auto handiak familia garraiatu izateko. Getxon horrelako familiak ditugu eta hori murrizteko eskatzen diegu. Egoitzari dagokionez, 104 jaisteko esaten da, baina non esaten da hori horrela ordaindu behar dela udal egoitza batean, ez da pribatua, publikoa bada. Aldundiak ordaintzen ditu kasu batzuk, baina hau udal egoitza da. Baina non esaten da egokitu behar garela koste errealera? Beraz, horren aurka gaude eta tasa mantentzeko eskatzen dugu. Musika eskolaren kasua izkutatutako beste akordio bat da, eta horri buruz ere ez dute hitz egin prentza aurrekoetan. Baina EH Bilduren eta EAJaren arteko akordioan esaten da, egokitu nahi dituztela tasak 133 biltzera. Hori musika eskolaren kasuan noski. Ez, igoko ditugu kostuak erabiltzaileentzat. Horrek esan nahi du oso epe laburrean bikoiztuko ditugula tarifak musika eskolan. Baina Bilboko musika eskola aztertzen badugu eta tarifak ikusten baditugu webgunean ikus dezakegu hemen gehiegi kobratzen dugula. Adibidez, Bilbo matrikula 10 eurokoa da eta hemen 30 euro kobratzen dira. Instrumentu bat erabiltzea 255 euroko prezioa dauka Bilbon, eta hemen 300 baino gehiago. Bilbon matrikula 10 eurokoa da eskola batzuetarako, eta hemen iaia bikoitza ordaintzen dugu, kobratzen dugu. Bilborekin alderatuz. Beraz, tasa horiek igo nahi izatea, musika eskolako tasak igo nahi izatea, penagarria iruditzen zaigu eta horregatik egin dugu zuzenketa hori. Horrez gain, familia ugariei obari bat emateko eskatzen dugu. Zaborren gaia okerragoa da. Bizkaiko 5. delako, eta Bilbo handiko guneko 5. ere. Horregatik egokitzeko eskatzen dugu, Bizkaiko batezbestekora egokitzeko, horrekin nahikoa genuke. Horregatik 3,3 jaisteko eskatzen dugu. Horrez gain, saltokien banaketa aldatzeko eskatzen dugu. Tamainaren arabera egitea egokia iruditzen zaigu, baina kalearen mailaren arabera tasa zerbitzua ordaintzeko da. Ez dugu gehiago ordaintzen banatzeko, baina ostalaritzan ez da kale banatzen.
bakarrik kontuan hartzen dira metro karratuak. Horrek zentzua dauka, baina zergatik ostalaritzan metro karratuak bakarrik eta saltokietan kaleen arabera ez dugu ulertzen eta horregatik eskatzen dugu murrizteko. Horrela, zaborren tasa asko merkatuko da gure saltokientzat. Horrez gain, Getxon hasi nahi diren saltokiak eta negozioak tasa hori ez ordaintzeko eskatzen dugu. Opor fiskal bat proposatzen dugu, bai zaborrari dagokionez eta bai beste tasa batzuei dagokionez. Inaziok hori ezagutzen du, norbaitek negozio bat edo enpresa bat sortu nahi badu Getxon gastu guztiak hartuko ditu kontuan, eta zerga bat edo tasa bat gastu bat da, eta zaborrena oso altua da. Horrek desanimatzen ditu enpresariak, eta horregatik joten dira sopelanara edo beste leku batzuetara, baina ez, guk Getxora etor daitezen nahi dugu. Beraz, berapen bat egiteko eskatzen dugu. Eta estolderia tasa ere murrizteko eskatzen dugu. Bilbo handienetarikoa delako eta Bizkaiko batez bestekora hurbil dadin eskatzen dugu. 5% gutxi gora bera jaisteko, ez da gehiegi. Familia ugariak laguntzeko ere eskatzen dugu. Mantentze lanetarako laguntza emateko. Bide publikotik ibilgailuak kentzeko tasa ere igoko da, baina ez dugu hori zentzuzkoa ikusten, guk mantentzeko eskatzen dugu tasa, orain dagoen tasa mantentzeko. Bizkaian dagoenari hurbiltzeko. Horrez gain, eskatzen dugu hobari batzuk ezartzeko. Adibidez, ibilgailu elektrikoak dituztenei hobari bat emateko. Jendeak inbertitzen du, kotxe edo auto elektriko bat erosten du eta adibidez ota doan izatea eskatzen dugu. Horrela, herritarrek ibilgailu elektrikoak gehiago erabiliko dituzte edo erosiko dituzte. Horrez gain, gobernu taldearek alde gaude material zinematografikoari buruzko tasa jaisteari buruz. Kultura sustatzea delako. Eta horregatik beherapenaren alde gaude. Eskatzen dugu, mantentzeko ez dugu ulertzen zergatik igo behar diren zergak IPSA negatiboa izan bada. Azkenik, akuariumarena. Beti esan dugu, hobe litzatekera iztea 52.000 euroko galerak ditugulako urtero. Baina, foru aldundiaren dirua Getxoko herritarrena da. Beraz, dirua zautzen ari gara hor eta ez dauka zentzurik. Tarifak igotzea ere ezaigu bidezkoa iruditzen. Jende gutxi doa, baina igotzen bada askoz jende gutxiago joango da. Beraz, batez besteko tipoa mantentzeko eskatzen dugu Bizkaikora hurbiltzeko. Bai, Susana Andoio. Zurea da dicho. Gracias, señor alcalde. Buenas tardes a todas. A ver, teniendo en cuenta... Kontuan edukiz. Ordenantzen planteamentua gobernu taldeak bildurekin lortutako akordioa dela, kontuan izan da, guztien aurka bozkatuko dugu. Aurrekontu akordioa da bat, eta guken ustez, herritarren partaidetza gehiago, demokrazia gehiago, politika sozial hobeago bat, etxe bizitza egokiago bat, hiritarren beharretara egokitua, hiri parke urbano bat, horiek dira gure helburuak eta dakar ekarri den planteamendu ezator bat gurearekin. Ez dugu ahaztu behar aldatzen den, proposatzen den aldaketak ez duela bat egiten legegintzaldi honetarako euskal musikaren 23%aren zama erabiltzaileek hartzea, Sagrado Corazón Jesusen igoera, susmoa daukagu baitere ibiaren eguneratzea. Horretara joango dela, alegia datozen urteetarako zama gehitzenen da, inposizio zama, eta ezin dugu hori onartu. Zerga zama 2019 arte
planteatzen da, eta ez dago programarik, zeren gaur urte PNV-ek etxe bizitza planik gabe jarraitzen du. 2000-2012an, 17.000 gaztek alde egin dute 25-35 urte bitartean. Ez dago oraindik 3.000 auzotarren etxe bizitza beharrei erantzuteko biderik etxebide 2012an egindako txostenaren arabera. Ez da deitu, naiz eta 9 hilabete igaro diren, enplegurako maila. Lanpostu balorazio bat dago, 90-ekoa, 2005-ekoa etzen burutu. Ez dago eremu desberdinen organigramarik, ez dago karrera profesionalik eta iazko uztailetik pertsonal eremuko arduradunik gabe jarraitzen dugu. Privatizatu egin dituzte zerbitzu ugari, aztertu gabe kostuak eta kontratazio zuzenaren aukera baloratu gabe. Badaukate puntu beltzen txosten bat orain 7 urtekoa. 2009-an eguneratua. Getxotarrei asteburuetan lokal municipalak erabiltzeko aukerarik etzaile ematen. Getxotarrok nora ezean nengoaz ez dagoelako proiektu politiko bat PNV-ren udalerri ideia bat besterik ez. Alegia egunerko gauzei jarraitzea. Behar bezala hiritarren beharrei erantzun gabe. Horregatik gu tasen eguneratzearekin ez du bat egiten. Ezin zaie getxotarrei alegin bat eskatu gobernuaren planteamentuak zarkituak daudenean. Eta 2000 urteko prezioetara itzuli beharko ginak, itzultzen garela dirudi. Eta beste arrazoi bat, proposamenaren kontra jutzeko, proposatzen diren igoeraren tesoreriako remanentekin konparatuz. EH Bildu PS PNV-ren arteko eredu ez da gurea. Ezin gara urtez urte tasak igotzen ibili. Bitxia da ikustea. Badauzkagula ezkerreko 2 partidu eta babesa ematen diola jasaten ari garen politika ereduari. Eta gauza ez da IPC eguneratzea bakarrik. Trazio mekaniko ibilgailuen ordenantzan atal batean esaten da salbuespenak aprobetxatu izateko. Lehenengo atalean, bigarrenean, hitzez hitz irakurtzen du. Jarraitzen dut, hitzez hitz, ordenantzak esaten duena irakurtzen. Behin-behinekoz musika eskolako tasen igoerari buruzko proposamena, Andres Isasi eskolakoan, erakunde kulturalentzat eta zauden salbuespenak desagertu egiten dira, baita ere gazte guztientzako zegoen 140ko obaria ere gazte txartelagatik, ordu bat baino gehiagorako tarifa murriztuetan alokerarako aukerak gutxitu desagertu egiten da. Eta obariak kentzen diren ezkero ezin gara bat etorri proposamenarekin. Behin-behinekoz zaborra biltzeko tasaren igoera, hor jartzen diren salbuespenak, orain arte etxe bizitzetarako eta abarretarako ziren. Eta orain, baita ere, helburu sozial, kultural, kiroletakoak eta abarretakoak dituztenak ere sartzen dira. Beste obari batzuk ere desagertzen dira eta horiek tarifa murriztu bilakatzen dira. Koalizio handiak sartzen digu 0,75-etik gorako igoera mozorrotzen da. Ez gatoz bat ez da ere, jarduera enpresarial edo komertzialentzako obariak, getxo lanen onarzpena jasotzen dutenei bakarrik aplikatzearekin. Badirudi,
getxolan bultzatu nahi dela eta ez jarduera enpresarial edo komertzialak. Estolderiagatikoaren tasari dagokionez, ordenantza fiskal honek tarifa murriztua aplikatzen die jarduera enpresarial komertzialak etxolanen babespean daudenei. Era berean, familia ugariaren titulo edukitzea hobariaz baliatzeko, Auzitegi Konstituzionalen sententzia ez da errespetatzen, apirilaren 27koa, berdintasun printzipioaren kontra jotzen dela esaten baitu. Arrazoi guzti hauengatik bozkatuko dugu ordenantza proposamen guztien kontra, aurrekontu antidemokratiko batzuetatik eratortzen direlako. Eta ezin da exigitu tesoreria remanentearekin egunero igoera bat proposatu. Zeren gainera, zeharka beste eguneraketa batzuk proposatzen direlako edo sartzen direlako. Hobariak kentzea, laguntzak kentzea, edo zuzenbidearen kontra dijoazten baldintzak exigitzea hobarietaz baliatzeko. Bai, Ibon Rodríguez. Bai, arratzaldeon. Nik uste nuen puntu hau zala zergen inguruan etxiteko, baina hainbat gauza aipatu direnez, nek batetik guk taldeari gauza bat esango diot. Lehen Iñakik aipatu du, Madrilera begira egon, gu Madrilera begira gaude alabearrez behartuta. Beste batzuek Madrilera nobedentziapean zaudete, orduan hori zue jakingo duzue zergaitik. Gero nik ez dakit, zuek irakurtzen duzuen, ala ez duzuen irakurtzen, baina eskertu behar diot, Susanari, oraintze egin duen gabezien zerrenda, balorazioa, puntu beltza, lokalen erabiliraren ezagutza, etxe bizitza hutsak, gabezi zerrenda guztiak banan akordioan daude. Zuek orain, kontra botau duzuen, akordio horretan, agertzen da puntu beltzen eguneraketa eta konponketa, agertzen da langileen balorazioa, agertzen da lanpostu baten egonkortasuna, agertzen dira lokalen erabilirarako komunikazio konpaina, agertzen da etxe bizitza hutzen beraz, gauzak irakurtzazue. Behintzat, dena den, eskerrik asko, gero ez dut ulertzen boska. Aipatu duzu ebe, oso keskatuta zaudetela, igotzen da dirua eta ezaizkie elkartei diru gehiago, edo ezaizkie elkartei laguntzen. Eta ointxe bertan izan duzu aukera, elkartei diru laguntzan 110an igotzeko eta aztenitu inzarete. Orduan koherentzia apur bat. Aipatu duzu ere, akordioa legealdi osorako dela. Ez, legealdi osorako dana, eta hau azaldu genizuen, baina berriro azalduko dizuegu, da, zergen eguneraketa IPC-aren arabera. Eta horren truke egongo dana izango da legealdi osoan gazten etxe bizitzarako emantzipaziorako diru laguntzak, ibia ordaintzeko diru laguntzak eta elkarte guztiek jasoko dute galdutako diru laguntzen berreskurapena. Hori da legealdi osorako dagoen akordioa. Eta gauzak horrela azken puntu bat. Nik guk ez dugu lertzen, hau da, zergekin ordaintzen da gastu korrontea edo bermatu behar da gastu korrontea zergekin. Hori da, zerga eta tasekin bermatu behar dela. Ezin da hori bermatu erremanentearekin. Zuretzean izango bazina, izango litzateke aurrezkiarekin jatekoa hartzen baldin baduzu. Aurrezkiak erabiltzen dituzu kotxea erosteko. Baina jatekoa erabiltzen baldin badituzu aurrezkia. Egunen batean aurrezkia bukatuko zaizu eta jatekorik ez duzu izango. Beraz, gauzak horrela landu behar dira. Kontua da, zergen eta tasen auziaren inguruan beti irabilizan da demagogia eta eztabaida antzuen neurtzaile politika. Eta askotan, orain gertatu zaizuen bezala, zergen iruerara eta jaitsierara mugatu nahi du eskuinak eztabaida eta askotan nahi baino gehiago, ezkerrekook eta kasu honetan zuek hala egin duzue horretan erortzen gara, zergen igoera edo jaitsieran. Esan dugu aurretik ez dela gure aurrekontua eta esaten dugu aurretik hau ez dela gure zerga sistema. Guk boterean izango bagina, zerba sistema desberdinan jarriko genuke. Ez dakigu zuek horrekin ados egongo txinateken, baina atzekoek jakin badakigu elirateke bat ere ados egongo.
baina kasu honetan onartu da zergen igoera ehuneko 0,75. Aurreko urteetan ez da inolako igorarik egon, ehuneko 0,75. Baina onartu dira zergak eta tasak. Eta komenigarria ere jakitea, tasak zelan funtzionatzen duen jakitea. Baina zergak ez dira septikoa, zergak ideologia dute, nahitan nahi ez. Batez ere, beharrezkoa dira. Eskuinari asko gustatzen zaizkio zerga batzuk igotzea. Adibidez, guztio gure egoera ekonomikoaren kontutan hartu gabe ordaintzen duguna. Beza, esate baterako, Alderdi Popularra oso kezkatuta dago ehuneko 0,75ko igoerarekin, baina enuen hain kezkatuta ikusi bezaren igoerarekin. Nahiko lukete bere garaian, antzerkian adibidez diharduten langileek ehuneko igoera 0,75koa pairatu zutena beharrean ehuneko 7 edo 10etik 21 ere eraman zuen Alderdi Popularrak. Zerga beharrezkoa dira, eta ondorioz, zergen eguneraketa beharrezkoa da. Eta ez da beharrezkoa erakundeen funtzionamendurako, ez da politika desberdinak egiteko. Zerga beharrezkoa dira aberastasuna berbanatzeko eta desberdintasuna pairatzeko. Eta hori da zergekin egin behar dana. Eta kasu honetan, egiten dana da benetako eguneraketa bat, 0,65. Ez Montorok aipatzen zuen eguneraketa, dale barriba, hau da, 0,65. Baina, joan gaitezen zerga batzuen inguruan, ze Alderdi Popularrak esaten du, berak nahi duela zerga mantentzea, baina gero, benetan erakusten du zer da nahi duena. Ibilgailuen zerga gainean proposatzen duen jeitsiera bakarra da gama altuko kotxe eta motorrentzat. Ez dira gogoratu autobusekin, ez dira gogoratu traktorekin, ez dira gogoratu kamioiekin, hau da, langileek erabiltzen duten tresneriakin ez dira gogoratu. Bakarrik gama altuko kotxe eta motorretan. Eta oraindik harrigarriagoa da, garabiaren tasa ere jeitsi nahi dutela. Pentsatzen gauza bat, garabiaren tasa ordaintzen duena da kotxea txarto aparkatuta utzi duena. Hau da, araua arautu duena. Baina zelan funtzionatzen duen tasa bat? Tasa batek erantzun behar dio zerbitzuari. Eta zerbitzuari beharrenean erantzuten ez dion bitartean, diferentzia hori denon artean ordaintzen dugu. Zer esan nahi du horrek? Alderdi Popularrak planteatzen duena da, bueno, txarto aparkatzen duenari jaitsiko diogu tasa eta jaisten diogun hori ondo aparkatzen dugun edo kotxea daukagunon artean ordainduko diogu. Hori, bidezkoa bada, esan zuek eta konta iguzue. Hori da, Alderdi Popularrak planteatzen diguna. Eta ja demagogia eginda, aipatu dute behintzat, onartu dute akuarionaren kontra dela, ze igoera aipatu zuten, ez daki zenbateko igoera, 25 zentimo. Hombre, jarri daiteke sarrera 3,182, baina nahiko arraro izango litzateke hori ordaintzeko. Erresidentziaren inguruan ere nahiko demagogia egiten da. Erresidentzia badauka tasa bat, baina erresidentzian tasa hori ordainduta dagoena gero diruz beharrean baldin badago, udalak ordaintzen dioru. Hori, beraz, erresidentziako tasa hori ez da hain eraginkorra, besteak horrela esan arren. Musika eskolaren tarifa, bai, musika eskolan tarifak aldatu egiten dira, eta bilatzen dugu musika eskolaren bideragarritasuna finantzazio aldetik. Baina, gero, bideragarritasun hori, igual, eman marko liokete batetik udalak bere kabuz jartzen duen diruarekin eta bestetik erabiltzaileak. Baina erabiltzailei jaisten dizkiozun tasa, erabiltzaile ez dien getxostarroi igotzen diezue. Beraz, esan hori ere egitekotan. Sarama eta hondakinen inguruan, 1 euro bakoitzeko 75 zentimo gehiago. Hau da, gehien ordaintzen duena da 1000 metro karratuko baino gehiago duen ostalaritza ustiakuntza batek. Hori da Sarama tasa altuenik. Ustiakuntza horrek 3 hilabetean ordainduko du 1,82 euro gehiago. Eta etxen kasuan, 3 hilabetean 18 zentimo gehiago ordainduko dira. Urtean, 72 zentimo gehiago. Orduan, Alderdi Popularrak aipatzen digunean karga impositiboa eta zergen igoera lotxa pizkat eskatu behar zaio. Mariano Rajoy 40 zerga igo zituen bere lehenengo urtean. 40.
Ez bat, edo ez bi, 40, eta ez 0,65. Eta nik uste dut, Mariano Rajoy eta Alderdi Popularrak zuen lagunak Madrilen horrek eragindako eta ezartako zergak ere getxostarron karga impositiboaren gainera datorrela, beraz, asmatu edo begiratu ondu hori. Eta garrantzitsua da, eztabaida oso emateko zergaldaketa ere egiteko eztabaida benetako terminoetara ekartzea. Hau da, eguneraketa bat. Egin daitezke olako diskurtso handiak, baina gero errealitatera etorrita eguneraketa bat. 72 zentimo gehiago urtean, etxe bakoitzeko. Vamos. Eta hobakuntzak mantentzen dira. Egia da hobakuntza batzuk aldatu indira, eta hain dira tarifa reduzida. Baina, bueno, deitu nahi duzun bezala. Hau da, edo ordaindu behar duzunari gero kentzen diozu, edo zuzenean gutxiago ordaindu behar duzu. Baina, funtzean gauza berdina da, are gehiago, agian, oberena litzateke tarifa reduzida gehiago izatea, ze horrela jar genezake progresibitatea zergetan. Baina progresibitateak ere ekarriko beharko luke momentu batzuetan zergen igoera. Hala ere, zerga eta tasa esan dizuegu, ez da gurea, eta honekin lotzen dugu, gu progresibitatearen sinesten dugulako, eta zeuk kritikatu duzuen, guk taldetik kritikatu dituzuen, tarifa reduzida horietariko askoz gehiago nahi ditugu. Errentaren araberako zerga guztia nahi genituzke. Eta desberdindu ditzagun zergak eta tasak. Ze tasak jeisten ditugunean zerga bidez ordainduko ditugu gero denok. Erabiltzaile direnak eta erabiltzaile ez direnak. Eskerrik asko. Mi esker, beste norbaitek. Bai, Txefolanda. Bueno. Decía Rajoy en 2010, la subida del IVA es un sablazo de mal gobernante a los ciudadanos para que... Zerga igotzea herritarrek ordaintzea da. Uste dut, sakon aztertu behar dugula gaia. 2012an 18tik 21 arte igo zen. Eta oinarrizko produktu batzuk 4tik edo 8tik 21 arte igo ziren. IRPF-a 5 aldiz igo da lehenengoa 2011ko abenduan gobernura heldu bezain laster. Eta oinarrizko kotizazioak igo ziren, 17.000 euro baino gutxiagokoak. 15%tik 21%erako beste igoera batzuk. Zerga elektrikoa. Zorkuntza elektrikoa ere igo zen oro har. Kopagoa 2012tik botiken 12% ordaindu behar da, garraioa, eta kofinantzatu behar dituzte protesiak, audifonoak eta bar. Unibertsitate tasak ere igo dira, kasu batzuetan 150% ere igo dira. Eguzkiari jarritako tasa ere, eta zerga ere daukagu. Eta beste bat, tabakoa eta alkola. Ze honelako momentu txarrak igarotzeko onak izaten dira batzuetan alkola eta tabakoa. Ministerio del Ministro de Funciones Montoro. Montorok igo ditu zerga hauek. Eta orain harritzen zaituzte 0,75 igotzeak benetan, baina Andradek beti esaten du gauza bera. Getxo da zergarik altuenak dituena, baina gezurra da, eta berdin dio bat eta hainbat aldi esatea, ez da egia izango. Zenbait aldaketa proposatu dituzue, baina batzuek oso ondo islatzen dute nolakoak zareten, adibidez familia ugarienak. Zenbait proposamen daude, 5 edo 4 familia ugarientzat, baina uste dut, eta ondorioztatzen hasia naiz, zuek edo bozeramaile ordezkoak familiak zoologiko bezala hartzen dituela, familia ugariak zoologikoak direla uste duzuela, eta ez dituzuela kontuan hartzen eurek irabazten dituzten soldatak. Eta zaborren gaiari dagokionez, ez igotzea erakunde finantziarioei. Hau, flipatzekoa da benetan. Seinale ona da, ez dituzuela etxeko lanak egin, improvisatzen duzuela, eta ez duzuela lanik egiten, eta ez dituzuela behintzat batzuk zuzenketak lantzen. Bat egin duzue auto hibridoei buruzko
obariari dagokionez. Baina trakzio mekanikoko ibilgailuen gaineko zergan esaten da, obari bat ematen zaiela motore elektriko bat behintzat duen auto bakoitzaren txat. Eta hori bertan aurre ikusten da. Beraz, ez dakit zer esan duzuen, baina posten nau entzuteak opor fiskalak aipatu dituzuela eta ez amnistio fiskala, baina uste du lotxagarria dela aurkeztu duzuena. Arratsaldeon berriro. Siempre que sale zergei buruzko gaiak ateratzen direnean, Alderdi Popularra eta ni edo Eduardo Andrade eta ni ez gaude bat ere ados. Biok ikusten dugu udalnet, baina nabigatzaile desberdina omen dugu. Esan berri du Txefok, batez besteko presio fiskala. Ez dut sartuko honetan errenta eskuragarria. Getxok, batez besteko presio fiskala dauka. Udalneten agertzen da, zuk begiratzen duzun udalnet horretan agertzen da. Batez besteko presio fiskalean dago getxo. Eta ez dut horri buruz gehiagorik esango, baina nik uste dut zergei buruz osoko bilkuratik kanpo hitz egin behar dugula. Hemen osoko bilkuran gauzak aldatzen direlako. Nik uste dut esaten dudala eta saltzen dudala gauza den bezala, baina gukek eta Alderdi Popularrak esaten duzuena ez dauka zentzurik eta ez dauka zerikusirik zergekin. Ez duzue esaten errealitateari dagokiona, baina Ibonek asaltzen zuenaren aria jarraituko dut. Tasak. Musika eskolak, 100 euro. Balio baditu, 16 erabiltzaileek finantzatuko dute. Gainerakoa, zergekin, udalerriko zergekin guztion artean ordainduko dugu, tasekin. Hori da, desberdindu behar dugula, erabiltzaileak ordaintzen duena, eta gero udalerriak oroar ordaintzen duena, eta gero progresibitatea sartu behar da. Hemen, eztabaida objektibo bat dago, baina gero beste alderdi batzuek, bik hain zuzen ere, esaten duten guztia ez dauka zentzurik. Eta ez dauka errealitatearekin zerikusirik. Diruzaintzaren soberakina egon badago. Baina ikututa, ia gehiengoa. Horretako 9,5 milioi erabiliko dira. Inbertsioetan eta ez gastu korrientean. Aurrezkian ezin delako egunerokotasuna finantzatu. Aurrezkiekin inbertsioak ordaintzen dira. Hemen eta leku guztietan. Hori da, proposatzen da eta ona etortzen dena. Bestea ez da demagogia, urrengoa da. Hori da, zuei bururatzen zaizuena, baina ez dauka zentzurik. Zuzenketa batera eramaten bada, ez da osoko bilkurara etorriko kontuartzaietzak esango du ez daukala hemen lekurik. Ez duzue zorroztasunik lan egitean. Alderdi Popularrak eta guk taldeak ez du zorroztasunez lan egiten. Esaten duzue nahi duzuena. Gertaera bat kontatuko dut. Astelenean, herritar batek deitu zuen, ona? Udalera, eta zergen igoerari buruz galdetu zigun. Erabidetan ikusi zuelako igoera. Asteartean hitz egin nuen berarekin. 81 urte ditu emakumeak, alarguna da, eta administrazio guztiei galdetu dier igoera horiek egiten ari direlako leku guztietan, eta harrituta zegoen hemen ere igo direlako, urte asko daramatzaragulako igo gabe. Egunerak eta azaldu nion, zaborrei buruzkoa azaldu nion, beraren interesekoa zelako, eta esan nion oso gutxi igoko zela, sentimo batzuk. Berak esan zidan prest dagoela hori ordaintzeko. Hemen ematen den garbiketa zerbitzua eta zaborren bilketa zerbitzua oso ona delako. Izan ere, esan zigun batzutan garbi dagoena ere garbitzen dela. Berarekin gehiago hitz egin genuen eta ministerioarekin ere hitz egin duela esan zidan. Ministeriora deitu zuen elektrizitatea, argia asko eta asko igo delako azkenengo urteotan eta txirotasun energetikoari buruz hitz egin genuen. Ez du izan soriarekin hitz egiteko aukerari, baina bai, ogasun zinegotziarekin hitz egin zuen nirekin. Eta nire azalpenaren ostean eskertu zidan tasen eguneraketa egitea. Gure zerbitzu zoragarriak mantentzeko. Ministerioak ez zion erantzun, soriak ez zion erantzun, baina orain ja ministro ohia da, eta txirotasun energetikoa sari gara orain.
Hori da haiek eragin dutena. Baina hala ere, proposamen honetan, aurrekontuari buruzko proposamen honetan ere, txirotasun energetikoa bultzatuko da. Baina horri buruz hitz egin nahi baduzu hobe da kanpean, hemen esaretelako objektiboak. Eskerrak badaudela beste talde batzuk objektiboak direla. EH Bilduk oso ondo azaldu du, sozialistek ere guk orain azaltzen ari gara. Baina argi dago alderdi popularra eta guk getxo ezaretela objektiboak zergen igoerari buruz udalerri honetan. Tasen erabaki bakarra da gastua egiten dela eta ordaintzen dela. Bai, udalak edo erabiltzaileek ordainduko dute. Erabaki behar da zenbat finantzatuko duten erabiltzaileek eta zenbat udalek. Musika eskolan 116 ordaintzen dute erabiltzaileek. Adibidez, Egoitzan askok ez dute ordaintzen, ez dutelako dirurik eta hori orain dela denbora asko erabaki zen, baina ordaintzen duenak 157 betetzen du. Baina ezin dugu ahaztu Egoitzan zerbitzu integrala ematen saiola egoilarrari. Denetarik dauka Egoitzan. Izan behar den moduan, noski. Hemen zifrak eta aipatzen ditugu, baina zerbitzu osoa betetzeaz ez dugu hitz egin. 116 ordaintzeaz, zerbitzu osoa ordaintzet desberdina da. Diruzaintzaren soberakina gastu korrientea finantzatzeko erabiltzea gehiegi iruditzen zait. Hemen esaten da inbertsioetan erabiliko dela. Eta inbertsioa indartzeko hemen udalerrian. Hori da, erabakitzen dena eta proposatzen ari dena. Zorroztasunarekin eta koherentziarekin. Eta geratuko naiz emakumeak esan zidanarekin. Kontuz zergak eta tasak aipatzearekin. Madriletik datorrena txirotasun energetikoarena bezalakoa da. Emakume batek deitu zidan edabidetan ikusten zuenagatik. Bai, bakarri faltatuko litzateke Ciudadanosen aldetik, baina ez baldin badu hitzartu nahi, badakizue daukazuela replika edo erantzun emateko txanda bat 2 minutukoa. Norbaitek nahi baldin badu. Bai, Eduardo Andrade. Tiene el mikrofonoa itzalita dauka. Entzuten nuen denbora guztian EAJ. EH Bildu eskerrekotakoa omen da, baina gehiago ordaintzeko eskatzea Inazio entzuten nuen eta entzun dut Ibon eta gauza bera esaten zuten guztiek. Txefo, Ibonek, Inaziok, denek esan dute gauza bera. Baina nola berbanatzen da renta horrela? Zaborrentasa ordaintzen du gehiago aberats batek edo txiro batek, gauza bera ordainduko dute. Bai txiroek, bai aberatsek. Getxo ez da Espainia bezalakoa. Espainia, zoek oso txiro utzi zuen. Alderdi popularrak oso neurri zorrotzak hartu zituen krisitik ateratzeko. Eta horregatik igo ziren zergak orain jaisten ari dira, baina hori zoeren errua da. Oso txiro utzi zutelako Espainia. Bueno, denok dakizuen nola zegoen Espainia orduan. Zergatik igo da IPC 0,6? Baina hori gezurra da. Zergatik 0,6, zergatik ez bat, zergatik ez lau? Baina 0,6 ez da hori egon. Egon da minus 0,bas, minus 0,lau, baina 0,6 ez da existitu. IPC izan da 0. 0 baino gehiago igotzea lapurtzea da. Niri ere deitu zidan herritar batek ikaratuta. Lapurreta egiten ari sinetela esanez. Niri ere deitzen didate. Nola bururatzen zaizue zergak eta tasak igotzea? Lapurketa da. Oso pozik deitzen zaituzte zuri, baina niri guztiz haserretuta. Udalneten, presio fiskala batez bestekoan Getxon 4,4 da. Zuk daukazu, nik daukadan datu bera. Bizkaiko batez bestekoa da 464. Hori da batez bestekoa. Beraz, 4,4, 4,6 baino gehiago bada. Presio fiskala handiagoa da hemen, Getxon, Bizkaiarekin alderatuz.
Abokatua naiz, baina hori ulertzen dut. Argi gera dadin gure jarrera. Ez dira tasak igo behar. 4 irizpide ditugu. Saiatu behar gara tasak mantentzen eta Bizkaiko batez bestekoan geratuz. Saltokientzat tasak oso altuak dira, zaborrari eta estolderiari dagokionez. Enpresak erakarri nahi ditugu. Jendea ona etor dadin, ez hilabete bat, baizik eta 2, enplegu gehiago ekarri nahi dugu ona, enpresa gehiago, eta zaborren tasa oso altua da. Saltokiek behar ez dutena ordaintzen dutelako, eta enpresek gauza bera. Eta familia ugaria izen legala da, kontzeptu bat da. Ez dakit Fox ere esaten duen, eta ze hitz erabiltzen dituen. Kontzeptu legalak dira, familia ugaria. Badaude, normalak eta bereziak. Hori da kategoria hori, eta bertan sartzen dira, horrela sailkatzen direna, nik ez dut hori erabakitzen. Baina gauza bat da esatea, familia ugaria izateaz gain, beste gauza bat kontuan hartzea errenta adibidez. Guretzat, bakarrik familia ugaria izateagatik laguntzak izan behar dituzte. Lehen laguntzak zituzten errentaren arabera. Baina hori da kategoria legal bat, kontzeptu bat, eta guk horiek babestu nahi ditugu, eta zaborretan, zirkulaziotan, musika eskolan eta bar, familia ugariak laguntza izatea. Hurrengo hilabetean OHZ igoko da. Eta asko igoko da getxon. Hori kontatu duzue? Kontatu duzue musika eskola igoko dela, baina ez duzue OHZ-ari buruzko ezer esan, baina non ikusi da hori? Ezkerreko talde batek hori babestea? Gauza bera, ordainduko dugu eskola pribatuan eta publikoan. Publikoa da, mesedez, Bilbo baino askoz gehiago ordaintzen dugu. Non defendatzen du hori ezkerreko talde batek? Zer, gauza bera ordainduko dute UPV-en edo EHUn edo Deuston? Publikoa da, beraz, gastu publikoa denez, horrela ordaintzen da. Baina eskerreko talde batek defendatzea musika eskola 100% igoko dela, hau da, bikoiztea, jendeak jakin behar du bikoiztuko duzuela. Ez duzue esan aurreikusi duzuela Getxo Kirolakeko kuotak igotzea. Eta tarifak igoko dituzuela. Hori ere jarri duzue eta data badaukazue, baina ez duzue hori aipatu. Gu horren aurka gaude. Saltokiak, enpresariak eta familia. Eta nahi dugu tasak Bizkaiko batez bestekora hurbiltzea. Barkatu, Susana Andoio. Bueno, nosotros ya hemos dicho nuestra primera... Gure lehenengo hitzaldian esan dugu, osoko bilkura hau zer den guretzat eta demokraziarentzat eta udaltaldeentzat. Herritarren kolaborazioa, gure zuzenketak deseusestatu dira PNV, EH Bildu eta PSOEren arteko akordio batengatik. Ez dira onartuko beste taldeen zuzenketak edo emendakinak. Gauzak horrela, ikusi dugu ez duela esertarako balio egindako esfortzua. Aurrekontua aztertu dugu, kreditu gehigarriak, ordenantzak. Beraz, aitortu nahi diegu udal taldeei egindako esfortzua, naiz eta horrek ez duen esertarako balio. Horregatik, gure kezka ez da bakarrik igoera. Lehen esan dudan bezala, abstentzioa bozkatu dugu emendakin partzialetan. Uste dugulako lan handia egin dutela, naiz eta ez duen esertarako balio. Getxostarrek ez dute hau merezi, baina zoritxarrez, akordio honi esker hau izango dugu etorkizunerako. Espero dut ekibokatzea eta hurrengoetan akordio gehiago egotea. Ibon Rodríguez. Arratsaldeon. Bueno, argi dago akordioak beste onura bat badakarrela, eta da, antza denez, PP edo behintzat Andrade eskertiarra, baino eskertiarragoa bihurtu direla, eta denoi ematen zigute horren ikasgaiak. Guk, EH Bildukook ez dugu pentsatzen, familia numerosa delako bat,
hori izateagatik obari bat izan behar duelako. Ze gerta daiteke familia numeroso horretan adibidez, hilabeteko sarrerak 18.000 euro izatea. Galan Iberdrolako presidentea ez daki familia numerosa duen ala ez, baina horri obari bat edo obaria izateko eskubidea onartzea, irudituko litzaidake nahiko arraroa. Dena den, Andradek bere horretan, bere diskurtsoa botatzen du inori entzun gabe eta gezurretan ibilita. Hori nabaritu zaio hasieran, saiatu da zerbait esaten eta azkenean eserrean geratu da Mariano Zores erantzera. Baina kontua da, Getxo kirolakeko tarifak igoko ditugula. Eskerrak, oain arte guk ez genikin hori, egia esateko. Guk planteatu duguna da, Getxo kirolakeko tarifak aldatu inbar direla. Tarifikazio sistema. Eta tarifikazio sistemaren truke ematen diren zerbitzuak. Baina, igo, guk, behintzat, EH Bilduko udaltaldeak ez daki Getxo kirolakeko tarifak igoko dugunik. Eta guk taldeari zer esango diot. Azken finean da, Donorrek erre. Bestea zen Ozores eta hauek Paco Martínez Soria kasu honetan. Osea, ezer ez daukatenean esaten, bueltatzen dira betikora. Hau ez dela demokratikoa, hau ez dela landu, besteek eginiko lana, bueno, guk lan bat egin dugu, beraiek ere beste lan bat egin dute, eta PPkoek beste lan bat egin dute. Bakoitza jakingo du zelan egin nuen ondo, batzuen enmendakina eta bereziki Peperen enmendakinak hainbeste urtetan, hainbeste lan eginda eta hainbeste merezimendu izateko, kompatibilitatea izateko eta dena, txarto, gehienak, 10-etatik 9 txarto. Orduan, eskertuko genuke orokortasunen bat, baina orokortasunetik gero egunerokotasunera geistea, zehaztasunetara geistea, eta horretan ez zarete geisten. Oain izango dala, la gran coalición y los grupos disidentes. Bueno, posik geratzen baldin bazarete, la gran coalición y los grupos disidentes. Baina ikusiko da gero, los grupos disidentes en lana, nun geratzen dan, eta zertan geratzen dan. Beraz, ezer gutxi gehiago esateko, ezer gutxi izan dalako hemen. Eskerrik asko. Sí, yo no me resisto utilizando el turno del Partido Nacionalista Vasco para trasladar una pequeña reflexión que tiene que ver con las ordenanzas y con el presupuesto, ¿no? Y señor Andrade, no me extraña que le haya llamado a alguna vecina o vecino indignada, como seguramente le llamarán también a Guk Getxo, cuando según va transcurriendo la legislatura les pregunten a ustedes y a ustedes qué han hecho ustedes con 5 concejales, qué han hecho ustedes con 4 concejales para responder al proyecto que la ciudadanía depositó en sus manos para que fuera ejecutado. Tienen ustedes un gobierno en minoría que necesita y que busca acuerdos. Tienen ustedes la oportunidad para que su proyecto, el proyecto que les aupó hasta aquí, sea el que condicione la gestión municipal, para inclinar la gestión municipal hacia sus respectivos proyectos. Y eso se llama acuerdo, eso se llama negociar. Y sinceramente, y lo digo de verdad y desde el corazón, no hemos encontrado voluntad de acuerdo en ustedes, Guk Getxo, no lo hemos encontrado. Podrán ustedes decir que sí, que ha mandado un email o 37, pero no hemos encontrado voluntad de acuerdo. No lo sé por qué, no sé si porque no lo tenían claro, porque no tienen claras sus propuestas, porque no saben aterrizar, no lo sé, pero no hemos encontrado voluntad de acuerdo. Y al Partido Popular le digo exactamente lo mismo. Iniciamos todos la carrera al mismo tiempo, 22 de noviembre, ahí tienen el borrador de presupuestos, empecemos a trabajar. Y hubo quien corrió más, porque sí hemos encontrado voluntad de acuerdo en EH Bildu. Y hemos empezado a trabajar con papeles, con documentos, con propuestas, en una negociación dura, larga, complicada, porque tenemos proyectos distintos. Porque tenemos un programa de gobierno entre el Partido Socialista y el PNV, un compromiso con la ciudadanía que estamos impulsando. Y ellos tienen el suyo, con el colectivo de vecinos y vecinas que les han apoyado. Pero ellos, con voluntad política, han conseguido arrimar el ascua a su sardina. Han conseguido inclinar, probablemente no todo lo que quisieran, pero han conseguido inclinar la gestión municipal hacia su posición. Y hemos buscado un punto de encuentro. Y no es su presupuesto, como tampoco es el nuestro, pero es el de los tres, que es la mejor demostración de un buen acuerdo. Y ustedes, señores de Guk Getxo y señoras, y ustedes, señores y señoras del Partido Popular, igual que Ciudadanos, aunque en menor medida por su realidad aritmética, tienen la responsabilidad de responder a sus votantes y de utilizar su fuerza en el Pleno ante un gobierno en minoría para inclinar la gestión municipal hacia sus posiciones.
Y esa es su responsabilidad y la que tendrán que explicar ante su gente. ¿Por qué con 5 y 4 concejales no conseguimos, porque es muy bonito trasladar aquí proyectos políticos y propuestas sobre el papel lo aguanta todo, pero luego hay que gestionar con un presupuesto, con unos recursos y con una capacidad de ejecución. Y ahí es donde les quiero ver, aterrizando, que es lo que hemos hecho con EH Bildu, aterrizando en punto por punto, partida por partida. Y ahí es donde les quiero ver, porque ustedes tienen una responsabilidad para con su gente, para con sus votantes y la gente que les apoya. Y según transcurra la legislatura veremos qué han hecho ustedes con 4 concejales, señores de Guk, Getxo y señoras. ¿Qué han hecho ustedes, señores del Partido Popular, con 5? Cuando acabe la legislatura daremos cuenta todos ante la ciudadanía de si hemos respondido a nuestro proyecto, en nuestro caso el más respaldado en Getxo, o ustedes han respondido desde su minoría, pero pudiendo condicionar a la mayoría, si han respondido a su compromiso para con los vecinos y vecinas. Y ese es el gran reto que tienen ustedes, con presupuestos, con ordenanzas, donde divergemos, porque somos grupos políticos diferenciados, si no, no divergeríamos. Pues entren ustedes a negociar, busquen un punto de encuentro, que quieren políticas de no sé qué, vengan, hablen, negocien y lleguen a un acuerdo. Pero para negociar, para acordar hay que tener voluntad, conocimiento y dejarse pelos en la gatera. Y luego sufrir la acusación de que sean ustedes, no. Hemos encontrado voluntad de acuerdo en EH Bildu. Y hemos trabajado con ellos en buscar un punto de encuentro. Ha sido muy dificultoso, ha sido largo, pero lo hemos encontrado. ¿Por qué? Porque en ambos lados de la mesa había voluntad de acuerdo. Y ellos han conseguido inclinar la gestión municipal hacia posiciones que para ellos y ellas son importantes. Y eso lo explicarán a su gente. Y esa es su responsabilidad y es también la suya. Y nos veremos en el camino, porque la mano tendida está siempre desde este equipo de gobierno, para buscar puntos de encuentro, dejándonos pelos en la gatera todos y todas. Es vuestra responsabilidad y es la nuestra. Nada más. Ja, nagoen, baina bai. Bai, 78. puntuan, jungo gara beraz, nola eztabaida amaitu dugun, jungo gara beraz, puntuz puntu, ordenantza desberdinei aurre egiten, eta aipatuko ditut Alderdi Popularrak kasu honetan aurkeztu dituen zuzenketaren izenak. Beraz, 78. puntuan, trakzio mekaniko unibilagoien gaineko zerga arautzen duen zerga ordenantzaren aldarazperan behin-behinean onesteko proposamenari dagokionez, Alderdi Popularrak aurkeztu ditu 1, 2, 3, 4, 5 zuzenketa. Jungo naiz aipatzen eta bozkatzen jungo gara, ¿vale? La primera de las enmiendas presentadas por el Partido Popular a este... Lehenengo zuzenketa. Ezarritako tarifak jaisteari buruzkoa da, eta tasa horien kopurua mantentzea. Alderdi Popularra eta Ciudadanos, abstentzioak, Guk, Getxo, kontra, jeltzaleak, sozialistak eta EH Bildu. Bigarren zuzenketa, sobre establecer una bonificación del 60% para los turismos de nueva matriculación con emisiones de CO2 inferiores a 110 gramos por kilómetro, zuzenketaren alde, Alderdi Popularra, abstentzioak, EH Bildu eta Guk Getxo, kontra, eta Ciudadanos, Santiago, kontra, jeltzaleak eta sozialistak. Urrengoa, establecer una bonificación del 40% para los turismos de nueva matriculación con emisiones de CO2 desde a 110 gramos kilómetros hasta 120 gramos por kilómetro. Alde, Alderdi Popularra, abstentzioak, Guk Getxo, EH Bildu eta Ciudadanos, kontra, jeltzaleak eta sozialistak. Urrengoa, bonificación del 75% para los vehículos híbridos. Alde, Alderdi Popularra, abstentzioak, Ciudadanos, Guk Getxo eta EH Bildu, kontra, jeltzaleak eta sozialistak bertan bera geratzen da. Eta azkena, bonificación de la cuota del impuesto a favor de un solo vehículo turismo de 5 o más plazas en los casos de familia numerosa de categoría especial en un 90% y categoría general en un 60%. Alde, Alderdi Popularra, abstentzioak, Guk Getxo eta Ciudadanos kontra, jeltzaleak, sozialistak eta EH Bildu bertan bera geratzen da. Pasatzen gera beraz, 79. puntura, Jesusen bihotza udalegoitzan laguntza jaso eta egotea, parkatu, bai, orain proposamen, bai, parkatu. Beraz, zuzenketak ez dira onartu eta bozkatuko dugu hasierako proposamena. Proposamenaren alde, jeltzaleak, sozialistak, abstentzioak,
EH Bildu, kontra, Popularrak, Ciudadanos eta guk getxo. Beraz, onetsita geratzen da. Hurrengora pasatzen gara, 79. puntuan, Jesusen Bihotz Udal egoitzan laguntza jaso eta egoteagaitik ordainkizun den tasaren zerga ordaintzaren aldarazpena behin-behinean honesteko proposamena 2016 urterako. Puntu honetan, Alderdi Popularrak aurkeztu du zuzenketa bat, sobre no incrementar las tarifas. Beraz, zuzenketa hori bozkatuko dugu, zuzenketaren alde, Alderdi Popularra, abstentzioak, guk getxo, EH Bildu eta Ciudadanos, kontra, jeltzaleak eta sozialistak, bertan bera geratzen da zuzenketa, eta hasierako proposamenari ekingo dio gaurre, proposamenaren alde, jeltzaleak eta sozialistak, abstentzioak, EH Bildu, kontra, Popularrak, guk getxo eta Ciudadanos. Beraz, honetsita geratzen da, 80 puntura pasatuko gera, Getxoko Andresizazi Musika Eskolako zerbitzu gintzagatik ordainkizun den tasaren zerga ordaintzaren aldarazpena behin-behinean honesteko proposama 2006 urterako. Puntu oneri dagokionez, bi zuzenketa aurkeztu dira, Alderdi Popularraren aldetik, hasiko gara lehenengoarekin, mantener el epígrafe 4, excepciones y bonificaciones con las siguientes modificaciones en el artículo 6.1, aumentar la bonificación para las familias que acrediten la condición de numerosa. Beraz, zuzenketaren alde, Alderdi Popularra, abstentzioak, guk getxo eta Ciudadanos kontra, jeltzaleak eta sozialistak. Hasierako proposamena bozkatuko dugu, bai, hasierako proposamenaren alde, barkatu, bai, arrazoiak oso. Bigarren zuzenketa badago, sobre modificar el anexo correspondiente al tipo de gravames en el sentido de mantener las tarifas establecidas en 2015. Zuzenketaren alde, Alderdi Popular eta Ciudadanos, abstentzioak, guk getxo eta EH Bildu, kontra, jeltzaleak eta sozialistak. Orain bai, 80. puntuarekin doan proposamenaren, hasierako proposamenaren alde, jeltzaleak eta sozialistak, abstentzioak, EH Bildu, kontra, Alderdi Popularra, Ciudadanos eta guk getxo. 81. puntura pasatzen gara, Zaborra Bildu garraiatu tratatzeagatik ordainkizun den tasaren zerga ordenantzaren aldarazpena behin-behinean honesteko proposamena 2016 urterako. Kasu honetan, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zuzenketa aurkeztu ditu Alderdi Popularra, jungo gara zuzenketaz. Lehenengoa, sobre incorporar un nuevo punto para el artículo 5.2b, que se transmite y se relata en la misma enmienda. Beraz, zuzenketaren alde, Alderdi Popularra, abstentzioak, EH Bildu, guk getxo eta Ciudadanos, kontra, sozialistak eta jeltzaleak berten bera geratzen da zuzenketa. Hurrengora pasatzen gara, sobre propuesta de reducción de tarifa general relativa a viviendas, grupo 1, zuzenketaren alde. Bai, Alderdi Popularra, abstentzioak, guk getxo EH Bildu, Ciudadanos, kontra, jeltzaleak eta sozialistak hurrengo zuzenketa, Alderdi Popularrak aurkeztutako hurrengo zuzenketa, sobre modificar el artículo 6.2.2, eliminando la clasificación de la tarifa por calles y superficie, estableciendo únicamente una clasificación por superficie, grupo 2, zuzenketaren alde, Alderdi Popularra, abstentzioak, guk getxo EH Bildu eta Ciudadanos kontra, jeltzaleak eta sozialistak, hurrengo zuzenketari egingo dio gaurre, no incrementar importe de la tarifa a entidades financieras, comercios de alimentación, hostelería y espectáculos, grupos 3 y 4, zuzenketaren alde, Alderdi Popularra, abstentzioak, guk getxo eta Ciudadanos kontra, jeltzaleak, sozialistak eta EH Bildu bertan bera geratzen da. Hurrengoa, subida del 10% a otros municipios y entidades, grupo 5, zuzenketaren alde, Alderdi Popularra, abstentzioak, guk getxo EH Bildu eta Ciudadanos, kontra, jeltzaleak eta sozialistak. Hurrengoa, incluir bonificación del 50% para las familias que acrediten la condición de numerosa, zuzenketaren alde, Alderdi Popularra, abstentzioak, guk getxo eta Ciudadanos kontra, jeltzaleak, sozialistak eta EH Bildu.
Urrengora pasatzen gara, urrengo zuzenketa, tarifa reducida al 100% a jóvenes emprendedores, mujeres desempleadas, personas mayores de 45 años bajo supervisión de Getxolan, zuzenketaren alde, Alderdi Popularra eta Ciudadanos, abstentzioak, guk Getxo eta EH Bildu, kontra, jeltzaleak eta sozialistak, bertan bera geratzen da, eta punto ni dagokionez azkenengo zuzenketa, tarifa reducida al 90% para vecinos que se acojan al programa de reciclaje y reutilización de basura, zuzenketaren alde, Alderdi Popular, abstentzioak, guk Getxo, EH Bildu eta Ciudadanos, kontra, jeltzaleak eta sozialistak, bertan bera geratzen da, beraz, nola ez diren honetzi zuzenketak, jungo gineteke hasierako proposamenaren alde, jeltzaleak eta sozialistak, abstentzioak, EH Bildu, kontra, Alderdi Popularra, Ciudadanos eta guk Getxo. Urrengo puntura pasatzen gara, 82. puntura, hain zuzen, estolderia gaitik ordainkizun den tasaren zerga ordenantzaren aldarazpena behin-behinean honesteko proposamena 2006 urterako, 82. puntua. 1, 2, 3, 4 zuzenketa aurkeztu ditu Alderdi Popularrak, beraz jungo gara pausos pauso, lehenengoa incorporar artículo 5.2b, la reducción de la cuota tributaria para familias numerosas, categoría general, menos 65% y categoría especial, menos 90%, zuzenketaren alde, Alderdi Popularra, abstentzioak, guk Getxo eta Ciudadanos, kontra, jeltzaleak sozialistak eta EH Bildu. Urrengora pasatzen gara, incorporar artículo 5.2b, la reducción del 50% de sujetos pasivos que se inscriban en un programa piloto de consumo sostenible y uso racional de agua, zuzenketaren alde, Alderdi Popularra, abstentzioak, guk Getxo, EH Bildu eta Ciudadanos, kontra, jeltzaleak eta sozialistak, bertan bera geratzen da zuzenketa. Urrengoa, incorporar artículo 5.2b, reducción tarifa al 100% a jóvenes emprendedores, mujeres empleadas, personas mayores de 45 años bajo supervisión de Getxolan, zuzenketaren alde, Alderdi Popular eta Ciudadanos, abstentzioak, guk Getxo eta EH Bildu, kontra, jeltzaleak eta sozialistak, eta 82. puntuari dagokionez, azkeneko zuzenketa, sobre rebajar dentro del artículo 5.2a la cuota, zuzenketaren alde, Alderdi Popular, abstentzioak, guk Getxo, EH Bildu eta Ciudadanos, kontra, jeltzaleak eta sozialistak, beraz, nola ez diren onartu zuzenketarik, hasierako proposamenari ingo diogu aurre, proposamenaren alde, jeltzaleak eta sozialistak, abstentzioak, EH Bildu, kontra, Alderdi Popularrak, Ciudadanos eta guk Getxo. Urrengo puntura pasatzen gara, 83. puntuan ibilgailuak bide publikotik entzeagatik eta udal lokaletan edukitzeagatik ordainkizun den tasaren zerga ordenantzaren aldarazpena behin-behinean honesteko proposamena 2016 urterako. Puntu honi dagokionez, Alderdi Popularraren aldetik, 2 zuzenketa aurkeztu dira, bata lehenengoa sobre tarifa reducida al 100% sobre las tarifas OTA a los vehículos que acrediten su condición de eléctricos, zuzenketaren alde, Alderdi Popularra, abstentzioak, Ciudadanos eta guk Getxo, kontra, jeltzaleak sozialistak eta EH Bildu. Urrengoa, sobre mantener las tarifas vigentes aplicadas durante el 2015, zuzenketaren alde, Alderdi Popular, abstentzioak, guk Getxo eta Ciudadanos, kontra, jeltzaleak sozialistak eta EH Bildu. Beraz, hasierako proposamenari ekingo diogu aurre. Arazoren bat, idezkari, 83. puntuan gaude. 83. puntuan, parkatu. Bai, 83. puntuan, 2 zuzenketa, boskatu inditugu, eta orain hasierako proposamenen goaz. Nik, 4 batean dauzkat, 2 zuzenketa ditut. Tarifa reducida al 100% sobre tarifas OTA a los vehículos que acrediten su condición de eléctricos y mantener las tarifas vigentes aplicadas durante el 2015. Eso es. Y la segunda, al cabo del 881, 5 a favor, 15 en contra y 5 abstenciones. Bai, uste baietz. Bai.
Bai. Beraz, puntuan agertzen den hasierako proposamenari ekingo diogu aurre, proposamenaren alde, jeltzaleak eta sozialistak, kontra, Alderdi Popularra, Ciudadanos eta Guketxo eta abstentzioak EH Bildu. Beraz, honetsita geratzen da puntua. 84. puntuari egingo diogu aurre. Udal herri jabaria atzemateagatik ordainkizun den tasaren zerga ordenantzaren aldarazpena behin-behinean onesteko proposamena 2006 urterako. Puntu honeri dagokionez, nik dauzkat Alderdi Popularraren aldetik aurkeztutako 2 zuzenketa. Hemos dado una solución interior que merecía da ocupación de dominio público. Naiz eta berba egin de los vehículos que tienen no sé qué para la otra. Ocupación de dominio público da orain 84. Sobre vehículos, retirada de vehículos de la vía pública y estancia en los mismos. Vale. Orduan, 84. gaude, 2 zuzenketa Alderdi Popularraren aldetik, eta lehenengoa, ala deritzo, izenburu hori dagokionez, tarifa reducida de la tarjeta de utilización de aparcamiento a aquellos sujetos pasivos residentes que durante los 2 últimos ejercicios fiscales no hayan sido sancionados por multas de aparcamiento. Zuzenketaren alde, Alderdi Popularra, abstentzioak, Guketxo eta Ciudadanos, kontra, jeltzaleak, sozialistak eta EH Bildu. Eta bigarrena, sobre mantener las aplicadas durante 2015, salvo la referida a rodaje cinematográfico y fotografía, que se deja como se presenta. Beraz, zuzenketaren alde, Alderdi Popularra, abstentzioak, Guketxo, EH Bildu eta Ciudadanos, kontra, jeltzaleak eta sozialista. Beraz, bertan bera geratzen da zuzenketa hau, eta jungo ginateke hasierako proposamenaren gana. Proposamenaren alde, jeltzaleak eta sozialistak abstentzioak, EH Bildu, kontra, Alderdi Popularra, Ciudadanos eta Guketxo. Urrengora pasatzen gara, 88. puntuan, gizarte ongizate eta osasun publikoko gizarte zerbitzu gaitik ordainkizun den tasaren zerga ordenantzaren aldarazpena behin-behinean onesteko proposamena 2006 urterako. Kasu honetan, zuzenketa badago, aurkeztuta Alderdi Popularraren aldetik, sobre mantener las aplicadas durante el 2015. Beraz, zuzenketaren alde, Alderdi Popularra, abstentzioak, Guketxo eta Ciudadanos, kontra, jeltzaleak, sozialistak eta EH Bildu. Eta beraz, zuzenketa hau bertan bera utzi ondoren, proposamenera jongo ginateke, hasierako proposamenaren alde, jeltzaleak eta sozialistak, abstentzioak, EH Bildu, kontra, Alderdi Popularra, Guketxo eta Ciudadanos, onetsita geratzen da proposamena. Eta 86. puntura goaz, ezta? Edo bost? 6. Bai, Aquarium. Aquarium Getxo bizitatzeagatik ordainkizun den tasaren zerga ordenantzaren aldarazpena behin-behinean onesteko proposamena 2006 urterako. Kasu honetan, zuzenketa sobre mantener las aplicaciones durante el 2015 izango litzateke. Zuzenketaren alde, Alderdi Popularra, abstentzioak, Guketxo eta Ciudadanos, kontra, jeltzaleak, sozialistak eta EH Bildu, bertan bera geratzen da zuzenketa eta hasierako proposamenari joko genioke, proposamenaren alde, jeltzaleak eta sozialistak, abstentzioak, EH Bildu eta Ciudadanos, eta kontra, Alderdi Popularra eta Guketxo. Amaitzen dugu zerga eta tasen ordenantzen blokea eta sartzen gara 87. puntuarekin sartzen gara kreditu gehigarrien blokean. Eta behin eta berriro aipatutako bozeramaleen batzorde honetan geratu ginen bezala, lehenengo puntu honetan, 87. puntu honetan ere, kreditu gehigarrien inguruko eztabaida zabalduko dugu eta gero jungo gera puntuz puntun ja eztabaida egin barik
baina honi ekingo diogo horre lehenengo. Beraz, 87. puntuan emantzipazioa sustatzeko helburuz alokairurako laguntzetarako kreditu gehigarria onesteko proposamena dugu. Aldez aurretik ere esan behar dut, kreditu gehigarriei dagokionez, aztertuak izan dira kreditu gehigarriak proposatzen dituzten puntu guztietan aurkeztu diren zuzenketak, eta azterketa horren arabera, gure zerbitzu juridikoak egindako azterketa horren arabera, legalitatearen arabera, zuzenketa batzuk ez dira onartu. Hain zuzen ere, eta aipatuko ditut espreskiak eta nabartzeko, 88. puntuan, 10.888 zenbakiarekin aurkeztutako zuzenketa, 92. puntuan, 10.886 zenbakiarekin aurkeztutako zuzenketa, 95. puntuan, 10.915 zenbakiarekin aurkeztutako zuzenketa, ere ez da onartu, 99. puntuan, 10.923 zenbakiarekin aurkeztutako zuzenketa ez da onartu, 115. puntuari dagokionez, 10.928 zenbakiarekin aurkeztutako zuzenketa ere ez da onartua izan legalitatearekin arazoak ditulako, eta amaitzeko 118. puntuan, 10.950 eta 10.952 zenbakiekin aurkeztutako zuzenketak ez dira onartu. Beraz, bakarrik tratatuak izango dira, onartuak izan diren proposamenak, eta berriz azaltzen dut, legalitatearen filtrotik pasatutako azterketa da, eta legalitatearekin topo iten baldin badugu, horrez dago diskrezionalizaziorik, ez dago aukerarik, zein dira onartu. Beraz, jungo gara, adostu genuen bezala, lehenengo puntu honetan eztabaida zabaltzeari. 5 minutu ditugu, udaltalde politiko guztiak, kreditu gehigarri honetaz hitz egiteko. Lehenengoa aurkezpena, Inazio Uriarteren aldetik egingo delarik. Bai, beraz, Inazio Uriarte, ez para todos. Bai, horrela geratuen gara. Bai. Argitzeko, hain zuzen ere gaur goizean egon gera. Bai. Jaro, hori argitu dugu gaur goizean, argi eta garbi. Zalantzak zeudela, esan dut gaur goizean, eta argitu indugu goizean. Bai, horrela izan da. Bai. Da, 5 minutuko tartea, eta gero txanda bat erantzun emateko 2 minutukoa. Ez. Izan da, gaur... Parkatu Andrade jauna, baina gaur goizean argitu inda, zalantzak batzu zabaldu ziren, eta gaur goizean geratu ingada argi eta garbi horrela zela. Bai, baina gaur goizean argitu dugu irizpidea. Bai, horrela izan da. Benetan esaten dizut, horrela izan da. Beraz, jungo gara azalpenak ematen, Inazio Uriarte zurea da txanda. Arratzalden berriro. Kreditu gehigarrien azalpenaren txandan sartzen gara, eta berriro tokatzen zait lehenengo azalpena ematea, zergatik proposatzen dira, eta laburpen bat egitea zein diren proposamenak. Eta pasako naiz hori egitera. Tenemos... Kreditu gehigarrien proposamen zabal bat dago, badago azalpen orokor bat egiten ari garena zera da.
inbertsio ugari egiteragoaz, tesorerian daukagun diru gehigarriaren bidez. Eta guztira, 5.890.000 euro dira. Ja denak 6. kapituluan daude inbertsioenean, mosketarik ez egitearen filosofian ez eta 3 milioi sarrera gutxiago eduki, nola tesorerian bageneukan diru hori, aurkeztu den 3 alderdien arteko akordioaren fruitu bezala, aurten kreditu gehigarriaren bidez finantziatuko dira zenbait diru laguntza deialdi. Eta diru sarrerek aukera ematen baldin badute, etorkizunean ja sendotzeko diru laguntzak aurrekontuetan. Beraz, bakarrik esan, diru gehienak inbertsioetara joango direla, eta zati bat diru laguntzetara, esan bezala, borondatea izanik, etorkizunean diru laguntza deialdi horiek aurrekontuetan sartzeko. Badaude kanpo hitzarmen batzuk ere, lan puntual batzuetarako, ala nola streamingez plenoak ematearena, hori jazita daukagu, reprografia kontuak, nekazaritza sektorerako eta lehenago aipatu diren, diru laguntzak emanzipaziorako, familientzako diru laguntza bereziak, 150.000 eurorekin, lehenago IBI deitzen zenarekin lotuak daudenak, aldiero egiten ez diren diru laguntzak, bekak musika eskolarako 40.000 eurokoak, eta lankidetzarako 150.000 eurokoa, 0,7 iristeko. Administrazio honek bai beteko baitu ekitaldi honetan. Horrela egingo da 0,7 hori ekitaldi honetan dijoa. Eta inbertsioetan, funtzean, horretarako erabiliko baita, tesoreriako soberakin horiek, eta hori da eduki behar duen destinoa inbertsioetarako. Eta hori albidetzen dugu akordioarekin honelako garaietan, non sarrerak ez diren, nahi adinakoak hiritarrek beharrak dauzkaten enpresek ere hitzarmenak behar dituzte eta administrazioek dinamismo hori eragin behar dute beste eragile batzuekin, baina administrazio publikoek erantzukizun hori daukate moztu eta inbertitzari utzi partez, Getxoko udalak batzar honetan erabakitzen du, espero dut horrela erabakitzea, inbertsioen alteko apostu egitea. Hori garrantzitsua da, ez da ohiko administrazio publikoetan, bai hemen eta orain. Inbertsioen aldeko apustu egiten du, eta batzuk aipatu ditzakegu. 2.300.000 euro eta aparte lurraren udal ondarerako gehitzen da 1 milioi bat gehiago, batez ere nagusiki etxe bizitzarako. Inbertsioak mugikortasunerako elementu mekaniko eta igogailuak alegia. Birgaiketa udalak Portuzarrean daukan eraikin batena aurrekontuetan zegoenari hiritarren parte hartze lotezelekin lotua daukana eta hemen diru zuzkidura bat aurre ikusten da. Eta gero badaukagu inbertsio plana bizkortzeko ia udal plan guztiena, baita erakunde autonomoena ere. Udal batzarraren onespenarekin joan gaitezke tesoreriako diru soberakin horien erabilerara. Eta hemengo akordioak ematen du horretarako
aukera eta lehenago onartu ditugun aurrekontuak osatzeko aukera ematen duena. Eta gastu korrientea, diru laguntza deialdi hoiena, esan bezala nahi litzateke beste datozen urteetan aurrekontuetan sartzea. Baina, berriro diot, inbertsio plana, eta irakurtzen dut. Hitzez irakurtzen ari da. Plan de inversiones del Programa de Administración General de Educación. Plan de inversiones del programa Vías Públicas, plan de inversiones en alcantarillado, plan de inversiones del programa de abastecimiento domiciliario de agua potable, plan de inversiones del programa de gestión del patrimonio, plan de inversiones del programa de gestión de edificios, plan de inversiones del programa de Administración General de Promoción Económica, plan de inversiones del programa de personal, plan de inversiones del programa de Atención a la Ciudadanía e Información, plan de inversiones del programa de Transparencia y Participación Ciudadana, plan de inversiones del programa Informática, de la Residencia Municipal, de la Escuela de Música, la Ola de Cultura, de Getxo Kirolak, de la recogida de residuos y del alumbrado público. Prácticamente... Ia udal eremu guztiak sendotuko dira, beraien inbertsio planetan ona dakarkigun proposamenarekin. Uriarte jauna. Beste norbaitek, Eduardo Andrade, zure atxanda, malgotasunez jokatuko dut, aldo da moduan. Gracias, señor alcalde. Pues pronto se os... Azkar, bukatu zaizueren 5 minutuko diskursoa, esan duzu soberakinak bakarrik inbertsioetan gastatu daitekela, eta lehenengo hemen datornak gastu korrontean dator. Orain 10 minutu esaten zenuten, esaten zenuen soberakinak inbertsiorako bakarrik, begira, hemen gastu korronterako. Eta ikusiko dugu geratzen diren hilabetetan gehiago iritsiko direla, baina ohikoa den bezala, gure partiduan behintzat, kreditu gehigarri bat aurkezten zaigunean arrazoizko proposamen batekin, apoiatzen dugu, eta horrela egingo dugu, aurkezten zaizkigun, eta logikoak iruditzen zaizkigun guztietan. Zuzena, ados inbertsioarekin. Eta inbertsioa jasotzen genituen guk aurrekontuan uste dugulako inbertsioek egon behar dutela aurrekontuetan, pertsonal gastuetan eta gastu korrontean aurreztuz. Lurrazal publikoa gastatu duzue, orain aurrezpenetatik bota behar dugu. Guk proposamen honak beti apoiatuko ditugu. Beraz, aleta guztiz, emendakinak aurkeztu ditugu, zuen proposamena onartzeko, adibidez familientzako laguntzak, 33 emendakin sartu ditugu, eta uste dugu, seme-alaba zeliakoak dauzkaten familiei laguntzak eman behar zaizkiela, ikasketa beketarako, baita ere, gehitu, etxeko janari zerbitzua. Errolda eginda dago, denok daukagu. Eman zaigu zer egingo dugu, beste errolda bat. Badakigu zenbat etxe bizitza gutxik dauden. Jabearen izena bizenak, baina azken etxe bizitza planarekin eginda dago. Zer gehiago daukagun gaur. Portu Zaharreko eskilera mekanikoko inbertsio oso ondo, baina nahi dugu, baita ere, aztertu dadila hemengo Iboatik udalera bitarteko eskilarena. Portu Zaharreko etxaren birgaiketa oso ondo, baina nahi dugu baita ere egin dadila topagune bat, baita bergintzako etxea birgaitu dadila, ludoteka bat alkortan, eta horregatik emendakinak. Nahi dugu gehiago gastatu dadila. Proiektu lote zeleako oso ondo, baina ez bakarri salmentan baita, ez bakarri bentan. Ean egurin zer egiten dena den, lotezle izan dadila, Romoko nagusien etxean,
Portu Zarreko esplanadarekin, erabaki dezatela auzokoek Andramarin igerilekurik nahi duten, erabaki dadila ea botatzen den edo ez Romoko Nagusien etxea, edo Lazarenaseko plazako eskola. Nekazaritzarako, bai, alokerarako alde, emendakin bat, beste 300.000 gehiagotan gehitu dadin, hiri segurtasunaren alde noski baietz, nola ez ba, onartu dadila gure poliziaren egoera, babes zibilerakoa baita ere alde gongo gara. Armairu bat erostea, ba noski baiez bozkatuko dugu. Ba, logiko iruditzen zaigulako. Zer gehiago? Zerbitzu sozialak, apartamentu tutelatuak. Bueno, batzokiaren zarea, batzokiko frontoia babestea, bueno, hori batzordean aipatuko diguzue. Eta emendakinak egin ditugu. Ba, nahi dugulako urguleko bebekaren etxea erostekea, zarrentzat, nagusien etxeko apartamentu tutelatuak, nagusien etxea bera birgaitzea, aurreskola bat Romon, ziketarako administrazio orokorrerako noski, diru gehiago nahi ditugu, ikastetxek asko sobra gehiago eskatzen dutelako, ba, diru gehiago eskola horientzat. Inbertsioak errepidetan noski bai eskaleetan. Obra gehiago nahi ditugu, errepidea konpondu daitezela, penagarri daudelako. Arrigunako paseo publikoa, komun publikoak parke publiko guztietan, baiak umen parkeetan. Asfaltatzea, bizikletentzako aparkalekuak, lurrazpiko parke pasabideetan zaintza noski baiet. Zege emendakin gehiago dauzkagu. Hainbeste dira, 5 minututan, errekaganeren kudeak eta, ez, noski, nola, errekaganen lur gehiago desjabetzea, 1.500.000, diru gastatu ditugu pabiloietan, gastatu ditugu 50.000 uste dut, konpontzeko proiektuan eta aurrekontuan oraindik gordeta daukazue obrarako dirua errekaganeko orako, eta horrez duzue proiektu parte hartzaile bat, herritarrek erabaki dezaten ea pabiloi horiek eta jende horian nahi duten edo ez. Kulturretxearen ingurunearen urbanizazioa noski baietz. Eta eraikinetarako beste dirua. Beraz, guk partidak ez dakigunean hora de joazten ez ditugu nahi. Administrazio ekonomikoa noski baietz. Emendakin gehiago. Inbertsioak etxokiro lokean gehiago nahi ditugu frontoia konpontzea. Zer ez zaudete frontoia konpontzeko? Fronkoietako aldagelak nazkagarriak dira, zergatik ez ditugu konpontzen? Dirua daukagu, hemen beste gauza batzutan gastatuko duzu, benga, egin frontoiak. Guk ematen dizuegu dirua. Beste gure laguntza, beste proiektu, beste kreditu gehigarri baterako. Zergatik ez? Kreditu gehigarri bat, frontoietarako ekarri bat eta alde bota bizkatuko dugu. Zaborretarako, paseo fluvial hori, errekako paseo hori. Guk digru ematen dizuegu egiteko maileguetan oraindik diru asko daukago. Estremina, ba hemen gaude, disfrutatzen, noski alde. Eta azken emendakina, laguntza sozialak ez aldirokoak, baita emendakin mordo bat ekarri ditugu, esan du entzun dute onulatu egin zaizkigula, baina nahi ditugu laguntza sozialetarako ikuskaritza bat sortu dadila, eta musika eskolarako beken aldekoa noski baietz. Eskerrik asko eskuzabala izan zarelako alkate jauna. Eskerrik asko alkate jana. Bueno, como previa aclaración, pues decir que estas propuestas de... Aldez aurretik esan, mailegu gehigarri hauek, tesoreriako soberakinen kontura dijoaztela. Guk uste dugu hauetako asko beharrezkoak direla, getxoko irirako eta askoren alde bozkatuko dugu. Hemen ikusten dugu etxe bizitze utzen errolda, etxe bizitza
politika egoki baterako garrantzitsua da. Getxon daukagun arazoari aurre egiteko jakin behar dugu, zenbat etxe bizitza utz dauzkagun. Eta horren arabera, gero etorriko litzateke, kreditu gehigarria gazten emanzipaziorako eta guk emendakin bat jarri dugu gehitzeko dagoen partida. Uste dugu, partxe bat besterik ez dela. Izan ere, gobernu taldeak hasieran EH Bildu azebeten nahi duela dirudi, baina aldaketa honek ez gaitu benetako etxebizitza politika sozial batera eramango. Badago gauza bat harritzen nauena. Merkatu inmobiliarioa badirudi gehitu nahi dela. Nola justifikatu dezakezu zuek zuen ideologiaren barruan neurri hori? Inkoherenteak zarete. Ezker muturrekoak gara edo giza eskubideen aldekoak eta gero kapitalistak bihurtzen gara. Burbulari eusteko ez litzateke hobe izango osatzea, bizigune plana osatzea gu proposatu genuen bezala eta horrela alokera soziala, getxon dozkagun 3.000 etxe bizitzen alokera soziala bultzatu eta espekulazio inmobiliarioaren kontra jotzea. Etorkizunik gabeko neurri bat da, urten atera daiteke, baina inork ez du ziurtatzen bere jarraipena. Azken batean gaurko gila biharko gozea. Beraz, proposamen hau, proposamen honek, ez dauka ez da ere inolako etorkizunik. Bakoitzak puntu honetan baloratu behartu ea neurri elektoralista honen alde egiten duen epe motzekoa, edo bat egiten duen bizigune planarekin, eta zentralizatzen den inbertsio dena eta hobetzen den. Uste baitugu, epe luzera pentsatu behar dela eta ez epe motzera. Era honetara, alokera sozial horiek lotu halko genituzkelako 6 urterako gutxienez. Eta horrela, bakarrik geratuko lirateke, gobernu taldeak izendatutako taldea bukatu arte. Partida honen gehikuntza beharrezkoa litzateke. Getxoko etxe bizitzen alokera batez beste 1.000 eurokoa delako hilean. Gero, aurrekontu parte hartzailei dagokionez, guztiz alde. Foro desberdinetan esan dugu eta baita osoko bilkura honetan ere, eta guk taldeak pleno honetara ekarri zuenean, mesedez. Proposamen bat ekarri zuenean prozesu parte hartzaile baterako nagusien etxerako erromorako guk alde bozkatu genuen, eta guk uztaileko osoko bilkuran ekarri genuen baita ere mozio bat, Getxoko prozesu urbanistiko guztietan, udal aurrekontuaren 10% gora joazten guztiak, hiritarren konsultapean jarri behar zirela. Eta gogoratu behar da, mozio hura aurrera atera zela. Bitxia da baita ere, bestalde, 60.000 eurotako kreditu gehigarri bat nekazaritzarako eta getxo ez dago lehen sektorean espezializatua, ez nekazaritzan, ez arrantzan, eta ez genion logikarik ikusten kreditu gehigarri honi, eta gero ogasunekin hitz eginez esan ziguten nekazaritza Bizkaia osoan sustatzeko zela, eta guk ere Getxoko udal programan bilatzen genuen horren sustapena. Eta, beraz, guk eraikitzailean jokatuko dugu kreditu gehigarri hauekin, eta ustez Getxoztarren onerako diren guztien alde bozkatuko dugu, eta uste dugu gehienak direla. Beraz, gure aldeko botua edukiko duzue, puntu hauetako gehienak eramateko. Eskerrik asko. Asko zuri, bai Kike Prada. Eskerrik asko. Bueno, para
para gugetxorentzat kreditu gehigarri hauek akordioaren beste hanka bat besterik ez dira. Rodillo berri bat dira EH Bilduren laguntzarekin 5 urte daramatzagu. Getxoztarrei aukera eman gabe parte hartzeko hemen hartzen diren erabakietan. Eta 2016ko aurrekontuak orain lehenago luzatuak zirenen akats berdinak dira. Getxoztarrek beste aurrekontu batzuk merezi dituzte. Hemen ezer gutxi daukagu egiteko horren guztia salduta dago. Eta antzerki hau, kreditu gehigarri hauek, izten dute trilogia bat, galaxietako akordioak direla esango genuke non, elkartzen diren eskuina ezkerra, baina elkartzen dira ezer ez da saldatzeko. Naiz eta teknikoki mailegu edo kreditua bestera batera ulertu daitezken, denek osotasun bat osatzen dute eta beraz ezin diegu aldeko boturik eman, zeren aurrekontuak onartzea litzateke edo legegintzaldi plan honen alde egitea, EH Bildu, PS, PNV-ren arteko akordioa. Hau, kontinuismoa da, eta naiz eta halako aurpegi garbiketa bat egin nahi den zenbait krediturekin ez dago zehaztasunik eta guketik bilatzen dugun aldaketarik ez dator hauekin. Definizio garbi eta konprometiturik gabe adibidez etxebizitza sozialen kasurako eta etxebizitzetara joan dadin eta ez antzokira edo kulturrera. Honek horrela jarraitzen badu, guken laguntza ez dute izango. Politika hauekin aldaketarik ez dator eta rodilloak jarraitzen du. Ez da emendakin bat bera ere onartu. Inbertsioak, Inazio, bai, inbertsioak. Zoroen akordio bada, kostu txikikoa, baina kostu sozial handikoa. Eta PNV-ek daraman bidea sendotzera dator. Egoera zaila, benetako aldaketa nahi dugun getxoztarrentzat. Ikustean, merkateratzen zaiola PNV-ri, apoioak lortzea kasu honetan EH Bilduren eskutik. Kreditu hauek, titularretatik aparte, zehazgabetasun izugarria daukate. Ikusteke dago, dena dago ikusteke, bai. Azken batean, Dramariko pertsone galdetuko dute, Dramariko auzotarri galdetuko zei, baina Romoko ez. Helburuak onak izan daitezke, nolabaiteko diru laguntza mailak ere lortzea, baina hori nahiko oinarri izatea. Disparate bate iruditzen zaigu, berriro diogu, parte hartzea. Uste dugu, ikono abandonatzea. Guk ez dugu hau onartzen, errespetatzen ditugu akordioak gustatu edo ez, baina errespetu guztiarekin baitere gure iritzia daukagu. Eta guk ez da politikara etorria honelako politika bat apoiatzera. Kreditu hauetan indefinizioa nagusitzen baita. Baitere gogoratu behar da, legea betetzeko eta etxebizitza PMS eta zari gara ez da akordiorik behar. Are gutxiago hitzarmen bat. Berriro diogu. Akordioak ez ditu aldatzen, PMS aldatzea, edo etxebizitzen fondu soziala, ez du finkatzen zehazten, parte hartze eredu bat, non adibidez ez den kontatzen nagusien etxeko adinekoekin. Opari bada. Eta okerrena esaten da legegintzaldirako dela, ikusiko dugu. Hori da EH Bilduk
abandonatu duela zenbait ideiaren copyrighta. Honen aurrean abstenitu egingo gara. Ezin dugu kontrabozkatu eta asmatu behar da nork ospatu duen txampainarekin. Bueno, H. Bilduren politikaren nora ezada honekin eta azkenik Inazio hori esan, azkeneko muso ikusi zaigeratuko naizela. Akordio honen amaiera erromantiko bat espero baitugu. Eta badakigu nork etzion uzten dantza egiten PNV-ri. Eskerrik asko. Maite Arraiza, zurea daitza. Bai, arratsaldeon. Bueno, hemen azaldutako kreditu gehigarri batzuen onarpenak, hainbat onura ekarriko dizkie herritarrei. Jakin badakigu, azaltzen diren hainbat eta hainbat gastu sozial aurrekontuetan txertatuta egon beharko lirateke, besteak beste gaztentzako emantzipaziorako diru laguntzak, prozesu parte hartzaileak burutzeko partidak edota auzoetako onurak. Baina argi daukagu kreditu gehigarri hauek abia puntu xumeak direla, getxostarrentzako izango diren hainbat onura ekartzeko abia puntuak. Hau politika batzuen neurriak norabidez aldatzeko lehen urratsak izan daitezke. Hala ere, kreditu gehigarri hauek islatzen dituzte gobernu taldearekin lortu dugun akordioaren abantailak. Gure ustez, herritarrentzako hobekuntzak lortu ditugu. Gazteentzat, egoera latzean dauden familientzat, Portuzarreko biztanleentzat, Andramariko herritarrentzat, emakumeentzat, bideetako inbertsioak egiteko, eraikinak ondo mantentzeko, nazioarteko lankidetzarentzat eta abar. Ez ditugu nahi genituzken gauza guztiak lortu, baina esan bezala urrats txiki batzuk dira. Eta, lehen aipatu dugun bezala, EAJak aldundian egindako kudeak eta eskasaren ondorioz, udalonek 4,5 milioi itzuli behar izan dizkio aldundiari. Horrek, aurrekontuetan dituen ondorioak aintzat harturik, kreditu gehigarriak bide bat izan daitezke aipatutako onura guzti horiek gauzatzeko, erremanentetik diru hartzeko bide batez. Eta kreditu gehigarri batzuk lehen urrats eta oinarri dira etorkizunean herriarentzat eta getxostarrentzako garrantzitsuak diren gai batzuen inguruan lanean aritzeko eta behingoz aurrera pausoak emateko. Mila esker, txanda badeko replika egiteko edo erantzuna emateko 2 minutukoa. Lehenengo amaituko dugu udal talde politikoekin, bai sozialistek nahi dute hitzartu, Holanda, zurea daitza. Un momentico. No voy a repetir todos los puntos, ¿no? Inés ha comentado, también Maite, y los ha leído perfectamente. Osondo irakurri ditu ordezkoak, Andradek. Agian berriz esan behar dut. Kikek esan du ez dela zehazten, baina oso argi dagoena ez da ikusi nahi. Ikusi daiteke euren norabidea, bai lehen eta bai orain ikusi da hori H. Bilduren proposamenetan. Beraz nik uste dut argi dagoela partaidetzari buruzko gaia. Guretzat ez da eslogan bakar bat. Izan ere partida bat sortu da, ez bakarrik 2016ko aurrekontuetan. Auzoko partaidetzan, 100.000 eurotan igo da prozesuetan eta partaidetza proiektuak garatzeko. Horiek herritarrek aukeratuko dituzte. Beraz, partaidetzarena oso argi dago, adibidez, osoko bilkurak zuzenean ematea. Hori ez da opari bat, ez da mozio bat, ez da osoko bilkurari egiten zaion opari bat baizik eta lehen hartutako erabaki bat, legegintzaldia asterakoan hain zuzen ere. Lehen da bizi, partida oso handi bat ez bada ere, oso garrantzitsua da politikari dagokionez. 50.000koa da edo holan, baina hori inbertitu dugu urrengo urteko proiektuak parte hartzaileak izan daitezen. Hori ari gara pentsatzen, 2017 begira. Nik uste dut hori ezin dela eztabaidatu. Beste alderdi bat aipatu du Inaziok eta hori da partidak banan aztertzen baditugu oso orokorrak direla eta arlo batzuk hartzen dituela eta hori da gizarte kohesioa, ezberdintasunaren aldeko borroka. Hori ez da bakarrik diru laguntzekin eta hobariekin lortzen baizik eta inbertsioekin eta partidekin gizarte zerbitzuen kartera handitzen da eta abar. Hori ez da edo zer gauza. 0,7
da, eta hori non ikus daiteke, barkatu, 0,7 gutxi da, nik uste dut nahikotxo dela, eta deigarria da, eta nabarmentzekoa da, batez ere, krisi garaietan milioi batzuk galdu ditugu aurre ikuspen txar batengatik, baina orain aurrezten ari gara. Nik uste dut beste gizarte alderdi batzuk azpimarratu behar direla, eskerrekoak, eta alderdi hori da berdintasunaren gaia. Gure programan eta alderdi gaienen programan berdintasuna aipatzen da, eta partaidetza prozesu bat asteari buruz hitz egiten da, emakumearen etorkizeneko etxe horri begira. Hori jasotzen da eta horri buruzko konpromisoa hartzen da. Baina esatea ez daudela zehaztuta partida hauek ez da ondo ikustea benetan hemen gertatzen dena. Nik uste dut hemen subjetiboa dena dela, bakoitzak bere iritzia dauka, baina esfortzua egin da, akordioa lortu da eta argi dago gauzak hobe daitezkeela, baina nik uste dut ez dela zehaztu gabea, eta horri dagokionez batzuei alderdi batzuk asko posten gaituzte, eta hori guztiok ados gaudena ondo islatzen da partida horietan. Norbaitek erantzun nahi baldin badu, txanda bakarri dakogu 2 minutukoa. Bai, Kike Prada, zurea da hitza. Eskerrik asko. Orientazioa, txefo. Bai, txefo. Hor eman duzu, baina bukaera ikusi beharko dugu. Baina auzo programan gehiago inbertituko dela, islatzen du ez dela aldatuko. Proposamen bat egingo dugu, ez bakarrik auzokoak biltzeko eta esaten dutena entzuteko, edo buzoian usten dena, gero ez dakigu horrekin zer gertatzen den. Auzo programaren ostean ez dakigu nora heltzen diren gauzak, zergatik eta nola. Zergatik ez diegu herritarrei zer uste duten galdetzen zuzenean? Guretzat iritzi horiek lotesleak izan beharko ziren, baina jaso ditzagun iritzi horiek, baina zuzenean, sistema batekin denok dakigu boto telematikoa gaur egun oso interesgarria izan aldela edo ez, eta beldurgarria dela kontrolatzen eta kudeatzen duten udal taldeentzat, baina arriska gaitezen, ikus dezagun zer gertatzen den. Hori da, aldaketa argi bat gukentzat partaidetza bultzatzeko, baina ez lehen egiten zen gauza bera. Horrek ez gaitu konbentzitzen, eta hori zen esan nahi nuena. Berriz inbertsioi buruz hitz egingo dut, eta Inaziok esan duenari erreparatuz. PMS-ari buruz hitz egiten badugu, uste dut oso gai arraroa dela. Inbertsioak kristona izango dira, legegintzaldi honetan. PMS-ko dirua antzokian inbertitzea, zer da hori, baina ikusiko dugu zer gertatzen den inbertsioekin. Beharrezko inbertsioak eta txikiak egin ditugu zuzenketetan, baina guzti zukatu dituzue, baina ziur nago zuek ere edo zuetako askok ontzat jotzen dituzue, baina espero dugu legegintzaldi honetan zehar zerbait gehiago egin ahal izatea, zerbait gehiago eta positiboa, noski, ze orain ematen du blokeatuta daudela, baina gu horretan jarraituko dugu eta hori egingo dugu Getxoko herritarren bizi kalitatea hobetzeko, eta horren harira ere dator parkeen hobekuntza eta bar. Mila esker. Mila esker. Beste norbaitek. Inazio Uriarte. Eskerrik asko, alkate jauna. Bueno, primero agradecer a... Lehenik eta behin, eskerrik asko alderdi politikoei. Inbertsio plan hau babesteagatik kreditu gehigarriarekin inbertitutakoak. Atal bat kreditu gastu korrientea izan zitekeen, egia da apirila dela, baina konfiantza daukagu eta hurrengo ekitaldietan espero dugu aurrekontuetatik kreditu gehigarri hori jasotzea. Zerbait zehaztu nahi dut partaidetza proiektuei buruz. Aurrekontuan 150.000 euro daude jadanik horretarako.
kreditu parte hartzaile lotesleentzako. Hori azaroan onartu zen, orain aurkezten dugun proposamenean, eta kreditu gehigarria proposatzen dena dira 270.000 euro inguru. Auzo programaren zenbatekoarekin batera, 300.000 baino gehiago dira. Azterlanak edo herritarrek aukeratzen dutena, noski. Izan ere, zenbait aukeren artean aukeratu beharko dute. Lotesleak 150.000 gehi 163.000 batzuk aurrekontuan daude eta batzuk orain proposatzen dira. Ez dakit zer egingo duzuen. Abstentzioa bozkatu, alde, kontra, ez dakit. Ez dakit zer egingo duzuen, ze osoko bilkura honetan nire inpresioa eta ikusi dudana da guk getxok ez duela parte hartu nahi. Ez duzue nahi, ez duzue benetan nahi, ez duzue zuen iritzia erakutsi nahi. Eta erabaki, hori gertatzen denean arriskatzen garelako, eta kritikak jaso ahal ditugulako, A eta beren artean aukeratu dugulako, lehentasunak esarri ditugulako, gobernatu dugulako, eta hemen daukagun lana egin dugulako, lehentasunak esarri aukeratu baina, ezarete arriskatu, ez duzue urrats hori eman nahi. Eta orain beste kapitulu bat, ez duzue pauso hori eman nahi. Ez dakit zergatik, ez dakit, baina ez dituzue lehentasunak ezarri nahi. Ezarete ausartzen, ez duzue zehaztu nahi, baina zuzenketak egiten dituzuenean ez dut esango nire iritzia, baina harritzekoa da. Partaidetza proiektu lotesleak esan dudan bezala aurrekontuan daude eta oraingo proposamenetan ere bai. Mila esker. Mila esker, beraz, jungo gara puntuz, kreditu gehigarriekin lotuta dauden proposamenak bozkatzen, badaude hasierako proposamenak eta badaude zuzenketak. Hain zuzen ere, 87. puntuan, Ciudadanoseko udaltalde politiko aurkeztu du zuzenketa bat, sobre aumentar la partida de ayuda a la emancipación juvenil, 150.000 euros, beraz, bozketara pasatuko gineteke, zuzenketa honen alde, Ciudadanos, Alderdi Popularra, zuzenketaren abstentzioak, guk getxo eta EH Bildu kontra, jeltzaleak eta sozialistak. Hurrengo puntua, beraz, bertan behera geratzen da zuzenketa eta juten gara hasierako proposamena bozkatzera. Proposamenaren alde, jeltzaleak eta sozialistak, abstentzioak, alde, Jeltzalea sozialistak eta Ciudadanos, abstentzioa zuek ere. A ber, egingo dugu berriro. 87. puntuko hasierako proposamena. Proposamenaren alde, Jeltzaleak sozialistak, Ciudadanos eta EH Bildu. Abstentzioak, guk getxo eta popularrak. Beraz, honetzita geratzen da puntu hau, urrengora pasatzen gara. 88. puntuan, familiei laguntza bereziak emateko kreditu gehigarria honesteko proposamena, kasu honetan, Alderdi Popularraren aldetik 3 zuzenketa aurkeztu dute, lehenengoa sobre ayudas para becas de estudio, un aumento de 100.000 euros, beraz zuzenketa honen alde, Alderdi Popularrak eta Ciudadanos, abstentzioak, guk getxo eta EH Bildu, kontra, Jeltzaleak eta sozialistak, zuzenketa bertan bera geratzen da, hasierako proposamenaren alde, Jeltzaleak, sozialistak, EH Bildu, abstentzioak, parkatu, arrazoiako zue, bai, beste zuzenketa bat dekogu, ayuda para los celíacos, 50.000 euros más, bai, parkatu. Beraz, zuzenketaren alde, Alderdi Popularra, Ciudadanos, abstentzioak, EH Bildu eta guk getxo, kontra, sozialistak eta jeltzaleak bertan bera geratzen da, eta orain bai, hasierako proposamenaren alde, jeltzaleak sozialistak, EH Bildu eta Alderdi Popularra eta Ciudadanos. Abstentzioak, guk getxo, beraz, honetzita geratzen da. 88 edo 89 da, 89 bai. Etxe bizitza gutzen zeintzua egiteko kreditu gehigarria honesteko proposamena, hemen ez daude zuzenketarik, nik dakidanez, ez.
Beraz, zuzenean jungo inateke hasierako proposamena bozkatzera, proposamenaren alde, EH Bildu, Sozialistak, Jeltzaleak eta Ciudadanos, abstentzioak, guk getxo, kontra, Alderdi Popularra onetzita geratzen da proposamena. Laro, eta 10. puntuan udalaren lurzoro ondareari gornidura egiteko kreditu gehigarria onesteko proposamena. Kasu honetan, nik dakidanez ez dago zuzenketarik, beraz, proposamenaren alde bozkatuko genuke, Jeltzaleak, Sozialistak, EH Bildu, abstentzioak, guk getxo eta Ciudadanos kontra, EH Bildu. Barkatu, Alderdi Popularra. Ai, madre, nola gabiltzan. Urrengora pasatzen gera, 91. Mugikortasuneko elementu mekanikoen proiekturako eta inbertsiorako kreditu gehigarria onesteko proposamena. Kasu honetan egon badago zuzenketa bat, Alderdi Popularraren aldetik, proyecto para el estudio e implantación de rampas mecánicas de acceso al Ayuntamiento, Residencia Municipal, Hacienda y Juzgados, con un aumento de 120.000 euros. Zuzenketaren alde, Alderdi Popular eta Ciudadanos, abstentzioak, guk getxo eta EH Bildu, kontra, Jeltzaleak eta Sozialistak. Beraz, bertan bera geratzen da, eta hasierako proposamena bozkatuko genuke, proposamenaren alde, Jeltzaleak, Sozialistak, EH Bildu eta Alderdi Popular eta Ciudadanos, abstentzioak, guk getxo, beraz, onetzita. Geratzen da mozioa. 92. puntuan udalak portu zarrean daukan etxea birgaitzeko proiektutarako kreditu gehigarria onesteko proposamena. Eta kasu honetan daude bi zuzenketa, Alderdi Popular aldetik. Bata, sobre creación de una biblioteca en Algorta, 50.000 euros. Alderdi zuzenketaren alde, Alderdi Popularra, abstentzioak, EH Bildu, getxo eta Ciudadanos, kontra, Jeltzaleak eta Sozialistak bertan bera geratzen da, eta urrengo zuzenketa Alderdi Popularraren aldetik, creación de un punto de encuentro, 50.000 euros ampliación. Zuzenketaren alde, Alderdi Popular, abstentzioak, Ciudadanos, EH Bildu eta guk getxo, kontra, Jeltzaleak eta Sozialistak bertan bera geratzen da, eta jungo ginateke hasierako proposamena bozkatzera. Proposamenaren alde, Jeltzaleak, Sozialistak, EH Bildu, Alderdi Popularra eta Ciudadanos, beraz, onetzita geratzen da. Abstentzioak, guk getxo, bai. Jarraitzen dugu, 93. puntuarekin, parte hartze prozesu lotesleetatik ondorio ostatu diren zenbait produktuetarako, proiektuetarako, parkatu kreditu gehigarria onesteko proposamena. Kasu honetan, Alderdi Popularraren aldetik aurkeztu indira 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zuzenketa. Jungo gara lehenengoarekin, sobre proyecto resultante de procesos participativos vinculantes referentes a la explanada del Puerto Viejo de Algorta con un aumento de 30.000 euros. Zuzenketaren alde, Alderdi Popularra, abstentzioak, EH Bildu, Ciudadanos eta guk getxo, kontra, Jeltzaleak eta Sozialistak bertan bera geratzen da. Urrengo zuzenketa izango litzateke sobre el proyecto resultante de procesos participativos vinculantes referentes al mantenimiento de la nagusia etxea de Romo, 30.000 euros. Zuzenketaren alde, Alderdi Popularrak, abstentzioak, Ciudadanos, EH Bildu eta guk getxo, kontra, Jeltzaleak eta Sozialistak bertan bera geratzen da. Zuzenketa urrengora pasatzen gara, proyecto resultante de procesos participativos vinculantes referentes al uso de la cantina de la estación de Neguri, 30.000 euros. Zuzenketaren alde, Alderdi Popular, abstentzioak, Ciudadanos, EH Bildu eta guk getxo, kontra, Jeltzaleak eta Sozialistak bertan bera geratzen da. Urrengo zuzenketa, proyecto resultante de procesos participativos vinculantes referentes al uso del centro cívico Polígono Rojo, 30.000 euros. Zuzenketaren alde, Alderdi Popularra, abstentzioak, Ciudadanos, EH Bildu eta guk getxo, kontra, Jeltzaleak eta Sozialistak. Urrengo zuzenketara pasatzen gara, sobre proyecto participativo para la implantación y o ampliación de la OTA Nereaga, Romo, Las Arenas y Algorta, 30.000 euros. Zuzenketaren alde, Alderdi Popular, abstentzioak, Ciudadanos, EH Bildu eta guk getxo, kontra, Jeltzaleak eta Sozialistak bertan bera geratzen da. Urrengoa, proyecto participativo para la implantación de una piscina de Andramari, 30.000 euros. Zuzenketaren alde, Alderdi Popularra, abstentzioak,
Ciudadanos EH Bildu eta guk getxo kontra, jeltzaleak eta sozialistak bertan bera geratzen da. Urrengoa, sobre proyecto participativo para la plaza de la Estación de las Arenas, 30.000 euros, zuzenketaren alde, Alderdi Popularra, abstentzioak, Ciudadanos, EH Bildu, guk getxo, kontra, jeltzaleak eta sozialistak, eta 83. puntuari egokionez azkenengo zuzenketa, proyecto participativo para la nagusienetxea, 30.000 euros, zuzenketaren alde, Alderdi Popularra, guk getxo eta Ciudadanos, abstentzioak, EH Bildu, kontra, jeltzaleak eta sozialistak bertan bera geratzen da. Beraz, 83. puntuari egokionez, proposamenari ekingo dio aurre, proposamenaren alde, jeltzaleak, sozialistak, EH Bildu eta Alderdi Popularra eta Ciudadanos, abstentzioak guk getxo. Jarraitzen dugu, 84. puntuan, nekazaritza sektorea sustatzeko kreditu gehigarria honesteko proposamena, ondo okerrez baldin banago, ez dago zuzenketarik, puntu honetan, behaz, zongo gara zuzenean proposamena bozkatzera, proposamenaren alde, jeltzaleak sozialistak, EH Bildu, Alderdi Popularra eta Ciudadanos, beraz, abstentzioak, guk getxo, beraz, honetzita geratzen da, 85. pasatzen gara puntura, lokal utzen alderako bitartekaritza lanak egiteko kreditu gehigarria honesteko proposamena zuzen, ez daude hemen zuzenketarik, beraz, zuzenean juko gara hasierako proposamenera, proposamenaren alde, jeltzaleak, sozialistak, EH Bildu, Alderdi Popularra eta Ciudadanos, abstentzioak guk getxo, beraz, honetzita geratzen da. 86. puntuan, segurtasuna eta ordena publikoa programaren inbertsio planerako kreditu gehigarria honesteko proposamena, ez dago hemen zuzenketari, beraz, proposamenaren alde, jeltzaleak, sozialistak, EH Bildu, Alderdi Popularra eta Ciudadanos, abstentzioa guk getxo, beraz, honetzita geratzen da. 87. puntuan, babet zibila programaren inbertsio planerako kreditu gehigarria honesteko proposamena, ez dago zuzenketarik, okerrez baldin banago, beraz, proposamenaren alde, jeltzaleak, sozialistak, EH Bildu, Alderdi Popularra eta Ciudadanos, abstentzioak guk getxo honetzita geratzen da. 88. puntura batzen gara, administrazio orokorra programaren inbertsio planerako kreditu gehigarria honesteko proposamena, ez dago hemen zuzenketari, beraz, proposamenaren alde, jeltzalea sozialistak, EH Bildu, Alderdi Popularra eta Ciudadanos, abstentzioak guk getxo parkatu. 89. puntuan, gizarte zerbitzuen arloko administrazio orokorra programaren inbertsio planerako kreditu gehigarria honesteko proposamena, kasu honetan egon badaude, bat, 2, 3, 4 zuzenketa Alderdi Popularraren aldetik, lehenengoarekin atziko gara, provisión para compra del edificio de la beca situada en la calle Urgul para destinarlo a la Nagusienetxea de Algorta, 250.000 euros. Zuzenketaren alde, Alderdi Popularra eta Ciudadanos, abstentzioak, EH Bildu guk getxo, kontra, jeltzaleak eta sozialistak, bertan bera geratzen da, urrengoa, arreglo de los apartamentos tutelados, 500.000 euros, zuzenketaren alde, Alderdi Popularra, abstentzioak, Ciudadanos, EH Bildu guk getxo, kontra, jeltzaleak eta sozialistak, urrengora pasatzen gara, arreglo de la Nagusienetxea de Romo, 120.000 euros, zuzenketaren alde, Alderdi Popularra, Ciudadanos eta guk getxo, abstentzioak, EH Bildu, kontra, jeltzaleak eta sozialistak, urrengora pasatzen gara, azkenengoa, hain zuzen ere, 89. puntua dagokionez, creación de una aurreskola en Romo, 300.000 euros, hau, kendutago, bale. Beraz, amaitu indugu 89. puntuarekin, eta 100. puntura pasatzen gara. Proposamena, bai. Proposamenaren alde, jeltzalea sozialistak, EH Bildu, Alderdi Popular eta Ciudadanos abstentzioak guk getxo honetzita geratzen da. 100. puntuan, hezkuntzako administrazio orokorra programaren inbertsio planerako kreditu gehigarria honesteko proposamena, eta puntu honetan 2 zuzenketa daude, oker ez banago, lehenengoa Alderdi Popularraren aldetik, lehenengoa bat, ni daukate aumento de la partida presupuestaria, 100.000 euros, eta bestea inversión para arreglo la bajada Rigúnaga, 200.000. A la 100, aumento de la partida presupuestaria.
Bai, arrazoiak oso, bai, nik oker nago. Vale, zuzenketari ekingo diogu aurre, sobre aumento de partida presupuestaria 100.000 euros. Alderdi zuzenketaren alde, Alderdi Popularra, abstentzioak, Ciudadanos, EH Bildu, guk getxo, kontra, jeltzaleak eta sozialistak. Eta orain proposamenari ekingo diogu aurre, proposamenaren alde, jeltzaleak, sozialistak, EH Bildu, Alderdi Popularra eta Ciudadanos. Beraz, honetxita geratzen da, abstentzioak, bai, guk getxo, barkatu. 101. puntuan, bide publikoa programaren inbertsio planerako kreditu gehigarria honesteko proposamena, eta 101. puntu honetan, okeres banago, inbertsio para arreglo la bajada Arrigunaga, 200.000 euros seko zuzenketa dago. Bai? Bai? Bai, hemen uste bat daukat, bai, itxoin, que me han puesto aquí. Dira bat, bi, iru, lau, bost, sei. Vale, hasiko gara lehenengoarekin. Sobre inversión para arreglo de la bajada de Arrigunaga. Zuzenketaren alde, Alderdi Popular, abstentzioak, EH Bildu, Ciudadanos eta guk getxo kontra, jeltzaleak eta sozialistak bertan bera geratzen da. Urrengoa, inversión para la implantación de aseos públicos en diversos puntos del municipio, 300.000 euros. Zuzenketaren alde, Alderdi Popular eta Ciudadanos, abstentzioak, EH Bildu, guk getxo kontra, jeltzaleak eta sozialistak. Urrengoa, sobre inversión para la implantación de vallas en parques infantiles, 500.000 euros. Zuzenketaren alde, Alderdi Popularrak, abstentzioak, Ciudadanos, EH Bildu eta guk getxo kontra, jeltzaleak eta sozialistak bertan bera geratzen da zuzenketa. Urrengora pasatzen gara, inversión para el asfaltado de diferentes calles, 125.000 euros. Zuzenketaren alde, Alderdi Popular eta Ciudadanos, abstentzioak, EH Bildu, guk getxo kontra, jeltzaleak eta sozialistak bertan bera geratzen da zuzenketa. Urrengoa, instalación de aparcabicis en el Parque Gernika y Malacate, 100.000 euros. Zuzenketaren alde, Alderdi Popular, abstentzioak, Ciudadanos, EH Bildu eta guk getxo kontra, jeltzaleak eta sozialistak. Eta azkenengoa, punto ni dagokionez, instalación de sistemas de vigilancia en los pasos subterráneos, 200.000 euros. Zuzenketaren alde, Alderdi Popularra, abstentzioak, Ciudadanos, EH Bildu, guk getxo kontra, jeltzaleak eta sozialistak. Beraz, proposamena bozkatuko dugu, proposamenaren alde, jeltzaleak eta sozialistak, EH Bildu, Alderdi Popularra eta Ciudadanos, abstentzioak, guk getxo. Honetzita geratzen da, beraz, 101. puntuan. 102. Estolderia programaren inbertsio planerako kreditu gehigarria honesteko proposamena. Okerez banago hemen ez dago zuzenketarik. Beraz, zuzenean pasatzen gara proposamenera, proposamenaren alde. Jeltzalea sozialistak, EH Bildu, Alderdi Popular eta Ciudadanos, abstentzioak, guk getxo. Honetzita geratzen da. 103. puntuan, edateko uraren etxetarako hornikuntza programan inbertsio planerako kreditu gehigarria honesteko proposamena. Okerez banago hemen ez dago ere zuzenketari, beraz proposamenaren alde, jeltzaleak sozialistak, EH Bildu, Alderdi Popular eta Ciudadanos, abstentzioak, guk getxo. Beraz, honetzita geratzen da. 104. puntuan, ondarearen kudeaketa programaren inbertsio planerako kreditu gehigarria honesteko proposamena, ez dago ere zuzenketarik. Beraz, proposamenaren alde, jeltzalea sozialistak eta EH Bildu, Ciudadanos. Abstentzioak, guk getxo eta kontra, Alderdi Popularra. 105. puntuan, eraikinen kudeaketa programaren inbertsio planerako kreditu gehigarria honesteko proposamena. Badaude, bat, bi eta hiru zuzenketa, okerez banago, bai? Alderdi Popularraren aldetik. Lehenengoari ekingo dio aurre sobre suprimir la partida 004-9207-6220200 y aumentar en 196.500 euros. Zuzenketaren alde, Alderdi Popular, abstentzioak, Ciudadanos, EH Bildu, guk getxo kontra, jeltzaleak eta sozialistak bertan bera geratzen da. Urrengoa, suprimir la partida 004-9207-643-0000 y aumentar en 40.000 euros. Zuzenketaren alde, Alderdi Popularra, abstentzioak, Ciudadanos, EH Bildu eta guk getxo kontra,
Jeltzaleak eta sozialistak bertan bera geratzen da, eta azkenengoa urbanización de la Plaza de la Estación de las Arenas 500.000 euros zuzenketaren alde, Alderdi Popular, abstentzioak, Ciudadanos EH Bildu getxo, kontra, Jeltzaleak eta sozialistak bertan bera geratzen da, eta unta bosgarren proposamenari ekingo diogu aurre proposamenaren alde, Jeltzaleak, sozialistak eta EH Bildu, abstentzioak, guk Ciudadanos ere. Alde, bai. Ciudadanos ere alde. Abstentzioak guk etxo, kontra, edo abstentzioak guk etxo eta Alderdi Popularra. Beraz, honetzita geratzen da proposamena, 106. puntuan ekonomia sustapeneko administrazio orokorra programen inbertzio planeako kreditu gehigarria honesteko proposamena, oker ez banago ez dago zuzenketarik, beraz, proposamenera pasatuko gineteke zuzenean, proposamenaren alde, Jeltzaleak sozialistak EH Bildu, Alderdi Popular eta Ciudadanos, abstentzioak guk getxo beraz honetzita geratzen da puntua, 106. puntua, langileria programaren inbertzio planerako kreditu gehigarria honesteko proposamena, okerez banago ez dago zuzenketarik, beraz, proposamenaren alde, Jeltzaleak eta sozialistak EH Bildu, Alderdi Popular eta Ciudadanos, abstentzioak guk getxo beraz honetzita, 108. puntuan, herritarren ganako arreta informazioa programaren inbertzio planerako kreditu gehigarria honesteko proposamena, okerez banago ez dago zuzenketarik, behaz zuzenean pasatzen gara proposamenera, proposamenaren alde, Jeltzaleak eta sozialistak, EH Bildu, Alderdi Popular eta Ciudadanos, abstentzioak guk getxoren aldetik, behaz honetzita geratzen da, 109. puntuan, gardentasuna eta herritarren parte hartzea programaren inbertzio planerako kreditu gehigarria honesteko proposamena, okerez banago ez dago zuzenketari, bera zuzenean pasatzen gara, proposamenaren alde, Jeltzaleak, sozialistak, EH Bildu eta Ciudadanos, abstentzioak guk etxo kontra, Alderdi Popularra, beraz honetzita geratzen da puntua, 110. puntuan informatika programan inbertzio planerako kreditu gehigarria honesteko proposamena, ez dago zuzenketari, beraz proposamena zuzenean bozkatuko genuke, proposamenaren alde, Jeltzaleak, sozialistak, EH Bildu, Alderdi Popular eta Ciudadanos, abstentzioak guk getxo beraz honetzita, 111. puntuan udalegoitzaren inbertzio planerako kreditu gehigarria honesteko proposamena, ez dago zuzenketari, beraz zuzenean proposamena bozkatuko genuke, proposamenaren alde, Jeltzaleak, sozialistak, EH Bildu, Alderdi Popular eta Ciudadanos, abstentzioak guk getxo honetzita geratzen da proposamena. 12. puntuan musika eskolaren inbertzio planerako kreditu gehigarria honesteko proposamena, ez dago zuzenketari, beraz proposamenaren alde, Jeltzaleak, sozialistak, EH Bildu, Alderdi Popular eta Ciudadanos, abstentzioak guk getxo honetzita geratzen da puntu hau. 13. puntuan kulturetxearen inbertzio planerako kreditu gehigarria honesteko proposamena, proposamenaren alde, Jeltzaleak, EH Bildu, sozialistak, Alderdi Popular eta Ciudadanos, abstentzioak guk getxo. Beraz honetzita geratzen da puntua, 14. puntuan getxo kirolaren inbertzio planerako kreditu gehigarria honesteko proposamena, proposamenaren alde, badago, 14, bai, arreglo de los frontones de Fadura, saneamientos, duchas, vestuarios y pistas de pádel, 500.000 euros, Alderdi Popularraren zuzenketa. Zuzenketaren alde, Alderdi Popular, abstentzioak, Ciudadanos, EH Bildu, guk getxo, kontra, sozialistak eta Jeltzaleak, eta zuzenketa bertan bera geratzen da, eta bozkatzen dugu proposamenaren alde, Jeltzaleak, sozialistak, EH Bildu, Ciudadanos eta Alderdi Popularra, abstentzioak guk getxoren aldetik. 15. puntuan, hondakinen bilketa programan inbertzio planerako kreditu gehigarria honesteko proposamena, egon badago zuzenketa bat, okerez banago, inversión para la implantación de un paseo fluvial desde el Cano a Zubieta, ez hau bertan bera geratu da, beraz proposamena zuzenean bozkatuko dugu. Proposamenaren alde, Jeltzaleak eta sozialistak, EH Bildu, Alderdi Popular eta Ciudadanos, abstentzioak guk getxoren aldetik. Nun gaude, 106, bai. Osoko bilkurak streaming bidez emateko kreditu gehigarria honesteko proposamena, ez dago zuzenketarik, proposamenaren alde, Jeltzaleak, sozialistak, EH Bildu, Alderdi Popularra eta Ciudadanos, abstentzioak
guk getxo onetsita geratzen da proposamena. 117 kale argiteria programaren inbertsio planerako kreditu gehigarria onesteko proposamena. Ez dago zuzenketarik, beraz, zuzenean proposamenaren alde, jeltzaleak sozialistak, EH Bildu, Alderdi Popularra eta Ciudadanos, onetsita geratzen da, 118. Barkatu, abstentzioak guk getxo. 118 garren puntuan, aldirokoak ez diren udal laguntzen horrendura gehitzeko, kreditu gehigarria honesteko proposamena. Puntu honetan, egon badago, zuzenketa bat, Alderdi Popularren aldetik, aumentar la partida destinada a dotación de ayudas no periódicas, 50.000 euros. Zuzenketaren alde, Alderdi Popularra, abstentzioak, Ciudadanos, EH Bildu, guk getxo kontra, jeltzaleak eta sozialistak bertan bera geratzen da zuzenketa, proposamena bozkatuko genuke, beraz, proposamenaren alde, jeltzaleak sozialistak, EH Bildu, Alderdi Popularra eta Ciudadanos, abstentzioak, guk getxo. 119 onetsita geratzen da proposamena. 119 garren puntuan, musika eskolarako beiken hornikuntza areagotzeko kreditu gehigarria honesteko proposamena. Ez dago zuzenketarik, beraz, zuzenean proposamenaren alde, EH Bildu jeltzaleak, jeltzaleak sozialistak, EH Bildu, Alderdi Popularra eta Ciudadanos, abstentzioak, guk getxo, beraz, onetsita geratzen da proposamena. 120 garren puntuan, lankidetzaren eremuko erakundentzako laguntzak areagotzeko kreditu gehigarria honesteko proposamena. Ez dago zuzenketari, beraz, zuzenean proposamenaren alde, jeltzaleak, sozialistak, EH Bildu, Alderdi Popularra eta Ciudadanos, abstentzioak, guk getxo onetsita geratzen da proposamena. Eta azken kreditu gehigarria, 121 garren puntuan, berdintasun arloan gogo eta zorrarazteko partiditza prozesurako kreditu gehigarria onartzeko proposamena. Proposamenaren alde, jeltzaleak sozialistak, EH Bildu, Alderdi Popularra eta Ciudadanos, abstentzioak, guk getxo onetsita geratzen da. Beraz, gai zerrendarekin jarraituz, mozioak eta interpelazioen esparruari ekingo diogu aurre, eta hogeita aldatuko litzateke Idazkari jauna zenbakia, nire ustez. Ez? Bai, 123 garren puntuan guk getxo eta EH Bildu taldeek batera aurkeztutako mozio haur parkeen eskuragarritasuna. Nork aurkeztuko du? Madre mía. Gure aurrek elkarrekin jolasteko... Ibon Rodríguez, barkatu. Bai, Gure aurrek elkarrekin jolasteko lekuak gorde behar dituzte, haien egoera fisikoa eta psikikoa edozein izan da ere. Arrazoi horregatik gure herriko jolasguneak aproposak izan behar dute denok batera jolastu dezaten berdintasunean. Hotz, haien artean dauden ezberdintasunak oztopo bilakatu gabe. Helburu hori erdiesteko, aur parke guztiak eskuragarriak edo erabile errezak izan behar dute. Iriste erraztasuna bermatu beharra dago, bi zentzutan, parkea bera eta bertara sartzeko modu irizgarria behar du izan. Eta parkean jarritako jolazak edo gailuak egokiak izan behar dute edozein aurrentzat. Arlo hauek zainduz gero, jolasgune inklusibo bat izango dugu. Ume guztiak elkarrekin ondo pasatzeko leku aproposa. Zoritzarrez, askotan mugikortasun arazoak edo bestelako ezgaitasunen bat duten aurrak ahaztuak izaten dira, adin txikikoak diren heinean ahotzik ez duen kolektibo baten parte direlako. Horregatik, mozio proposamen honekin, egoera honi buelta eman eta kolektibo honi merezituen ikusgarritasuna eman idiogu gure auzoetan. Esan beharra dago, getzon ez garela utxetik abiatzen, eta norabide honetan nolabaiteko lana egina dagoela. Izan ere, azken urteetan egin diren parke berrietan eta berriztu egin diren guneetan, ezgaitasun arazoak dituzten pertsonentzako aproposak diren zenbait gailu barneratu dira. Horren adibideak dira, Malakate, Maidagan, Teietxe edo Gernika plazan jarri diren zazkiak edo ezerleku moduko kolumpioak. Beraz, mozionekin egindakoan sakontzeko, proposamena luzatzen dizuegu eskuragarritasuna gure herriko aur parke guztien ezaugarri bihurtu dadin. Azpimarratu beharra dago gainera, mota honetako gailuak ez direla soilik mugikortasun arazoak dituzten umeentzako erabilgarriak. Edozein aurrek erabilia izateko
egokiak dira, eta elementu horiek dituen parke batera joatea baino ez dago egiaztatu alizateko gehien erabiltzen diren tresnak direla. Era berean, mota honetako gailuek aurrengan duten balio pedagogikoa garrantzitsua da. Aukera berdintasuna bermatzearekin batera, kontzientzia sortzeko aproposak direlako. Aurreko guztiagatik, honako akordio proposamena aurkezten diogu Getxoko udalbatzari. Getxoko aurparke guztietan eskuragarritasunari buruzko azterketak gauzatu dadila. Horretarako gizarte zerbitzuetako eta hirigintzarloetako teknikariek aztertu beharreko elementuen gaineko txostena adostu beharko dute parkeak mugikortasun arazoak dituzten umeentzat edota ikusmen arazoak dituzten aurrentzat egokitzeko. Besteak beste, sarbideak, gailuen arteko distantziak, jolasak berrikusi beharko dira. Jolasgune bakoitzaren azterketa burutu ondoren, orain arte egokituak izan ez diren edo gabeziak dituzten parkeak berriztuko dira gutxienez irizpide hauek betetzen dituzten bi jolas barneratzeko Getxoko jolas parke guztietan. Bueno, hasieran ez baduta aipatu ere, mozio hau gure ustez legez esan behar dugula da, guk taldearekin bateratua aurkeztu dela, osea, bi taldeen arteko adostutako mozio badala, eta tausera mozioa. Eskerrik asko. Bai, zuri, Joseba Arregi. Arratsaldeon, bueno, partiendo de compartir plenamente el objetivo, vamos a poner una transaccional. Transakzional bat aurkeztuko dugu, zeren mozioan lehenengo puntua badaukagu, beraz, proposamen transakzional bat aurkeztuko dugu. Teresa. Segundo bat itzultzaile edo... Badaukate, bale. Está controlado. Barkatu. Proposatzen dizuegu xedapeneko parte aldatzea, eta esatea gure parke eta enparantzetan, gauzatzen diren parte hartzetan, irisgarritasuna betetzen duten aur jolasa jartzearen irizpidearekin jarraitu. Es una moción presentada conjuntamente, luego tenemos que decidir conjuntamente si aceptamos, si aprobamos o no la transaccional. Bien, creemos que queda demasiado breve y por tanto no vamos a aprobar la transaccional. Bien, queda así, por tanto Joseba Arregi sigue con su turno. Bezala geratzen da mozioa. Bai. Bueno, la hemos propuesto corta porque... Laburra egin dugu, ez dugulako luzeagoa behar, zer egin behar dugun jakiteko. Uste dugu planteatzen diren pautak ezin dituela onartu zail batek. Orduan, lehenengo puntua erretiratzea, ze badaukagu azterketa, badakigu merkatuan zer dagoen, irisgarritasunari dagokionez, beraz, informazio guztia daukagu. Asko sentituz, eta 90 geroztik irisgarritasunari buruz udal honetan egin den guztiarekiko errespetuagatik, ez bakarrik parketan, baizik hirugarren adinekoentzat, edo pertsona normalentzat, alegia hori guztientzat den irizpidea hori indarren jarreta dago, eta ja 90ean hitzartu zen elkarte batekin bizkarrezurreko gaixotasunekoentzat, irisgarritasunerako bidea lantzea erabaki zen. Uste dugu momentu honetan ezin da esan, azten hasi garenik. Eta profesionalekiko errespetuagatik, eta urte guzti hauetan, 25 urte hauetan, lanean aritu diren talde politikoekiko errespetuagatik.
Alegia, erreferenteak izan gera, irisgarritasun sariak eduki ditugu, 2004an bat, 2002an, Fekormek eman zigun irisgarritasun saria, urte horretako ekainean Espainiako minusbalidoek aitorpen bat eman zigun, 2004an beste aitorpen bat, muga arkitektonikoa gainditzagatik ACS fundazioak emana, talde hau ja gobernuan, edo talde hau gobernuan egonda, Fekorren aitorpena eduki dugu, behin baino gehiagotan, orduan, hain luzea da, daukagun ibilbidea, benetan, gure ustez emozio oso partziala da. Diseinu unibertsalaren irisgarritasunaren parean, beraz ez dugu alde bozkatuko. Umentzako parken elementu zehatzi dagokionez, 2008an, ja, uste du Lazarenaseko eskolen plazan, ja prozesu parte hartzaile bat egin zen, umeekin, udal honetako gazteria sailarekin, eta beraiek aukeratu zituzten jarri behar ziren elementuak. Eta esan dezaket, nondik gehiago dauzkagun elementu irisgarritasunekoak. Hainbat plazatan, Algortako geltokikoan, Malakaten, Gernika plazan, Aldapan, mugikortasun pertsonentzat, Txurrukan, Iturgitzen, Porto Orduñan. Hori da gure, erakunde bezala. Ze, hau, beti talde politiko guztiek apoiatu dute. Eta urrezko kolumpioa saria eman zitzaigun, ume jolasen eremuan, 2012an, Gernikako parkeako urbanizazio lanengatik. Eta erabili ziren elementua sari hori emateko izan ziren ingurunearen harmonia, diseinua, berrikuntza eta horregatik nola ez duzuen onartzen gure transakzionala eta errespetuagatik egin den lan guztiari, aurka bozkatu beharko dugu. Eskerrik asko. Bai, Paula Mieba. Bai, eskerrik asko, alkate jauna. Gracias por la explicación. Eskerrik asko azalpenengatik, Joseba, aitorpen osoa, oso ondo, baina udaletxea eta euskaltegi ez dira irisgarriak, beraz arigiak asko, hemen parkei buruz ari gara izketan. Baina, udaletokien irisgarritasunaz ari gara izketan. Bestalde, esan. Gai hau guketik batzorde batera eraman genuen, galdetu genuen, bazirelako auzokidea galdetzen zigutenak falta zirela kolumpio mota bat, etzegoela getxo osoan, eta da kolumpio mota berezi bat, non sartu daiteken gurpildun aulki bat badakigu, badirela mugikortasun urritua duten umentzat, baina zehazki hau planteatzen zigun, eta esperientzia propioarengatik esaten zigun, etzegoela eta batzordean galdetu eta gaia hor geratu zen, baina badakit gabeziak daudela. Alere, eskertzen dugu, egin den lan guztia eta aitortza osoa. Horregatik uste dugu, transakzionala motz geratzen dela eta horregatik eskatzen dugu azterketa hori egin dadila eta era guztietako kolumpio guztiak baloratu daitezele mugikortasun kasu guztiei erantzuteko hori da egiten dugun eskaria. Eskerrik asko. Bueno, la moción dice lo que dice. Mozioak esaten duena esaten du, berriro kulturretxeaz, PMS edo horrekontua hitz egingo dugu, baina ume parketaz hitz egiten du mozioak. Irisgarritasun unibertsala dena guk aipatu dugu. Zuen mozioan, badozkagu teknikoak, estudioa, beraz zuen lehenengo puntuak ez dauka zentzurik, egindako ez dugu egingo.
badirudi, demora guztien argazkiaren bila zabiltza eta lau gaindituta dago, udal zerbitzuen eta erakunde honen aldetik. Ezagutzen ditugu kolumpio mota hoiek. Eta aztertuko dugu, baina hortik aurrera, ulertuko duzu hau, bide oso luze badela, ez dela sekula maitzen. Paula Mieba, ez dugu argazkia bilatzen. Badaukagulako hilabeteetatik, kolaboratzea pentsatu dugu. Ez gabiltza argazki bila, gare gutxiago auzokide baten eskari badenean. Ibon Rodríguez. Ikerketa baldin badago, agian ikerketa hobetu daiteke. Egina baldin badago. Zehazki, ez dakigu noiz egintzen ikerketa hori, baina agian eguneratu daiteke. Elementu berriak sortu baldin badira, agian elementu horiek kontutan hartu daitezke, eta ikusi daiteke elementu horiek jartzea zen badiru kostatzen duen ala ez. Eta egia da, mozio honen ideia gure taldetik abiatu da, eta guk taldeari planteatu genion zehazki elkarrekin egiteko, legezkoa delako esatea berez, gai honekin guk taldea zizalako batzordean duela 5-6 hilabete, edo ez dakitzen bat hilabete. Beraz, zentzu horretan, orain arte egindako lana, primeran. Teknikariek egindako lana, primeran. Baina horrek ez du kentzen, lan hori berrikusi, berraztertu, ikusi azterketa noiz egon zan, ze elementu berri atea dien, eta horretarako esfortzu berriak egitea, eta horri ez diogu ikusten horren besteko arazorik. Guretzat, edo iruditu zaigu pixkat zuen transazionala ez zuela horretan sartu nahi, jarraitasun batean geratzen zala, eta horregaitik ez dugu hartu, besterik ez. Baina, ez dakit, hola ikusten dugu, ikerketa egon badago, oso ondo, bagian ikerketa eguneratu daiteke. Ez dakigu noiz egin zen ikerketa hori. Eta bide horretan abiatu edo egin diren aurrera pausu guztiak ondo etorria dira, baina agian gehiago egin daitezke, edo bide hori bizkortu edo arindu. Hori da pizkat mozioaren helburu bakarra. Eskerrik asko. Zuri, Miguel Ibabe, eskatu du hitzalen. Eskerrik asko alkate jauna, nik labur. Esan, Ibon, harrituta gaudela. Aurrekontoi buruz zizketan 5 ordu egun gara. Eztabaidatzen 2017ko getxo edo legegintzaldi honetako getxori buruz. Diruz hornitzen udalerriko proiektuak eta orain esaten da ikusi behar da zema diru kostatzen zaigun elementu desberdinak jartzea esan duzu horren momentu bat edo eguneratuko dugu aurrekontu bat egiteko, azterketa bat egiteko horren momentu bat, bozketatu genezakeen elementuren bat, getxoko umentzako irisgarritasuna, eta horren 2016ko aurrekontua onartu ondoren badaukagu mozio bat zeinetan eskatzen den irisgarritasun azterketa bat egin dela getxoko ume parke bakoitzean, benetan ez dugu ulertzen. Ez dugu ulertzen, Bilduk gobernuaren aurrekontuak onartu ondoren eta gukek ez duzu aurreko 5 orduetan zertarako hitzegin irisgarritasunaz, ume parken irisgarritasunaz edo beste neurri batzuetaz. Azterketa bat egitea, azterketa bat dagoela, eta beraz, ze elementu berritu. Mariano Rajoyri buruz hitz egin dugu 5 ordutan, bezari buruz, era guztietako zergei buruz, Madrila begiratu dugu, eta gukekoek esaten zizueten, nork begiratzen doa Madrila. Eta Madrilera begiratzen dugu, eta ez gure parketara, gure umeen irisgarritasunak hormestek eskatzen gaituenean. Eta batzuk aukera eduki duzu, azarotik ona bitartean hitzartzeko, eta aurrekontu bat lortzeko, aztertzeko, ze irisgarritasun dagoen getxoko umen parketan. Harrituta gaude.
nola momentu batean gauza bate onartzen da, eta gero, inon azaltzen ez den zerbait eskatzen dugu. Eta orain nola iritsi gaitezke bai batzuk bai besteak, aurrekontuen osoko bilkuran, bi talde datoz, ezer esan ez dutenean irisgarritasunaz orain gai honekin. Eta gu bai, Getxoko umen alde gaudenean, parkeak azpiegiturez ez hornitzaren alde gaudenok, uste dugu udala egiten ari dela irisgarritasunaren aldeko lan bat, neurri horiek apoiatzen ditugu, baina gu abstenitu egingo gara. Ez dugu lertzen zer da gaiti datorren orain mozio, zergatik inork ez duen aurrekontuetan honi buruz hitz egin, irisgarritasuna parkeak, umeak, etzaizkizuelako asola ez duzu hitz egin, beste orduetan, gobernuan, bezaz, Montoro, Zibiz eta guztiaz hitz egin duzue. Baloia kanpora atereaz, eta ez Getxoko jendearen errealitateaz hitz egiten. Gure botua abstentzio izango, eskerrik asko. Esker, beste norbaitek. Bai, Ibon Rodríguez. Bai, bueno, ez baduzu lertzen saiatuko naiz azaltzen. Zeuek kontrakoa esan arren, eta zeuek hainbat gauza esan arren, aurrekontuetan ez da mundua bukatzen, eta aurrekontuetan ez da ekintza politikoa bukatzen. Aurrekontuetan adostu dana. Eta hortaz aparte, guri behintzak gustatzen zaigu gure hitza betetzea, eta prozesu bakoitzak badauzka bere epeak. Eta epe horietan, epe batzutan ibili ginen, herrikideekin, asanbladetan eta proposamena jasotzen. Eta proposamen horiekin jun ginen gobernu taldeari. Proposamen horiekin heldu ginen akordio batera, eta proposamen horrekin izan da honea ekarri duguna. Baina ze gertatu da, horren ostian heldu zitzaigula beste hau, beste eskari hau, eta eskari hori helduta ez garaziko negoziazio batetan hori espaitarako serioa, egun bat gauza bat eskatu, urrengoan beste bat, eta horrengoan beste bat. Baina horrekontuan, zuek kontrakoa esan arren, ez da mundua bukatzen. Aurrekontua izan da akordio bat, eta hortaz aparte jarraituko dugu gure ekinbide politikoan. Zeuei gustatu eta ala ez gustatu. Eta zergen inguruko demagogia egiten duzuen bakoitzean Montoros gogoratuko naiz. Ez ba naiz itsasoaren bestaldera juten eta Panaman gelditzen baldin manaz. Eta lasai egon zaitezete, ze hori horrela egingo dugu. Eta aurrekontuak adostu ditugu gobernu aldearekin. Eta horrek ez gaitu ezertarako baldintzatzen egin behar badizkiogun kritika egiteko edo proposamen berriak egiteko. Eta ikerketa egiteko, udal teknikariekin egin daiteke ikerketa. Eta ikerketa horren ondorioz, diru gehiago inbertitu baldin bada, lasai egon zaitez, 2017ko aurrekontuetan eskatuko dugu ere horretan. Espero dut horrela ulertu izatea, osea, guri gustatzen zaigu gauzak bere momentuan egitea, behar diren heinean, eta emandako hitza betetzea, eta hori da egin duguna. Eskari bat egin dugu, eta horren ostean ezin dugu beste eskari bat gaitu. Horrek ez gaitu galerazten, ez gainontzeko eskariak aurrera ateratzen. Eskerrik asko. Esker, Jobarregi. Solo quería hacer, o sea, Eztabaida honek pena ematen dit, helburua partekatzen dugulako. Eske lehen lerroan gaude. Gai honetan, beraz, nik eskatzen dizut berriro, irakurtzen baduzu ez zuen akordio proposamena, horren parean esatea jarraituko dugula aldugun guztia egiten, noski gauza berri guztiekin. Uste dut logikoagoa dela, eta ez dela pobrea edo hain mugatua. Zuena bezain mugatua. Pena ematen digu, honelako gai bat ez ateratzea pleno honetatik gehiengo indartsu batekin. Sí. Para terminar, gracias, señor. Eskerrik asko bukatzeko. Bakarrik esan. No sé si ez dakit guketik izan den edo EH Bildutik, esan da, mozio hau, orain hilabete batzuk, batzorde batean sortu zela. Biotako batek hori esan duzue. Bueno, horrela sortu zen.
Eta horrela, dator mozio elkarrekin. Alegia, mozio hau, Ibon, emendaki bat jartziteken, diru kantitate bat jartzeko, irisgarritasunaren estudioa egiten hasteko. Ya están agotados todos los turnos. Mozioa irakurtzen baduzu eta gero jarraitzen baduzu zure kabuz, itzein duzu, azaldu duzu, bien arteko mozioa dela eta jarraitu duzu. Claro, hori mozioa mugatu behar zara. Argituta. Beste norbaitek? Beraz, bosketara pasatzen gara. Mozioaren alde, guk Getxo EH Bildu, abstentzioak, Alderdi Popular eta Ciudadanos kontra, alde boskatuko duzu. Orduan, guk Getxo EH Bildu eta Ciudadanos alde, abstentzioak Alderdi Popular eta kontra, jeltzaleak eta sozialistak bertan bera. Geratzen da mozioa. Urrengora pasatzen gara, eta 24. puntuan EH Bildu udaltaldeak aurkeztutako mozioa preso politikoaren nazioarteko eguna. Maite Arraitza. Aurreko apirilaren 17an preso politikoaren nazioarteko eguna izan zen, eta hori dela eta munduko kartzeletan dauden preso politikoekiko eta bereziki Frantziako eta Espainiako estatuetako kartzeletan dauden preso politikoekiko elkartasun mezua udalbatza honetara ekarri nahi izan dugu. Izan ere, uste dugu pertsona bat ere ezin izan daitekeela gatibu egon kontzientzia arrazoiengatik edo eta ekinbide politikoengatik, ez da askatasun adierazpen eskubidea praktikara eramateagatik ere. Zuzenbide estatu batean inungo praktika politikok ez luke zigortuta egon beharko, baina zoritxarrez 2016 honetan munduko kartzeletan preso politikoak dira. Euskal Herrian bereziki oso sentsibilizatuta gaude arazo honekin. Hamarkadak baitaramagu eskubide urraketa pairatzen. Izan ere, Espainiar eta Frantziar estatuek Euskal disidentziaren aurka gauzatutako borrokan milaka izan dira atxilotu dituztenak. Askotan ere torturatuak izan direnak, azkenik kartzelaratzeko. Eta hori guztia, eskubide politikoa praktikara eramatearren edota euren iritzi publikoki azaltzeagatik. Apurtutako bizitza ugari, entzierro eta sakabanaketa urte handana. Sufrimendu gehiegi, gaur-gaurkoz hainbat eta hainbat herritarrek pairatzen dutena. Noiz arte gazteen aurkako makro epaiketak, noiz arte alderdien kideen sindikalisten kazetari zein herritar anonimoen aurkako epaiketak. Euren delitu bakarra eztabaida publiko edota ekinbide politikoen parte hartzea izan da besterik ez. Oihu bat zabaldu gura dugu disidente politiko eta aktivista politikoak kartzelaratzea albideratzen duten legeen aurrean. Non preso politikoa han gure salaketa. Horregatik, ezinbestikoa da nazioarteko preso politikoen egunean elkartasuna munduko hainbat eta hainbat txokoetan isladatzea. Baina ez bakarrik apirilaren 17an, beti egon behar du. Edozein ekintzaile politikok eskubideak urratuta dituen bitartean. Bai entzierroarekin, bai bestelako zigorrekin ere. Izan ere, askatasun adierazpenak zein ekintza politikorako praktika libreak pertsona ororen eskubidea izan behar du. Horregatik, guztiagatik, udalbatzari honako eskaera egiten diogu. Getxoko udalak adierazpen formala egin dezala kartzeletan darraiten preso politiko eta kontzientzia preso guztiei alkartasuna adierazteko. Eta bigarren, komunikabidei mozionen edukiaz informa diezaiela. Esker, beste norbaitek hitzartu nahi baldin badu, hasi da momentua. Ahí, Susana Kos. Bueno, buenas. Gabon guztioi. Egia da badirudiela 2005ean zenbait argentino, euskaldun eta bar preso politikoaren nazioarteko eguna sortu nahi izan zutela, baina ez dugu erreferentziarik aurkitu nazioartean ezagunak diren elkarteei buruz. Egun hau babesten dutenak. Baina bai, harrigarria egin zaigu haien panfleto batzuetan esaten dutela
eta eskatzen dutela terroristen askatasuna. Batzuk Carlos Ilis Ramírez bezala, edo El Txakal. EH Bilduk aurkeztutako mozioak esaten du. Inonako praktika politikoa zigortu behar da kartzelarekin. Lehenik eta behin, EH Bilduren praktika politikoaren esan nahia eta alderdi popularrarena ez da bat ere bera. Bigarrenik, argi geratu behar da, bai Espainian haiek esaten duten bezala, bai estatu frantsesean ere, eskubideko estatuak dira, eta bertan herritar guztien eskubideak babesten dira, eta horiek bermeak dituzte, legeetan jasotakoak. Hirugarrenik, Euskal Herrian, orain dela 10 hamarkada jasan dugu indarkeria. Euren ideologia defendatzearen aitzakiarekin borrokatu dutenak. Kartzeletan daudenak preso daude politikoak hil dituztelako, edo ekintza politikoa libreki bete duena hil dutelako, edo adierazteko eskubidea gauzatu dutenak hil dituztelako. Familia asko urratu dituzte. Alderdi popularrak uste du demokrazian herritar asko egon daitezkeela estatuarekin ados ez daudenak, baina herrialde honetan ez dira zigortzen horiek, ez dira zigortzen euren iritzia adierazten dituztenak edo ekintza politikoetan parte hartzen dutenak. Beste gauza desberdin bat da horiek erabiltzea ekintza terroristak goraipatzeko eta horrela euren helburuak lortzeko. Guretzat, helburuak ez ditu bitartekoak justifikatzen. Beste puntu batean argi utzi nahi dut, oso aparte dela, daudela beste estatu batzuk, disidentzia politikoa bertan bera utzi nahi dituztenak, kartzelan sartuz edo horiek hiltzen. Ezin ditugu estatu guztiak aipatu, baina hasiko naiz Kuba aipatzen. Bertan disidentetzat hartzen dira euren iritziak adierazten dituztenak, sozialisten aurka, edo 1959an ezarritako erregimenaren aurkako iritziak adierazten dituztenak. Edo Venezuela, adibidez. Venezuelan, adibidez, justiziatik ihes egin dituzten terroristak hartzen dituzte. Eta bertan dago Maduroren erregimen boliviarra. Txina ere aipa dezakegu, baina horrek eramango gintuzken baiestatzera leku asko daudela munduan non preso politikoak dauden. Ez dagoelako erregimen politikorik finkatuta. Kontzientzia presoak deitu alditugu. Ez dutelako indarkeria ukatzen. Aitor dezakegu, preso politikoak daudela eta kontzientzia presoak daudela munduan eta horiei bai eskuzabaltasuna erakutsi nahi diegu. Baina ez gaude bat ere ados EH Bildu taldearekin esaten dutenean Espainian preso politikoak daudela. Noizean behin esaten duzue gauza bera. Baina orain gauza desberdina izan da, Otegik gorbata jantzi duela horri buruz hitz egiteko, baina beti esaten duzue gauza bera. Argi utzi nahi dugu, Espainian ez daudela preso politikorik, baizik eta familia asko apurtuta, guztiz apurtuta. Horregatik alderdi popularrak ez du mozioa babestuko. Eskerrik asko. Bai, Santiago Sainz. Foro guztietan defendatu egin dugu preso politikoei. Esate baterako orain dela egun gutxi eskatu genuen Leopoldo Lópezen askapena. Baina ezin dezakegu mozio honen alde bozkatu. Zuek Espainian preso politikoak daudela esaten duzuelako, eta hori ez da egia. Hori dela eta mozio honen kontra bozkatzen dugu. Eskerrik asko guztioi. Esker, Paula Mieba. Bai, eskerrik asko alkate jauna. Bueno, nosotros... Guk ez dugu aurka bozkatuko, aitortzen dugulako preso politikoak egon badaudela, baina ez dugu ulertzen zergatik ekartzen den gai hau beti ona. Bai, esaten dugu aitortu behar direla pertsona horiek, eta baina akordioak zabalagoak izan behar dira, eta mozio honetan kontraesanak daude. Horregatik uste dugu hobea dela elkartasunaren bide bat hartzea. Nik uste dut gai hauek komunagoak izan beharko zirela.
ez dakit zergatik ez gara ados egon lehengo mozioan bezala. Beste testu bat egin ahal genuen, desberdina, eta beste talde batzuk erakarri. Zergatik ez? Gai hau horrela atera beharko zen aurrera. Oso eztabaida zabalagoa izan beharko litzatekeelako. Beraz, abstentzioa bozkatuko dugu horregatik. Bai. Teresa Escalante, bai. Eskerrik asko. Bien, no me voy a... Ez naiz asko luzatuko, berandu delako. Preso politikoak aipatzen dituzue, baina gustatuko litzaidake jakitea Iran, Venezuela, edo zeri buruz zareten. Amnistia Internationalek horiek daudela esan duen herrialdeak. Zigorrak aipatzen dituzue, adierazpena askatasuna zigortzeko eta debekatzeko. Salatzen dugu bai tortura eta estatuko agenteek bide horiek erabiltzea. Ukatzen dugu mordaza legearen ondorioak dituzten ondorio negatiboak. Baina zuentzat, adierazpen askatasuna, kontzientzia presoak, aktivista politikoa, sinismoa besterik ez da, lotxa janzteko eta funtsesko eskubideak ahazteko. Presoei eskuzabaltasuna erakusteko eskatzen duzue, etako presoei, baina getxok edo euskal gizarteak hori egin baino lehen zuek euskal abertzaleaek egin behar duzue hori. Lehen estorsioarekin helburu politikoak lortu nahi zituzten, baina orain erakundeetan hori borrokatu behar da eta haiek gartzeretan daude. Kode penalean daude delitu horiek. Eta hori epaitegietan eztabaidatu behar da. Eta hori eskubide estatu batean ez baduzue, hori sinisten ez baduzue Espainiako demokrazian sinisten, Europako epaitegia daukazue. Hori ara eramateko eta Espainiak ukatzen dizkizuen eskubideak defendatzeko. Beste norbaitek? Maite Arraitza. Bueno, gu san preso politiko guztien alde egiten dugula. Bide batez, Susanari erantzun, Venezuela aipatu duenez, Venezuelako posizio eskuindarrak egin duen amnistiaren legea salatzen dugu, alakartako egindako lege badelako. Eta, bueno, argia da azken urteotan izan diren makrosumarioetan politika hutsa egiteagatik epaitu dituzten eta kartzelaratu dituzten bai politikari, abogatu eta barrez. Eta azken hamarkadan Euskal Herrian ere bizi den gatazka politikoaren ondorioz atxilotutako hainbat eta hainbat pertsona. Eta guzti hauek nazioarteko komunitateak ezarritako parametroen arabera preso politikoak direla. Beraz, bozketa pasatzen gara. Mozioaren alde, EH Bildu, mozioaren kontra, Jeltzaleak, Sozialistak, Alderdi Popularra eta Ciudadanos abstentzioak, guk getxo beraz bertan bera geratzen da mozioa, hurrengora pasatzen gara. 125. puntuan parkatu EH Bildu, udaltaldeak aurkeztutako mozioa, enpresa arma hornitzaileak non grata getxon. Oier Iturralde, zurea da hitza. Bai, zerrik ezu. Aurreko apiriaren 2an, hainbat elkartek zein eragileek martxa egin zuten Bizkaian armagintza industria salatzeko. Martxa hura gure herritik ere igaro zen, Getxoko Zugazarte kale aurretik, Sener enpresa aurretik hain zuzen ere. Getxon, ezerrita urte ugari daraman enpresak, Israeleko Israel Aircraft Industries enpresarekin laguntzeko konpromisoa dauka. Material aeronautiko berriak diseinatzeko, Vulcan programaren barruan eta negozio hauen zenbatekoa 5 milioi eurokoa da. Horrek beste laguntzaile bat ere badauka, Rafael enpresa. Hauentzako, Israelgo hegazkin militarretan dauden sensoreak diseinatu egiten ditu Getxoko enpresa honek. Sensore horien zeregina bombardeatu behar duten helburua aurkitzea eta ardaztea da. Sener, Europa mailan enpresa liderra da, besteak beste hurrengo arlotan. Ekintza eta kontrola sistemetan eta Taurus KEPD 350,
Iris T, RBS 30, NG, Meteor eta NSM, misilentzako inteligentzia, zaintza, ezagutzea eta sistema integratuak aplikazioetan. Horrez gain, bigarna da misilak sektorean, 6. aerospazial militarrak sektorean, eta 12. armamentua sektorean. Hala, datuek adierazi bezala, udalerri honetan daukagun enpresa hori, komunikabideetan askotan ikusten ditugun gerren, maiz kontzentrabidez salatzen ditugun gerretako gailu hornitzaile nagusienak dira. Gugandik metro gutxira, ekoizten dira ondoren munduko hainbat gerratan ume eta zibil errugabean dana akatzen dituzten gailuak. Hala, honako gudetan, besteak beste, getxon ekoiztutako dispositibo eta armak erabiltzen dira. Israelgo armadak Palestinarren aurka egindako erasoak 1987 aurrera, 1500 ume palestinar baino gehiago hil dituztenak. Maroko herriak Saharauien aurkako sarraskian, 100 eta 100 hildako baino gehiagorekin. Eta horrela, jarrai genezake, zoritxarrez, amairik gabeko zerrenda osatzen. Gerren aurkako kontzentrak zein kartelak eusteaz arago, joan behar dugula deritzugu. Ez du esertarako balio pankarta eusteak, gure ondoan, gure etxean, gerra horien hildakoen hainbat erantzule direnean. Eta ez dugunean euren jarduna zein euren izate bera zalantzan jartzen, arbuiatzen eta salatzen. Hori egitetik urruti, instituzioek diruz saritzen dituzte honako enpresak. Izan ere, Senerrek azken 2 urteetan, Eusko Jaurlaritzak emandako 2 milioi euro jaso ditu. Horregatik guztiarengatik, udalbatza honi zera eskatzen diogu. Udalbatza honek armagintza enpresa hau zibil industria bihurtzea eskatzen du. Aurretik beste armagintza enpresa batzuek egin legez, armagintzatik zibil industriara jauzi egitea hain zuzen ere. Aurreko egin ezean, Sener enpresa munduko hainbat eta hainbat gerretan hiltzeko erabiltzen diren gailuen ekoizlea izanik, udalbatza honek herri honetan Sener enpresa non grata izendatzea erabakitzen du. Esker. Susana Andoio. Gracias. Eskerrik asko. Mozio hau harrigarria da. Egia da ados gaudela mugimendu baketsuarekin eta noski armen industriari dagokionez ere eta gure udalerrian egotearekin, baina non grato deitzeari buruz zalantzak ditugu. Izan ere, uste dugu talde politiko desberdinek adostu behar dituztela erabaki hauek eta lan horren emaitza bezala aurkeztu behar dira dagozkion mozioak. Beraz, abstentzioa bozkatuko dugu. Mozio hauekin ez badago lana eta aurretiaz adostasuna. Buenas. Gabon guztioi. Alde batera utzita testu hau eta zei lotxagarria iruditzen zaidan. Erabaki dut enpresa hau defendatzea eta arro egiten hauela Sener hemen egotea. 60 urte egonda Sener hemen eta oso berritzailea izan da. Sener Getxon jaio zen eta ingenieritzaren alorrean lan egin du urte guztiotan. Eta ingenieritza proiektu handiak egiten ditu oraindik ere. Izan ere, 20 herrialdetan agertzen da, Japonian bezala. Sener nazioarteko talde bat da orain, eta disiplina anitzeko taldea da. Erreferente mundiala da Sener. Eta bere egoitza Getxon dauka, hemen jaio zen, eta 100 lanpostu sortzen ditu, eta hemen ordaintzen ditu bere zergak. Horrela, getxostar guztioi egiten digu ekarpen bat, bai banaka eta bai herri bezala. Oso harro egiten gaitu Sener hemen egotea, eta mundu osoan hori egotea, eta horrela Getxo ingenieritzaren alorreko mailarin onenean egon daiteke. Hemen dituzu zenbait puntu, non Getxo ezagutzen duten Senerreri esker. Oso harro egon behar gara, Senerrek asko eman diolako Getxori, kesak gora behera. Ez daukazue irizpiderik, eta sinismoa da nagusi hemen, eta hipokresia. Baina uste dut Getxostar guztiok dakigula
askundea, aurrerapena eta sustapena denalde badaude, ez daudela egongo mozio honen alde. Argi dago PPek mozio honen aurka bozkatuko duela. Bosketara pasatzen gera. Oier Iturralde. Bai, eskerrik asko. Bueno, lehen da bizi guk koalizioari erantzun nahi nioke, ez dela egia gure ideia hutsa izan denik, baizik eta aipatu den bezala, mozioan aipatu den bezala, apiriaren 2an, hemendik pasazen martxa baten ondoriozko mozio bat dau, eta eguzkiren babesa ere badaukana, beraz, babesa badaukagu mozio hau aukeratzeko, bai, eta aurkezteko. Bestetik, Rakeli erantzun nahi nioke, eta alde batetik, nazka aipatu duelako, eta ez dakit zen nazka eragiten dion EH Bilduk edo nire pertsonak mozio hau erakustea, baina ez du aipatu inungo nazkarik Sener enpresak ekoizten dituzten armek, eraginten dituzten hildakoak ikusterakoan, ez ote dio horrek nazkarik ematen, ez ote dio horrek nazkarik sortzen. Berak azaldu beharko luke hori. Mapa ikusita, eskerrik asko bide batez mapa bekartzagatik ona, oso argi ikusten da, bestok ere ikusteza zuen, Senerrek non hiltzen dituen hildakoak, non, mundu mailan non dituen. Eta borobildu ditut, bi mozioan bertan ere aipatzen zirelako batez ere hurbiltasunaren gatik, hurbiltasun, sentsibilitate hurbiltasun baten gatik. Alde batetik Sahara eta beste alde batetik Kurdistan. Hemen ikusten dut Turkia agertzen dela, eta agertzen da baita ere Maroko. Bi herrialde hauetan, Sener oso ezaguna da zoritxarrez. Ez esan, Senerrez arro zaudetela Alderdi Popularreko kideok, baldin eta heriotzak sortzen baldin baditu. Mozio honen testua oso argia da, erakunde, enpresa, zibil bihurtu dezagun enpresa armamentistiko hiltzaile bat. Ez dira hiltzaileak ez, baina hiltzaileak egota bermatzen duen enpresa bat da Sener. Beraz, mozioa oso argia da, ez da inzaio ulertzen, eta bat egiteko inongo arazorik ez duen mozio bata. Eskerrik asko. Raquel González. Oier, nazka, bai, ez zuei, baina bai zuen ideologiari. Guztiz harro nago enpresa honetaz. Berriz gaude hemen, zure matrakarekin eta ni benetako istorioa defendatzen eta nahi baduzu, kontatuko dizut nondik datorren nire nazka. Esan ahalko nuke, zuek hildakoi buruz hitz egiten duzue, zuek aurrei buruz hitz egiten duzu. Lotsagarria da. Eta gero txalotzen dituzu zuen ideologiak atzetik dituenak, eta zuk eskatzen dituzu azalpenak, eta gainera arroa zara, eta eskolak ematen dituzuzuk. Lotsagarria da. Mapa ateratzen duzu eta erakusten duzu non dauden hildakoak. Eta ekarriko dizkizut nik zuri hemengo hildakoak, Getxokoak, Amaia kalekoak, lepotik hil zituztenak, horiek bai izan direla Getxokoak, Getxoko hildakoak. Mapa nahi duzu? Zure hitzaldia entzutea lotsagarria da. Zoritxarrez, zuen hipokresia oso ezaguna da, eta horregatik ez dut argitu behar nortzuk zareten eta zertarako zaudeten hemen. Horregatik gauza onak azpimarratu ditut. Senerren gauza onak azpimarratu ditut. Bosketara pasatzen gara. Mozioaren alde, EH Bildu, abstentzioak, Gugetxo, kontra, jeltzaleak, sozialistak, Alderdi Popularra eta Ciudadanos. Bai, Koldo Iturbe, zure aldearen boska azaltzeko txanda. Bai, Sener ez da bakarrik Getxon ezarrita dagoen enpresa bat. Getxon sustraituta dagoen enpresa bat da. Beraiek aberastasuna eta lana ekoiztu egiten dute. Hori bai ekoiztu egiten dutela, eta ekoiztu egin dutela. Bereek egiten duen guztia ez da zuek horrepatzen duzuena. Askoz ere gehiago egiten dute. Askoz ere gehiago. Eta web orrialdea sartuta, bakarrik hor sartuta ikusi daiteke. Bereek egiten duten guztia. Eta horrepatzen duzuenaren gainean, ekoiztu ez dute egiten, diseinatu egiten dute. Bereek ez dute fabrikatzen. Horrepatzen duzuen hori. Beraz egin ere ez dute egiten.
Eta amaitzeko nik erreflexiorako, osnarketarako ideia bat utziko nuke airean, ezta? Senerreko langileak hiltzaileak dira? Bertako langileak hiltzaileak dira? Alan baieztatu daiteke? Handauten getxostarrak, langileak, bertokoak, hiltzaileak dira? Urrengo moziora pasatzen gara. Bai, ez duzu parte hartu txandetan, eta beraz, aukera dekozu zure boskaren azalpenari buruz azaltzeko bai. Eskerrik asko. No, me parece que hemos votado que no, claro. Ezetz esan dugu. Sener, enpresa armamentistikoa dela esatea ezait egokia iruditzen, ez da egia. Ingenieritza zibila da. Eta ingenieritza zibileko proiektuak egiten dituzte. Eta izan daiteke bai, aplikazio militarra izatea horiek. Alemanek fusioa aurkitu zuten. Eta atomoaren fusioa, baina ez ziren hiltzaileak izan. Eta inork ez du hori esango. Zentzu horretan, nik uste dut, exageratzen duzuela. Ez dutelako ekoizten, baizik eta diseinatzen dutela. Ez dituzte misilak egiten, baina teknologia bat egiten dute. Eta oso ondo iruditzen zait alderdi popularreko pertsonak esaten duena. Baina ez diet golatu egingo, ez ditut gora ipatuko. Bertako enpresa bat da, garrantzitsua, baina enpresa bat. Urrengo moziora pasatzen gara, inork ez baldin badu itxaskatzen, ez da inor geratzen, bai, bueno, Ciudadanos gartuko litzateke, baina, bueno. 126. puntuan Ciudadanos taldeak grostauko mozioa, udal komunikabideen funtzionamentuaren araudia aldatzeko lan taldea. Santiago Sainz, zurea da hitza. Eskerrik asko, alkate biena. Bueno, comenzaré a dar lectura a la moción. Irakurriko dut mozioa. Trabajo para modificación del reglamento sobre el funcionamiento de los medios de comunicación municipal del Ayuntamiento de Getxo. Informazioa eta prentsa demokraziaren funtsezko oinarriak dira. Informaziorik gabe, prentsa existitzen ez dela egiaztatu da. Informazioari esker, herritarrei beren usteak sor ditzakete. Informazioari esker, herritarrak gertaera garrantzitsuenetara, politikariengana eta erakundeengana hurbiltzea lortzen da. Garaiak aldatzen ari dira, gizartea agertoki politiko eta sozial berri batera egokitzen ari da. Udal talde honen aburuz, prentsa ere egokitu behar da. Are gehiago udal prentsari dagokionez. Udal prentsak modu objektiboan islatu behar du iritzi aniztasuna. Mozio honen bidez, Getxo Berri udal argitalpenaren egungo formatuarekiko gure desadostasuna agertu nahi dugu. Panfleto informatzailea izateari utzi eta udalarekiko kritikoa den egunkari bilakatu behar da. Bestalde, ez gaude ados ezta ere Getxoko udaleko udal komunikabideen funtzionamenduari buruzko araudiaren 6. artikuluarekin. Horren arabera, talde politikoek aurretiaz ezarritako espazio bat daukate. Udal talde politikoen iritzia atalean. Ordezkaritza irizpidearen araberakoa. Talde honek uste du ordezkaritza politiko handiagoa izatearen abantaiak soilik alor politikora mugatu beharrezko liratekeela. Hau da, udalbatzaren bizitza politikora, eta ez liratekeela udal argitalpenaren moduko eremuetara zabaldu beharko. Udal talde bakoitzak espazio berdina izan behar du bere burua modu aske eta egokian aditzera emateko. Horrez gain, udal talde honek uste du komunikabideen funtzionamenduari buruzko araudia udal talde desberdinen prentsaurrekoak erregulatzeko eremua izan behar duela. Hori guztia dela eta, udal talde honek ondorengo erabaki proposamena aurkezten du. Lehenengoa, indar politikoei batera lan egin dezatela eskatzen diegu. Udaleko indar politiko desberdinen ordezkariek osatutako lantalde bat osatze aldera. Getxoko komunikabideen funtzionamenduari buruzko araudiaren idazketa berri bat egiteko. Eskerrik asko. Bai, Iñaki Gamero. Gracias, señor. Eskerrik asko, alkate jauna, Gabon. Santiago, errespetuarekin esaten dizut. Gutxi iruditzen zaigu. Mozio honetan datorna gutxiegi iruditzen zaigu.
ez dugu uste komunikabideentzat alderdi politikoen eta instituzio publikoen iritzia denik. Geure zilborri begiratzea bezala litzateke garrantzitsuena herritarren egunerokoa da eta informazio talde bat instituzionala da eta talde politikoena. Ez gaude ados. Abstenitu egingo gara aurreratzen dizut. Ez gaude ados. Lan talde baten nahi dugula komunikabideen araudi aldatzeko. Nahi dugu dagoena aldatu dadila. Eta ez gaude ados, zilborrari begiratzea litzatekelako berriro diotzut, araudia aldatzearekin gure interesei begira bakarrik, alegia ikusteko ze espazio daukagun Getxoberrin gutxi iruditzen zaigu, nahi dugulako funtzionamentu araudi hori bete dedila, adibidez, eduki ditzagula, gobernu taldeak dauzkan ekipo berdinak, prentza areto bat, talde bakoitzak edo herritar taldeek, elkarteek nahi dutena azaltzeko nahiko genuke beste Getxoberri bat, beste erabatekoa, herritarren ekintzak jasoko lituzkena, zutabe bat elkartentzat, kirol taldeentzat, bitarteko teknikoak nahi genituzke eduki baitere, udalak dauzkanen parekoak, udal weba eskure eduki nahiko genuke, beste taldeen berdintasunean, horregatik eskatzen dugu gehiago, horregatik bakarrik, ados gaude, funtzionamentu araudi horri zuko atera eta bete arazi behar dela, eskerrik asko. Amaia Agirre. Motz esateko, denborak aldatzen ari dira, bai, eta zentzu horretan, Getxoberrin ere, eta komunikazio arloan batez ere, hausnarketa bat hasi gera egiten, ezta, zentzu honetan. Baina ala eta guztiz ere, EH Bildurekin dugun akordioan, ere akordioaren puntu batek jasotzen du hausnarketa hori egin beharra, eta, bide horretan lan egingo dugu. Eskerrik asko. Ibon Rodríguez. Orango honetan nahiko ados gaude Alderdi Popularrak esan duenakin, eta nahiko ados gaude baitare, oin Eusko Alderdi Jeltzaleak esan duenarekin. Gutxi iruditzen zaigu. Aurreko pleno batean esan genuen Getxoberrin inguruan gure iritzia, ondo ezabatzu sortu zuen gure iritzi hori, baina hori mantendu egiten dugu, eta bere momentuan esan genuen ere, gaur egun Getxoberrin dagoena gutxi ez lotzagarria iruditzen zaigula. Baina egia da ere, aurrekontu akordioan horren inguruko konpromisua badagoela, eta horren inguruko hausnarketa, eta hausnarketa egingo dela aldaketa egiteko. Aldaketa egiteko ez alderdi hori leku gehiago eman ala ez eman, baizik eta udal komunikabideen eta udal baliabideen komunikazio arloan izan barko lituzketen erabilera zein den eta funtzioa zein den. Zentzu horretan, gu ere abstenituko gara, guretzat mozioa labur geratzen da, ez da behar den lekuetara heltzen, hori baino gehiago nahi dugu, hausnarketa sakonagoa behar dugu, eta horretarako konpromisoa badaukagu sinatuta, hausnarketa hori egiteko, eta ez dugu izango inolako zalantzarik, beste alderdiekin hausnarketa hori partekatzeko, edo inolako oztoporik horretarako, beste batzuek kontrakoa ezan arren. Eskerrik asko. Santiago Sain. Eskerrik asko alkateena. Para contestar al Partido Popular. Alderdi Popularrari erantzuteko, hemen esan dena entzun ondoren, hitz gako batekin geratzen naiz, berdintasuna, bitarteko berdintasuna eskatzen duzue gobernu taldearekiko. Eta hori zubera eskatzen ari garagu mozioan, lan talde bat eskatzen dugu, danok eseri gaitezen, eztabaidatu dezagun, zer hobetu behar den, zer aldatu, eta hor azalduko ditugu gure jarrerak, denok elkarrekin, postena azkenean EH Bildura iritsi baldi mazarete honi dagokionez. Baina,
bueno, poztena ez, hemen ezagutzera emateagatik ez nenuelako ezagutzen horrelako ezer zegoenik. Eta bi gauzak nola ez diren kontra jartzen, espero dut denok batera onartu alizatea mozio hau, eta herritarrekin ere hemen ikus dezatela ados gaudela denok batera araudia aldatzeko, ja aztertu dudan bezala, adirazi dudan bezala, ikusirik ez direla jarrera kontra jartzen direnak. Beaz, bosketara pasatzen gara, mozioaren alde, Ciudadanos eta guk getxo, abstentzioak, Alderdi Popularrak eta EH Bildu, kontra, sozialistak eta jeltzeleak beaz, bertan bera geratzen da mozioa, eta osoko bilkura amaitzeko bakarrik geratuko litzateke galde esken esparrua, ez dakit zinegotzien aletik, galde eskeren bat baldin badagoen, ez da horrela, beaz, amaitu txat ematen dugu osoko bilkura, ez dut ikusten osokien artean norbaitek galdetzeko nahian, horrela baldin bada, norbait galderaren bat edo bestela usten dugu. Mila esker denoi eta hurrengo osoko bilkura arte.